goiaz, importantea da lehen asteia garaiz zibiltzeko goiz guztian, bestela badakizu zer gertatzen den, beti berandu biltzen garela eta damutuz eta berandu gabiltz, bueno, goazen astera eta guretzako oso garrantzitsua da jardunaldi hau, badakizue guretzako zerbitzurako eta sarerako elkarren arteko ikasketa eta hobekuntza oso importantea dela, benetan sinisten dugu sare kudeaketa honetan, eta ja dagoeneko hau laugarren jardunaldia da, eta, bueno, guretako oso garrantzitsua da kudeaketan, ikasketa eta hobekuntza prozesu hauek txertatzea, eta txertatze horretan, oso gai potolo bat, garrantzitsua da guretako, eta berdintasuna nola kudeatzen dugun gure erakundetan, bai gure lankidekin, eta baita ere, gure erabiltzaileen ganako arreta horretan, ez? Bi ikuspuntuetatik hori lantzea. Orduan, guretako garbi dago, badaki ezagutzen gaituzue, eta badakizue gure benetan sinisten dugula gai hauetan. Orduan, hortarako, guk sisekin batera egiten dugu lan, bai prestakuntzan, ikasketan, dokumentazioko arlotan, elkarlana aspalditik dator, eta gaur ere, hemen daukagu, eta elkarren artean antolatu dugu jardunaldia. Intik kontatuko dizue pitin bat jardunaldiko plana? Bueno, laburki, baina, hasteko mila esker guztioi oronara etortzeagatik, eta ahaztu gabe online konektatuta dauden pertsonei ere izena emateagatik. Gogoraraztea, streaming bidez ikusiko duzuen hoi, bai euskeraz da bai gaztelaniaz ere jarraitu halko duzuela gaurko ekitaldia. Bueno, lehen da bizi, dakizuen moduan eta esatea, jardunaldi hauek, laugarrenak, Euskalite koordinatzen dituen kudeaketa aurreratuaren Europarrastean kokatzen direla. Euskalit, brevemente, pero para que sepamos, es una... Euskalit fundazioa da, Eusko Jaurlaritzak bultzatutakoa, eta hainbat erakundek osatzen dute. Kezka dutenak Euskal erakundeetan kudeaketa aurreratua txertatzeko asmoa duten hainbat erakundek hain zuzen. Baino gehiago izango ditu Euskadin, bai? Antes que nada también recordar que en el programa... Gogorarazi nahiko nuke programan hainbat aldaketa izan ditugula. Lehenik eta behin, Norma Vázquezek hartu behartzuen parte lehen hitzaldian, eta eskertu nahiko genioke hemendik ahalegin egin baitu hemen egoteko, baina ezinezkoa izan da. Norma Vázquezek sortzen aholkularitza sortu zuen, feminismoaren inguruan urte luzeak pasatu ditu lanean, baina etorri ezin izan denez, Sheila haren kidea etorri da, eta plazera da hori ere hemen egotea, eskertzekoa gainera. Beste aldaketa txiki bat ere izan dugu, programan ikusiko zenutenez, eta Miren Elgarresta ez da egongo. Lehen emakumeen eta gizonen berdintasunerako organoko zuzendari zen, eta orain emakundeko zuzendari izendatu dute. Horregatik ezin izan du etorri. Dena den eskertu nahi diogu intentzioa eta hemen egoteko gogoa. Hasiera emateko Maite Peñak, gizarte politikako diputatuak, hasierako hitz batzuk eskainiko dizkigu. Badaukagu atsedena 12 arte, pixkaldu 6 xamarra, baina konpentsatzeko gero kafea eta zerbait jateko izango dugu, bai? Orduan, besterik gabe Maite nahi baduzu hasi zaitezke. Eskerrik asko. Mila esker Inti eta Patxi egunon guztioi, hemen zaudeten hoi mila esker etortzeagatik eta baita beste aldetikan zaudeten hoi ere konektatzeagatik, ez? Gipuzkoako Foru Aldundi bezala oso pozgarria da egiten zaigun mota honetako ekimenak aurrera eramatia, ez? Jakingo duzuen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiko gizarte inklusioko eta indarkeria matxistaren arretako zerbitzua urteetan
ari da kontu honekin lanean. 2018an gizarteratzearen eta indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen arretaren arloko kudeaketarekin eta esku hartzearekin lotutako esperientziei buruz hausnartu eta hauek zabaltzeko lan bat hasi zuen zerbitzu honek eta horretarako besteak beste jardunbide egokien jardunaldiak egiten agiri gara, Euskaliten kudeaketa aurreratuaren Europa astearen esparruan. Gaur ekartzen gaituena bezalako foruak hain zuzen ere eta berretsi guretzako oso posgarria da ikustea hemen Gipuzkoan daukagula elementu asko erakusteko halako jardunaldietan ere bai. Horrek esan nahi du atzetikan lan handia dagoela. Jardunaldi hauetan indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak artatzeko eta gizarte inklusiorako bigarren mailako arreta sareko erakundeen hainbat esperientziak partekatzen dira, arreta, kudeaketa edo berrikuntza hobetzearekin lotutakoak. Beraz, jardunaldi hau Euskaliten kudeaketa aurreratuen Europa astearen esparruan ospatzen den jardunbide egokien 4. jardunaldia da, Patxik aipatu duen bezala eta erakundeetan berdintasuna sustatzea da aurten aukeratu dan leloa. Datozen orduetan beraz, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko, aniztasuna kudeatzeko edo jazarpena edo indarkeria matxista prebenitzeko esperientziak landuko ditugu denon artean, eta denon artean horretan jarri nahi dute azpimarra. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundia etorkizuna eraikiz ekimenaren bitartez, batez ere gobernantza modu berrien alde ari da egiten eta elkarlana eta lankidetza, partaidetza eta modu irekian lan egitea dira eredu berri honen zutabian. Arazo konplexuei guztien artean adostutako erantzunak ematea eta emakume eta gizonen arteko berdintasunarena gure gaur egungo gizarteak duen erronka estrukturelatako bat dela esatean, ziur nago hemengo guztiok ados egongo gerala. Hoy, por lo tanto, nos reunimos en torno a la promoción de la igualdad en las organizaciones. Berdintasuna sustatzeko bildu gara. Eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna bultzatzeko, aniztasuna kudeatzeko eta jazarpena edo indarkeria matxista prebenitzeko esperientziak aztertuko ditugu. Berdintasunaren alde ekitea eremu guztietan, erronka txikiak badirudite ere, horixe da modua aurrera egiteko gizarte berdintzale batean, bat lortzeko barkatu. Eta ez dute zer berrik esan, eta ez dute esango, esan da ere, hementxe lorpen handiak izan baditugu ere, bide luzea daukagula egiteko. Bidea ez dago urrun, eta ez da arrotza ere guretzat. Oso hurbil daukagu eta guztiok hartzen gaitu eta guztiok konprometitu behar gara bertan. Politika publikoek eta gobernuek lanean jarraitu beharra dute, berdintasuna egiazkoa izan dadin, eraginkorra. Ez dugu helburu hori lortuko, hurbilean, egunerokoan, ez badugu praktikan jartzen. Hori dela eta, gaur partekatuko dituzuen esperientziak izateak lagundu egiten dugu praktikan ikasten eta berdintasunean aurrera egiten. Agerikoa da gainera, ziurgabetasun handiak ditugula gaur egun egunerokoan, eta gero eta jende gehiagori ere egiten dietela. Presioen igoerak, inflazioak, edabideek
informazioa egunean ematen digutenez, krisi energetikoa, antzeko gaiez ondo dakigu. Eta diputatu nagusiak berak aste honetan zioen lehentasuna, aldundiaren lehentasuna dela pertsonak babestea, kolektiboak babestea, batez ere zaurgarrienak. Eta zeregin handia denez, zaila denez, ez dugu egin behar era individualean, gu bakarrik, era isolatuan. Elkarlanean aritu behar dugu gizarte antolatuarekin, unibertsitateekin, enpresekin, sektore sozialarekin. Elkarrekin lan egitea ezaguna da guretzat. Esango nuke asko dakigula gainera gizarte politiken arloan, Gipuzkoan. Urteak daramatzagu alor publikoan eta pribatuan elkarlanean. Eta elkarrekin sortu dugu hemen eskuartean dugun eredua. Eredu sozial berezkoa, kontrastatua eta aitortza egin zaiona. Arro egon behar dugu eredu horretaz, baina jakin behar dugu bide luzea daukagu horretik oraindik. Elkarlan horretan, Foru Aldundiak lidergoa hartu nahi du, baina partekatua. Aurrean ditugun erronka horiei aurre egiteko, hain zuzen. Eta emakumeen eta gizonen berdintasuna horietakoa da zalantzarik gabe. Aitzindariak eta liderrak izan behar dugu instituzioek, eta esperientzia aurreratu bihurtu behar dugu, eta gizartearekin ikasitakoa partekatu. Zentzu hori ematen diogu gaurkoa bezalako jardunaldiei, eta ziur nago probetxo handia aterako diogula, hori gertatzen baita lanari balioa ematen zaionean. Berebiziko garrantzia du lan horri garrantzia emateak. Gogoratuz amaituko dut, intik zetasun batzuk eman ditut. Hasiko gea Melkon eta Usonek hasteko emango dituzten bi ponentziekin. Gero bi maila inguru egingo dira, bata erakundeetan berdintasuna sustatzearen ingurukoa, eta bestea erakundeetan jasarpenaren prebentzioa jorratzearen ingurukoa. Hausnarketa partekatuarekin itxiko dugu jardunaldia, eta ziur naiz gaurko jardunaldia oso aberatsa izango dala denentzako, denok ikasiko bai dugu, eta denbora edukiko dugu hausnartzeko, eztabaidatzeko eta ikuspuntu kontrajarriak alderatzeko, ez? Niretzat hasieran esan duan bezala plazer bat da, hemen egotia eta aretoa hola, ez? Hainbeste jendekin ikustea, eta ziur naiz gaurko jardunaldia oso interesgarria izango dela, eta hori espero dut, eta hori opa dizuet disfrutatu. Hornaz, mila esker zuen arretagatik. Bale, orduan komentatu dudan bezala lehen, orain Sheila Melkonek eskainiko digu denboratxo baten bere ponentzia. Sheila ez psikologa, bai? Sheila psikologoa da, eta lehen esan dudan bezalaxe, normaren kidea da sortzen aholkularitzan. Hainbat urteko esperientzia du hainbat proiektu sozialetan, esklusio sozialeko arriskuan dauden kolektiboekin hain zuzen, prestakuntza ematen du berdintasunarekin, indarkeria matxistarekin lotutako tailerretan, eta sexu heziketako eta familia orientazioko begirale ere bada. Prestakuntza du ere familia bitartekaritzan. Besterik gabe, nahi duzunean hasi, Sheila.
momentutxo bat indikazioak ematen daude. Hala ere usten dut mikrofono gabe ere entzuteko gaitasuna bat az dela, ez? Edo... Bueno, saiatuko behar. Ah, claro, eta gaina pantaiaren bestaldean ere badago pertsonak. Orain bai, mertzi, egunon, eskerrik asko inti aurkezpenagatik. Bueno, nire izena Sheila da, sortzenetik nator, banator hemen normaren lekua pixkat betetzea, eta egia esan ez da bat ere erraxa, ez? Badakigu zein da norma, badakigu bere trajektoria guztia, eta bueno, normari bizitzako momentu honetan nolabaiteko frenoa jarri dio bizitzak, ez? Eta ezin du orain hemen egon gurekin. Zaintza erdigunera eramate horretan, ez, haua betetzen zaigun horretan, bueno, iritsi da ere bai pixkat bere osasuna zaintzeko momentua, gu ere zaintzalan horietan talela moduan ere bagaude bere agenda antolatu nahian, eta hau ere bada zaintzaren beste adibidetxo bat, azken momentuko medikuntzagatik eta dana dalakoagatik, nago ni hemen, ez? Orduan, izan zen egin behar diazu hau, eta nik esan bale, ez? Baina egia esan formatu hauek nahiko arrotzak dira niretzako, zala oso hondiak, protokolo asko ohitua ez nago hortan, ez? Lehen esan bezala, banago ohitu agian formatu txikietara, ez? Beste emakumeen hartatze horretan, eta bueno, reto bada niretzako hemen egotea, eta saiatuko naiz normaren ahotsa ekartzen, bai? Saiakera bat izango da, ez dakit lortuko dudan, baina hortara etorri naiz, bai? Orduan, izango da oso motza nire sarrera moduan edo irekitze hau, motza izango da, hala ere nire denbora gestioaz, ez esan diot indiri lagundu, ez, badirudik gero sartzen naizenean, gelditzeko arazoak ditu dela, ez dakidala noiz gelditu, ez, dana oso interesantea iritzen zaidalako, eta formato aldetik esan didate, izango dela nik hitz egin eta gero zuek galderak, ez, nahi izan ezkero, baina egia da, agian izan daitekela era zerbait kokreando, ez, elkarrekin, eta izan daiteke momentuan ere zalantzak, esku altzatzea, edo norbaitek zerbait esan nahi badu, botatzea, bai, bukaerara arte itxoin beharri gabe, ez, elkarrekin sortzea nolabait espazio, ez. Orduan, gaztelaniara pasatuko naiz, normarekin gaztelaniaz prestatu dudalako ponentzia, eta agian hitz tekniko batzuk edo agertzen badira, batzuetan erosoago sentitzen naizelako, ez? Orduan, hala ere, interbentzioak edo zein hizkuntzetan egin dazkegu ulertzen garela, bale? Vale, orduan, voy a empezar un poco a describir cuál es el título, ¿no? Lehenik eta behin ponentziaren izenburua aurkeztuko dizuet, eta hain justu hauxe da, berdintasuna eta emakumeen ahalduntzea sustatzeko gizarte politikak. Sortzenen, aspalditik ari gara politikak sortzen, ahalduntzeaz hitz egiten. Eta badaude zenbait zertzela da hori erakundeetan txertatzeko moduaz. Nolakoa denain zuzen, ikuspegi hori txertatzeko ariketa. Izan dugun ibilbide historiko eta legalak, berdintasunari dagokionak, 2004ko lege organikoak zehaztu zuen. 2005ko berdintasun legeak ere garrantzia izan zuen. Aurten, bigarren berdintasun legea eraldatu zen, 2015ean ere eraldatu zen, haurtzaroa sartzeko, 2017an estatu ituna ere heldu zen, hainbat tresna juridiko eta legal ditugu berdintasunaz hitz egiteko eta gaiari heltzeko. Garbi izan beharko genuke zeintzuk diren arauak eta legeak borroka horri lagun egiten diotenak. Izan ere, borroka horrek ez die emakumei soilik laguntzen, nahiz eta hori izaten den gai zentrala eta onura gehienak emakumeentzat diren lege hauenak hain zuzen. Dena den, onura hori gizarte osoari dagokio eta onura guztioi dakarkigu. Garrantzitsua iruditzen zait hori ere aipatzea. Genero ikuspegia erakundeetan sartzeko ahalegina badirudi ari garela egiten, baina batzuetan itxuraz erakundek
esaten dute, berdintasuna bultzatzen dutela barkatu, baina atzean ikusten ditugu zenbait zantzu maskulinitatearenak, erakundea eraikitzean batez ere. Ez erakundean lanean ari diren horietan, esaterako, hirugarren sektorea esaterako bereziki emakumezkoena baita, hemen generoari erreparatzen badiot, emakumeak ikusten ditut, baina interesgarria da erakundek itxuraz bultzatzen dutela berdintasun hori, baina atzean dagoen egitura eta egiten dugun lana ikuspegi maskulino batetik datorrela. Badaukat irudi bat atzean, eta bertan ikusten da nola egituratzen diren erakundeak, eta ikus daiteke pieza bat garela, gako bat, baina goian oraindik ere gizonezkoak daudela. Eta emakumeek egitura hierarkiko horretan egiten dugu lan. Hori sistema patriarkalaren erreprodukzioa da. Zeinean alor publikoez eta alor pribatuez hitz egin dezakegun. Eta badakigu nor egon den alor publikoan. Erakunde horiek ere badakarte kutsu hori, kutsu patriarkal hori, haien egituran eta antolakuntzan. Beraz, garrantzitsua iruditzen zait, ideia honekin hastea, pixka bat egituran sartu eta horretaz hitz egiten hasteko. Hau da, emakumeak erakundeetan egoteak ez du esan nahi erakunde hori feminista denik edo genero ikuspegia aintzat hartzen duenik. Beraz, hori da atzealdean egiten den lan bat eta batzuetan itxura edo irudia egiten dugun arren, ez da atzean dagoen errealitatea. Pixkanaka bagoaz aurrera, ematen du ondo ulertzen ari zaidala. Horrez gain, aipatu nahi dut, hirugarren sektorean lanean egon naizenez eta haur eta emakumeekin begi etxeetan egon naizenez, ezagutzen dudala pixka bat alderdi hori eta nire ikuspegi hori ere ikusiko duzuela hemen. Sortzenetik nator, baina badaukat beste lan eta bizitza esperientzia bat, eta horregatik hauek guztiak dira denboran zehar egin ditudan gogoeta batzuk eta normarekin findu ditugu eta gaur ekarriko ditugu. Gaurko aurkezpenean erabiltzen ari naizen PowerPointa normarena da eta ikusten da bi esku aritu direla horrez da. Berak modu bat dauka gauzak azaltzeko, testu asko erabiltzen du eta hori zaila da interpretentzat, eskerrik asko bide batez interpretei beraien lanagatik. Agian testua eukita errazagoa izango zateken beraientzat, grafikoak bakarrik erabili beharrean, baina nik grafikoak erabiliko ditut eta azalduko dut zer ideia dagoen horren atzean. Iruditzen zait, irakurketa erraza egiteko modua dela, eta batzuetan, irudiak ez direla erraz ulergarriak, legeak ere oso zailak dira ulertzeko eta interesgarria iruditzen zaigu oso ikekono simpleak erabiltzea, baina erabilgarriak direnak berdintasuna azaltzeko. Hemen ikusten dugu berdintasuna, barnekoa eta kanpokoa. Hori gestien bidez adierazita dago. Nola landu erakundetan, barne eta kanpo politikak, berdintasunaren arloan. Beraz, hori da hemen ikusten duguna. Eta gainera, hitz egiten dugunean berdintasun politiken inguruan, hitz egin behar dugu ere bai, alduntze politikoen inguruan. Erabiltzen dugun hitz bat da, bolo-bolo dabil hemenetan, baina oso interesgarria da horri ere heltzea. Zer da benetan alduntzea, emakumeen alduntzea, eta ze politika dauzkagu berdintasunaren arloan erakundeetan, barne eta kanpo mailan hori lantzeko. Eta ze politika dauzkagun alduntzeko enpresa edo erakunde barruan eta kanpoan. Egiten du lau zutabe hauetan, ¿Qué política se ha puesto en marcha, ¿no? en todo esto? Eta ze politika jarri dituen martzan. Beraz, como igualdad externa.
ikusiko dugu kanpo berdintasunaren adibidea eta berrikusi behar dugu zein den gure lan egiteko erabiltzen dugun ikuspegia. Eta ea benetan kanpoko ikuspegi horretatik edaten dugun publikotasunetik 2005ko berdintasunaren legea daukagu, 2022an berritu da, 2017an estatu ituna, eta galdera da zergatik daukagu beharra legeak aldatzeko, gizarteare aldatzen ari dela. 2005etik 2022ra aldaketak egon dira, kideak ere aipatu du. Oso anitza eta legeak horren erreflexu dira baita, ez? Osea, nolabait bagaude momentu politiko batean ere aldaketa anitzak datozela, ez? Entonces, yo me preguntaba con Norma si... Eta beraz, galdera da, ea aldaketa politiko eta legal horiek, kanpotik datozenak, txertatzen ari garen gure erakundeetan. Izan ere, egia da, askatasun sexualaren lege berriak aldaketa handiak ekarriko dituela emakumeen errelato eta kontakizunak lantzerako orduan, eta ikusiko dugu gauzak asko aldatuko direla. Ez da bakarrik esku hartzeari dagokionez, baita ere indarkeria ulertzeko moduari dagokionez, indarkeria sexualei buruz dagokienez zehazki. Eta garrantzitsua da ikustea nola kanpoko influentzia horrek eragiten duen gure barne politiketan. Nik lan egin dut aurrekin, eta uste dute izaneko kideak ere hemendik daudela, gero hitz egingo dutela mahai inguruetan, horren arira lege berria daukagu, 2021ko ekaineko legea, eta PDI legea, eta hain zuzen aurrei begiratzeko modu berri bat proposatzen du, aurren kontrako indarkeriari begiratzeko modu berri bat, eta oso garrantzitsua da ikustea beraz nola ekartzen dugun barne politiketara kanpoko eragin hori. Eta horretarako oso interesgarria da mota honetako jardunaldiak antolatzea, ez? Kanpokoa barrura ekarri eta ikusi nola sartu daitekeen kanpoko hori gure erakundeetan. Aldi berean, interesgarria iruditzen zait mugimendu feministek daukaten presentziare aztertzea. Eta puntu interesgarria da, ze galdera da nola ekarri feminismo ezberdinek egiten dituzten ekarpenak gure erakundetara. Beraz, hitz egin dezakegu genero perspektibari buruz, eta orduan generoa erabili dela analisi kategoria gisa feminismoek erabiltzen dutena bertan dauden desberdinkeriak aztertzeko barnean eta kanpoan. Eta kategoria bat da ikusteko gure erakundeetan zer gertatzen ari den desoreka hoiekin eta nola botere desoreka dagoen generoari dagokionez. Horren bestez, galdera da nola dakargun kanpoko hori barnealdera gure erakundeetara. Translegea ere hor daukagu, bidan nentorrela irratian esan dute, badirudi gaurko izango dela, baina ez. Ikusten dugu legeen aldaketak ere zailak direla, honetxi dira lege batzu, baina erresistentzia batzu daude, eta erresistentzia horiek oztopo dira bide horretan. Hori ere kontuan hartu beharrekoa da. Gainera, erakundeen barnealdean, hitz egiten dugunean berdintasun politikez, erakundeetan dauzkagun berdintasun politikez, eta ahaztu zait, lehenago esatea, baina garrantzitsua da aipatzea, Normarekin partekatzen dudan zerbait da, eta iruditu zaigu interesgarria izan daitekeela komentatzea, ze politika daukagun gizonen desalduntzea lantzeko, ze, klaro, ari gara alduntze, baina ikusi behar dugu gizonek ere zein rol daukaten prozesu horretan, nola antolatzen duen erakunde bat gizon batek, eta nola egingo lukeen lan hori emakume batek. Hau da, generoak zer eragin dauka kudeaketa horretan, egitura horretan, begirada horretan, ulertu beharko genuke ere bai, generoaren sozializazioa sistema horretan, ze sistema horrek sustatzen duena da genero binariotasuna. Orduan garrantzitsua da gizonen desalduntzerako politikak gauzatzen ari direla jakitea, gogoetak egiten ari dira, eta, interesgarria litzateke gai hori ere ekartzea eta politika gisa, berdintasunerako politika gisa planteatzea. Ze emakumeak ahaldundu egin behar gara, baina noski gizonek ere beren egitekoa daukate horretan. Beraz, pixkanaka joango gara ikusten, erakundeen barnealdean zein diren politikak, zein diren egiturak eta zein dira erakundearen kultura. Gainetik, cuando hablamos de políticas... Berdintasun politiken inguruan hitz egiten dugunean, normalean berdintasun planei buruz hitz egiten dugu. Kideak ere aipatu du, ze legeak nolabait ari dira sustatzen
berdintasun plan horiek derrigorrezkoak izatea. Eta pixka bat giza eskubidei buruz hitz egitea erakundeen barneko berdintasun plan horien bitartez. Ez dakit gaur hemen ordezkatuta dauden erakundeen zein kopuruk dauzkateen plan horiek, eta benetan tresna horiek erabilgarriak diren eta ez diren paperean geratzen, apaletan, batzuetan paperak idatzi eta idatzi egiten ditugu, baina pixka bat guk eduki behar dugun ideia ez da izan behar legeak behartu gaituela horretara. Garrantzitsuena da pentsatzea plan horiek erabilgarriak izango direla, tresna bat izango direla. Horregatik egiturari buruz hitz egiten dugunean, berrikusi beharko genituzke gure egiturak, vertikaltasunari buruz hitz egiten da. Puzlearen irudian ikusi dugu piramide bat dagoela, piramide hortan hierarkia bat dago, badaude beste harreman batzuk horizontalagoak direnak, eta uste dut hirugarren sektorea horizontaltasun hori bilatzen duela, berdinen arteko harreman bat. Hala ere, egia da askotan hierarkiak ere erreproduzitzen direla hirugarren sektorean. Horregatik, nik beti esaten dut, eta egia esan nahiko harro, sortzenen sentitu dut berdintasuna eta horizontaltasuna dagoela, eta hori esperientzia bakarra izan da, aurretik ez dut hori lortu, sortzenek horrela egiten du, beti hitz egiten dugu kidei buruz, ni naiz zure nagusia, eta hori argi uki behar duzu, kideak gara, maila berean gaude, eta egitura horretan egiten den lanean eragina dauka. Azken finean, kalitate hori ere ikusten da, batzuetan zaila da ulertzen nolakoa den egitura horizontal hori, badirudi ez dagoela kontrolik, gure orduak betetzen ditugun ala ez, baina eske ez dugu kontrolatu behar, ze badakigu egingo dituzula kontrolatzeko modu ezberdina da, eta egia esan funtzionatu egiten du, badaude egitura batzuk berdintzaleagoak direnak, eta gero horrek baditu emaitza positiboak, eta gainera emaitzak sentitzen ditugu gure bezala, sentitzen dugu gure emaitza direla, gure lanaren emaitza direla, eta hori garrantzitsua da. Hildo horretan, aipagarria da zein den hilabeteko urteko bileretan eukitzen dugun partaidetza, Nork dauka aukera gai zerrendan gai bat proposatzeko, eta gai hauek garrantzitsuak dira, ze erabaki hartzea kontu aipagarria da, ze beste erakunde batzuetan prestakuntza tekniko handiagoa daukargu garrantzitsuagoa daukaten pertsonak arduratzen dira horretaz, ikusi beharko genuke emakumeak hor non kokatzen diren, kristalezko sabaia dagoen ala ez. Hirugarren sektorean gainera, badaude erakunde erlijiosoak ere, eta interesgarria litzateke erakunde horietan erlijiosoak diren erakundeetan dauden egitura hierarkiko horiek. Egia da, sistema patriarkalak hori sustatzen duela, ez dela erlijioari lotutako kontu bat, baina interesgarria da, ze lehen oso presente zegoen kontzeptu bat zen, batez ere erlijio erakundeetan, eta nolabait hori daukagu orain, hori eredatu dugu, hori ekarri dugu, eta horren ondorioa daukagu. Galdera da, ea nolabait erreproduzitu egin ditugun, edo lortu dugun hori aldatzea. Eta gai hori ere interesgarria da, hori litzateke egitura berrikustea, eta benetan aztertzea zer nahiko genukeen guk egitura horretan, edo nola aldatu genezakeen egitura hori. Pixka bat, ideia batzuk garatzeko, egitura hori aldatzeko, gauzak aldatzeko, eta ez egiteko lan aurretik ezagutzen genituen egitura horien gainean. Erakundearen kulturari dagokionez, ekarri ditut ona irudi hauek, nik uste dut nahiko irudi interesgarria dela, eta deskribatuko dut, ikusten badin bauzue, lehenengoa emakume arrazionatu bat da, bigarrenean ikusten dugu emakume bat gurpildun aurkian, hirugarrenean emakume edadetu bat, eta laugarrenean daukagu etxerik ez daukan emakume bat. Interesgarria iruditzen zait, erakundearen kulturari buruz hitz egiten dugunean, berrikustea, pixka bat, zein den gure privilegioa, ze privilegio ditugun kasuistika hauei guztiei arreta ematerako orduan. Uste dut ez dela oso ondo ikusten,
baina intersekzionalitateaz hitz egin behar dugu, gai hau lantzen ari da bai legedian eta bai esku hartzeetan, eta alduntzeari buruz hitz egiten dugunean jorratzen den kontzeptu bat da. Intersekzionalitate hori egia esan, etengabe egin behar den berrikuspen bat da, ze ez da nahikoa esatearekin guk gai hau lantzen dugu. Berrikusi egin behar ditugu etengabe erakundean dauzkagun privilegio horiek. Horregatik, batzuetan erakundeok daukagun jarrera ere berrikusi behar dugu, ze batzuetan emakume migratuei buruz hitz egiten dugu. Hartatzen ditugunean aintzat hartu beharko genuke, hirugarren sektorean lan egiten duten pertsonen gehiengoa zuriak direla. Eta beraz, horrek ere eragina dauka. Eta ez badugu privilegio hori berrikusten, ikusiko dugu nahi gabe eta benetan horretarako borondaterik gabe ez dugula emakume migratzaile hauen errealitatea kontuan hartuko. Beraz, kontziente izan behar dugu ze privilegio dauzkagun eta etengabeko dinamika bat da, beti erekoa, oso bisuala da eta ikus daiteke nola mugitu gaitezken, baina egin beharko genukena da aurrera pauso bat egitea, eta konturatzea ikasketak egiteko nomina bat jasotzeko, lanpostu bat eukitzeko privilegio bat daukaten pertsona horiek, pertsona batzu dira ez daukatenak beharrik pasaporterik mugitzeko, pasaporterik lurraldeen artean mugitzeko, eta ikuspegi hori kontuan hartu behar da, ariketa hori egin behar dugu, eta gainera etengabe erakundeetan. Hau da, nortzuk daude emakume migratzaileekin, nik gaur arratsaldean bertan izango dute hitzaldi bat emakume migratuei buruz, eta nik oso argi utzi nuen zein den nire posizioa, ez da? Nola laguntzen ditudan nik emakume ama migratzaileak, baina logikoki nik ezin dut amatasun migratuari buruzko hitzaldirik eman, ez? Sortzenen presentzia eskatzen da, baina gu ez gara amak, ez Norma, ez ni, eta hori kontuan hartu behar da. Nahiz duten sortzen ordezkatuta egotea, eta ondo, baina argi eduki behar da zein den abia puntua. Eta iruditzen zait, alderdi hau ere jorratzea garrantzitsua dela, batez ere migratzaileekin egiten den lanaren arloan. Kontuan hartu behar dugu zein den Gipuzkoan migrazioaren arloan daukagun argazkia, batez ere barne politikak diseinatzen ditugunean. Aintzat hartu behar dugu, badaudela zenbait datu, eustatenak, ikuaspegirenak, errealitatearen berri ematen digutenak, ze hizkuntza daude, ze tresna beharko ditugun emakumeekin lantzeko, ze batzuetan emakumea albinoa denean ez dago arazorik, gaztelania hitz egiten duenean ere ez, baina beste lurralde batzuetatik datozenean konplexutasuna areagotu egiten da, eta kasu horretan behar ditugu beste tresna batzuk emakume horiengana aurreratzeko. Egia da, askotan gizonak pertsonak ezin direla aurreratu, hizkuntza ere ez bada menderatzen. Organizacional sería ver un poco la diversidad que hay también en vuestra... Beraz, aniztasun hori kontuan hartu behar dugu, gure lurraldean dagoen kultura aniztasuna, ikusi behar dugu, pertsona arrazionatuak dauzkagun lanean, beste hizkuntza batzuk hitz egiten dituzten, eta kontuan hartu behar dugu, beraz, berdintasunari buruz hitz egiten dugunean, faktore hori guztiak kontuan hartzea. Eta legeak jaso du lehenengo aldiz trans emakumei buruz ere hitz egingo dugula, ze trans emakumeak ere emakumeak dira. Beraz, galdera da, zenbat emakume trans dauzkagu erakundeetan lanean egitura horretan. Translegearen proposamena, laster etorriko den proposamen hori, horretara ere dedikatu da, ez da? Kontuan hartu beharko da, trans emakumeek ze presentzia duten, aztertu beharko dugu zenbat dauden erakundeetan, beraiek ere berdintasun politika horietan sartzeko. Ze badituzte beraien eskubideak, beraien esperientzia sexualak, gauza horiek guztiak kontuan hartu beharko dira aniztasunaren barruan. Erakundearen kulturari dagokionez, kontuan hartu behar dugu ere bai kontziliazioa. Ze sektore feminizatu bati buruz hitz egiten dugunean, kontuan hartu behar dugu, gainera emakumeek kontziliazio lana ere egin behar izaten dutela. Eta beraz, garrantzitsua da ikustea, ea benetan nor hartzen dituen esedentziak, nor dagoen adibidez
baimen egunak eskatzen zaintza lanetarako, eta estatistiketan begiratzen baldin badugu, emakumeek hartzen dute lan hori. Horregatik garrantzitsua da politika horietan ere kontziliazioa barne hartzea modu ekitatiboan banatu ahal izateko, ez? Ordutegiak offline bizitza ere kudeatu behar da, oso garrantzitsua izaten ari da azken egunotan. Nik askotan esaten dut, nik 35 urte dauzkat, eta ni jaio nintzenean aitak 3 egun hartu zituen zesaria egin zioten amari, eta 35 urtetan gizonek 16 asteko tartea daukate aurrekin egoteko, eta horrek erakusten du ere bai emakumeek aurrera bidea lortu dutela. 35 urtetan 16 urte lortu dituzte gizonek, baina amak 16 aste eduki zituen, eta 35 urte beranduago 16. Eta hori ere interesgarria da kontziliazioari buruz hitz egiten dugunean fokua hor jartzea, ez? Zeri buruz ari gara hitz egiten, 16 aste pasa dira, eta gero lan mundura itzuli behar duzu, munduko osasun erakundeak esaten duenean 6 hilabeteetara arteko bularra ematea gomendatzen dela, eta oso fuertea iruditzen zait niri, ikustea emakumeek esnea atera behar dutela, lan egiten duten bitartean, bulegoan daudenean aurrei esnea emateko. Iruditzen zait oso fuertea dela, eta kontziliazio politika horiek birpentsatu egin behar direla, amatasunari dagokionez gai horiek berriro aztertu behar direla, eta iruditzen zait erakundeetan batzuetan zaintzak eta lorpenak daudela horrez baian, ez? Zer jarriko dugu erdigunean? Jarriko dugu ekonomia edo jarriko ditugu zaintzak? Iruditzen zait beraz garrantzitsua dela erreparatzea fokuari erdigunean dagoen horri. Zaintzen egongo gara, zaintzen dugun bitartean posible da ibilbide profesionalean aurrera egiteko lorpen horiek lortzea. Eta azkenik kontuan hartu behar ditugu ere espazioak, espazio fisikoak, nolakoak dira arreta emateko erabiltzen ditugun espazio horiek. Genero ikuspegia hartzen dute, ala ez, emakumeak nola mugitzen dira espazio horietan, nola mugitzen dira erabiltzaileak. Horrez gain, garrantzitsua iruditzen zaigu detailei garrantzia ematea, ea espazioak goxoa diren, ea sofak dauden, ea hitz egiteko eta lasai egoteko tokiak dauden, ala bulegoak diren, ordenagailuak, pantailak, mailak, ondo banatuta daudenak. Batzuetan ikusten delako eta nire esperientzian oinarritutako zerbait dela, ikusi dudalako batzuetan, nik neuk ez dut denborarik eduki aurrak zaintzeko, edo txostena, zalantzatan ez, denbora zertan inbertitu, txostena egiteko, ala aurrekin parkera joatea, eta pixka bat hor beti dago zalantza ez, zaintzari emango dio lehentasuna, ala txostenari. Eta orduan txostenak egiten genituen, aurrak behin ohean zeudela, naiztetan irordutegitik kanpo zen hori. Orduan garrantzitsua da ikustea zaintzak non dauden, eta benetan txosten hori beharrezkoa zen, edo behar nuen aur batekin 2 ordu egotea, arazo bat duelako adibidez, bakarrik lokartzeko. Baina hori guztia, ez dakit, konplexutasun handia du, ulertzen dut beti daukagula lankarga handia eta premiazkoa dela dena, baina kontuan hartzeko zerbait da. Horregatik, berdintasun politika publikoek eduki beharko lituzketela 4 zutabe. Se tendría que sostener, se tendría que construir. 4 zutabe horien gainean eraiki beharko lirateke, eta kontuan hartu behar dugu egiturazko baliabide horiek garrantzitsua direla, baina hor daude langileak, hor daude plangintzak, hor daude aurrekontuak, ezin ditugu diru kontuak ahaztu. Zuk esan diruak, bai? Nun daude diruak? Hauek oso importanteak dira politikaz de igualdad, no? Oso garrantzitsuak dira berdintasun politikak egin ahal izateko, ze ezin ditugu aurrera eraman aurrekonturik gabe. Aurretik partaidetzari buruz ere hitz egin dugu, nork hartzen ditu erabakiak eta nola txertatu genero ikuspegia etxe horretan, 4 zutabe horiek dituen etxean. Eta lehen ere aipatu dut, eta estatistikak eduki ditzakegu, ikusteko erakundeen barruan zer daukagun, eta gaur egun daukagun aniztasunarekin, estatistika horiek etengabe aldatzen ari dira, orain arte eduki ditugu
gizon emakume kasillak bakarrik betetzeko, erakundeak hasi dira binarioak ez diren hirugarren aukera batzuk gehitzen, baina bueno, hau adibidez lehen etzen gertatzen. Garrantzitsua da ere bai klausulak aurre ikustea kontratazioan, legeak ere aurre ikusten du erakundeek berdintasuna sustatuko dutela eta diru laguntza berdintasuna sustatzen duten erakunde horiei zuzenduko zaizkiela, beraz, diru laguntzak ezin zaizkie eman berdintasuna lantzen ari ez den erakunde bati, eta beraz, klausula horiek ere beharrezkoak dira. Aurrekontuak, berdintasunaren arloko prestakuntza, planak, zeharkakotasuna, ez, askotan aipatzen dugu. Baina azken finean, galdera da, benetan, hain zeharkakoa da gaia, non dago kokatuta, garrantzitsua da ikustea, ea benetan, erakundeek egitura hori daukazuen, lau zutabe horiek dauden, eta nork eusten dio zutabe horietako bakoitzari. Ondo? Ose que igual azkar egin dut ere, vale, pues gutxi dira, osea que nik uste dut ondo. Orain bazegoen tarte bat nahi izan ezkero konpartitzeko, hitz egiteko, algo que os haya resonado, que os haya movido. Entiendo el formato, también es bien complejo. Formatu konplexua da, ez dakit internet bidez ere aukera izango guztuen galderak edo komentarioak egiteko, indi, bai. Eta Galderarik ez dago, ez? Edo hausnarketaren bat, edo... Bai? es que no se puede, no, si no te escucho bien. Bai, eskerrik asko. Me parecía súper evidente preguntar... Gizonen desalduntzeari buruz galdetu nahiko nuke, ze uste dute oso garrantzitsua dela, saldu zaigu, aldaketa etorriko dela, eta zaintzetara hurbilduko garela, eta pixka bat une maitagarri hurbilduta, une maitagarriak biztiko ditugula, baina ez horren beste hitz egiten boterea galtzeari buruz, ez? Beraz, ikuspegi horretatik, jakin nahiko nuke zein diren zure proposamenak, uste dut gizonak gehiago implikatu beharko ginatekela, baina publikoki eta pribatuki ere esan dut nire ingurunean eta nire lagunen taldeetan ikusten dudala badagoela politikoki zuzena denaren ideia bat horre atzean. Uste dut argi dagoela gizon zisek argi daukagula hori esan behar dela, adina edo zein izan da ere, kuadrillakoek ere hori esaten dute, gazteek, nagusiek, hori esaten dute, ze, esan behar da, baina nik uste dut kuadrillako jende asko adibidez galduta dagoela, agian bere garaian ez genituen landu, generoari lotutako zenbait kontu, eta uste dut desalduntze hori gakoa dela, baina nire inguruan ikusten dudana da, jende asko dagoela, ez nuke esango kontran, baina nolabait galduta daudenak, baietz esaten dutenak, baina bizka bat badirudi biktima papera egiten ari naizela, baina ez dakit, ze proposamen egingo zenukezuk horretarako, eskerrik asko. Voy a rascar un poco, ¿no? Pixka bat, atzamarra sartuko dut zauri horretan, ze gako iruditzen zaitez, nolakoa izan behar da desalduntze hori. Interesgarria da ikustea nola emakumez betetako areto batean hitz egin duen lehenengo pertsona gizon bat izateak esan nahi du, hemen ere botere harremanak daudela utzi dazu, oso erraz. Egia esan, oso erraza izan da hori erantzutea. Zuk sentitu duzu indarra daukazula eta segurtasuna daukazula mikrofono hartzeko eta gauza bat esateko hemen denon artean, baina nik badakit hemen badaudela milaka ideia interesgarri dituzten emakumeak. Hala ere, mikrofono hartzeko prozesu psikologikoak beste ritmo batzuk ditu. Zuk, badakizu zer esango duzun, ez daukazu inongo juiziorik horren inguruan, eta orduan mikrofono hartu eta hitz egiten duzu,
lotzik edo, ez, begiradetara, zer esango duten nire kideak, eta hau esaten badut eta entzuten badidate online ez dakit nun, ez? Hori ez da zure burutik pasa, ez? Ni hemen egoteko, holtza honen gainean, bueno, hor egoneiz lehenok ratzerekin hitz egiten, que nervios, subirte holtza baten gainera, no? Ser pública, esto no lo gestiono yo muy bien a nivel psicológico, no? Ez dut egia esan oso ondo gestionatzen maila psikologikoan, ematen ditut hitzaldi batzuk, baina ez nago eroso, ni erosoago nago egia esan bestaldean alba dut gainera ez dut esku altzatuko parte hartzeko, ze jendeak jakingo du nik galdetu dudala, baina prozesu hori parte hartzen dugunean dagoen genero prozesu hori gakoa da. Eta ikusi dugu nola zuk ez duzun prozesu hori bizi behar izan, zen naturalki aukera daukazu hori egiteko. Nik normalean espazio gehiago uzten dut, isiltasun tarte bat hartzen dugu, ahots bat entzuteko, ze badakit emakumeok denbora gehiago behar dugula. Ez gaudelako espazio seguruetan, indarkeria asko dagoelako espazio horietan, judizioak daude, eta orduan, bueno, ariketa interesgarri bat izango litzateke talde feministatuetan, adibidez, ez hitz egitea. Horrekin nahikoa litzateke. Podríamos escuchar, ¿no? Aukera legoke adibidez entzuteko. O sea, igual parece karikaturizko, baina zaret... Dirudi karikatura bat egiten ari naizela, ez? Baina azpimarratuko nuke garrantzitsua dela entzute hori azpimarratzea. Osea, nik ideia garrantzitsu bat daukat, baina entzungo dugu besteek zer esan behar duten. Ez dugu diskurtsoa monopolizatuko eta uste dut hori desalduntze horren barne dagoela. Aztertu beharko genuke nola eraikin hauten ni gizon, nola eraikin hauen gizarteak, ze, bueno, maskulinitate hori badago, baina izan daiteke hegemonikoa den maskulinitate hori baino erlaxatuagoa. Bueno, nik beti esaten dut, nire logelara joaten baldin bazara, ez dakidala, zenbat diru dagoen inbertututa liburuetan. Eske ez dakit egia esan, liburu bakoitzak 20 euro gutxienez. Egia esan, kalkulua egiten baldin baduzu, ez dakit diru asko dago inbertituta liburuetan. Eta denbora ere bai, nik asteburu osoak ematen ditut jardunaldietan, hitzaldietan, Valladolidera joango naiz, gero autodefentsarako jardunaldi batzuetan egongo naiz ezakit non. Orduan hor dago denbora, dirua, dedikazioa. Zeni joan naiz apurka feminitate hegemonikoan ezarri zidaten hori desmuntatzen, ez? Joan naiz pixkanaka ikusten nola hori desmuntatu daitekeen, denbora asko, entzute asko, diru asko, laguntza asko. Eta ez dudanez, zuk esan duzu, ez dut biktimaren irudia egin nahi, baina garrantzitsua da pilak jartzea eta dirua gastatzea pedagogia honetan. Batzuetan eskatzen dugu, ez? Kidei eskatzen diegu pedagogia hau egiteko eta doan gainera. Ez, eske lan hori zuek ere egin behar duzue, inbertitu behar duzue horretan, legea irakurri behar duzue, zalantzarik baduzue, berriro irakurriko dut, deituko dion nire abokatu feministari, ez dut ulertzen artikulu hau, azalduko dizut, eta denbora asko dedikatzen diogu honi. Beraz, hori beste urrats garrantzitsu bat litzateke. Ikustea zenbat denbora dedikatzen diogun, hain zuzen, gure ekintzak generoaren ikuspegitik berrikusteko, ze badirudi emakumeak eta gizonak garela, eta pixka bat perretxikoen antzera agertzen direla gauzak, ez? Hau bat-batean agertzen direla, nola jakingo dugu nola berrikusi, horrelako gauza guztiak berrikusten eta aztertzen. Gizonak batzuetan galduta daude, bai, noski, ze ibilbide horretan, gizonak momentu horretan zeuden beste gauza batzuetan. Orain, momentua da, bada garaia. Eta orain zaten du, galduta gaude, guazen astera, ez? Elkarrekin, zenbait bide, beste batzuk egin beharko dituzue, zuek bakarrik. Horregatik lehen galdetu dut, ¿cuántos grupos de hombres hay? Eta gizonek baldin badauzkazue taldeak erakundeetan, edo badauzkazue hausnarketak egiteko guneak, proposamenak egiteko aukera, hori litzateke aukera ona. Te pregunto por la última... Eskerrik asko, Sheila, nik azken diapositiben inguruan galdetu nahiko nizuke. Konturatzen ez denak direla garrantzitsuak, baina honek eman dit atentzioa. Lau zutabe horietatik
askotan gertatzen zaigu erakundeetan denborak gutxi izaten dugula, eta nahiko nuke esatea, zure ustez zein zutabe diren lehentasunezkoak aurrera egiteko erakundeen kultura horretan? Berdintzaleagoa izatea nahi badugu. Nik esango nuke langileak direla lehentasuna erakundeen barrutik egon nahi zenez. Uste dut jendea zaindu egin behar dela, etxe guztia sostengatzeko indartsu egon behar dira, zaindu egin behar dira, zaindu egin behar gaituzte ere. Lankarga gutxiago behar dugu, horrek gorputzen somatizazioak ekartzen baitizkigu, zaindu egin behar dira bajak, langileak, mugimendu handia dago, jende asko sartzen da, irtetzen da, eszedentzia asko daude. Nire ustez langileak dira erdigunea, baina ni naiz enpresaria, ni naiz hor lanean egon denetan dagoen pertsona bat. Ni zainduna zaten beharrezkoa da, sentitzeko proiektu hori nire ere badela. Eta noski aurrekontuaren asuntua ere garrantzitsua da. Jende oso ona badaukazu ere lanean, aurrekonturik gabe ezinezkoa da ezer egitea. Ez dakit dena den sortzenen izenean ari naizen, nik esango nuke normak ere babestuko lukeela, zainketa dela oinarri garrantzitsuenetako bat. Ez dakit online ere egongo den, baina agian beste foro batean galdetu ahalko genioke. Txatean badago galdera bat, esango nuke hobe esanda gomendioren bat edo dela, irakurriko dizut, Argentinatik dator. Pentsa. Honako hau dio, hemen atzerago goaz erantzukidetasun kontuetan. Non lor ditzaket esperientzirik onenak gizonezkoen erantzunkidetasunaren ingurukoak? Baduzu gomendiorik edo? Gauza bat partekatu nahi dut, ez dakit erantzungo dion, baina saiatuko naiz. Atzean gaudela diogunean, esango nuke horrire badago oso ikuspegi mendebaldekoa, hemen gauzak paregabeak direla eta horrire badago privilegioa. Nik gehiena Latinoamerikako feminismoez ikasi dut. Han topatu dut nire itsasargia. Pentsa dezakegu feminismo zuriak oso aurreratuak direla eta Butler dela erreferentea, baina noski badaude zainketan askoz oinarrituagoak dauden feminismoak eta niri atentzioa eman dit atzeratuago egotearen konturi, han ere izango baitituzte referenteak ziur. Ez dut zehazmeat ezagutzen, Argentinako testuingurua, Txilekoa bai agian, nire esperientzia dela eta, baina esango nuke potentzial handia dagoela. Baina askotan Europara begira daudela, pentsatuz hemen gauzak oso ondo egiten direla, eta gu genero indarkeriaz ari gara, eta haiek aldiz barkatu, feminiziduaz eta terrorismo matxistaz. Oso ikuspegi bortitza dute gurearen aldean, gordinagoa, eta Mexikoan adibidez, erreferentzia asko ditu horren inguruan. Nik bote prontoan badakit maskulinitatearen inguruan nortzuk ari diren lanean, baina Argentinaz begiratu ahalko nuke. Gestalt psikologian, esaterako, Bilbon ere ezagutzen dut, komunitatea horten ari direna, Jokin Azpiazu ere badabil feminismoak eta maskulinitateak liburuarekin. Pasatu ditzaket hainbat erreferentzia, baina bote prontoan 3-4 erreferentzia besterik ez ditut. Dena den eskerrik asko. Ez dakit beste galderarik edo hausnarketarik badagoen, eskerrik asko, Sheila. Bueno, muchas gracias. Eskerrik asko, Sheila, hain hurbiletik egiteagatik, adibideak jartzagatik, asko laguntzen baitu edukiak ulertzen. Jarraian gitarauarekin jarraituko dugu. Berdintasun ikuspegiaren esarpena eta jarraipena sarean
sareari buruzko aurkezpen bat egingo digu, bai, nola desde el Servicio de Inclusión Social y Atención. Esango digu gizarte inklusioko eta indarkeria matxistaren erantzuneko zeratik zerbitzutik nola erantzuna ematen zaion arazo horiek. Politologoa da, gizarte langilea ere bai, eta doktorea giza eskubideetan. Esperientzia du gizarte langile gisa, hainbat gizarte zerbitzutan Euskal Herrian. 3. sektorean ere aritu da. 10 urte eman ditu gainera, irakaskuntzan gizarte langintzan Deustuko Unibertsitatean. Gaur egun gizarte langilea da Gipuzkoako Foru Aldundiko inklusio zerbitzuan, eta zerbitzuen, zentruen eta programen ardura ere badu. Vale, egunon. Bueno, los que me conocen ya saben que yo... Ezagutzen nautenek badakite zutik ez dudala asko irauten, beraz zutik jarriko nahiz. Ingo ditut azalpen edo aipamen guztiak, baina gutxienez euskeraz ez bakarrik ongitorria, baizik eta esatea plazer badala, ez da ez da urte bat pasa eta berriro hemen gaudela, eta gozada dela zuekin gaur berriro egotea. Recordaba hoy Esan nahi nuena berrikustean, gogora etorri zait istorio bat, behin zerbitzuko kide batekin izan nuen pasadizo bat, zorionez sektorean ari dena, kontatzen nion, esperientzia txarra genuela guraso askok, seme-alabekin lana egiten genuenean, asko kexatzen baikara, esaten digutenean, ondo gaizki ibili direla, hitz gutxi erabiltzen dituztela eta askotan buelta eman behar geniola eta guk kontatu behar geniela askotan gure eguna nolakoa izan zen. Askotan aspertzen ari ginela pentsatzen genuen, baina aldaketak ekartzen zituen horrek. Baina horrekin ere zerikusia du zerbitzuaren aldaketak. Erakundetan gertatuko zaizue, hitz askok atzera egiten dizuela, checklist terminoak esaterako, baina uste dut askotan eskatu eta eskatu ari garela, baina askotan gutxi ematen dugula, exigentziatik aritzen garela, baina zerbitzaren izenean gaur gauzak kontatzera nator, horrek guztiak zer esan nahi duen, eta hori ere uste dut gauzak eskertzeko modu bat dira. Eta funtsezkoa da jendeari lagun egitea gizon emakumeei, eta gure zerbitzuan hartatzen ditugun gizon emakume horiei, baina baita hobetzeko gai horiek ere lantzeko modukoak iruditzen zaizkit. Lehenik eta behin sarean lan egitearen garrantziaz hitz egingo dugu, esparruaz eta ikuspegiaz, eta gero esperientzia zehatzetan sartuko gara, berdintasunaz eta jarzarpen sexistaz ere hitz egingo dugu. Eta horren ondoren kontu txikiagoetan edo sartuko gara. Hain zuzen, berdintasunaren ikuspegia txertatzeaz, ez bakarrik zerbitzuan, baizik eta zerbitzutik. Sare kontzeptua azalduko dut, agian batzuek ez baituzue hain ondo ezagutuko. Sarea ezartzea ari garenean ez gara internetez ari, baizik eta hemen ordezkatuta zaudeten eragile sozialez, hemen badaude zenbait enpresa ere, eta ematen dituzuen zerbitzuak asko ardura publikoak dira. Izan ere, zerbitzu horietako asko entitateen bitartez egiten dira, kontratu programaz, itunez, horrelako formulen bitartez. Uste du garrantzitsua dela sare ideia hau aipatzea, hori baita abia puntua, sare lanaren garrantzia. Gainera, politika publikoak ulertzeko modu batekin ere oso lotuta daude. Kolaborazio
publiko eta pribatuaren arloan. Nik ere uste dut elkarlan publiko eta pribatu hori harrotasunez bizi duela, diputatuak aipatu duen moduan, lezio asko jaso bai ditzakegu. Foru diputatuak ere aipatu du beste kontu bat, hau da, zerbitzuak duen esperientzia eta ibilbidea gobernantza kolaboratiboarekin lotuta. Etorkizuna ere ikizen dagoen jendeak askotan esaten du, hemen zaudetenetako asko gobernantza kolaboratiboan urteak daramatzala. Eta elkarlan hori eta sarelan hori aitortza bat da. Zuek marabian jarri zenituzten zerbitzu ugari horietako esperientziaren aitortza. Hain zuzen, zuek izan baitzinaten horiek abian jarri zenituzten erakundeak. Horregatik uste dut oso garrantzitsua dela sare kontzeptuaz hitz egitea ondo uler dadin. 25 entitatez ari gara, ez da oso sare handia gure departamentuan daudenekin alderatuta, baina gutxi gora bera 550 langilez eta profesionalez arituko gara. Internetez ikusten ari direnez, beste aipamen batekin nahiko nuke. Askotan triangelu batez hitz egiten dugu, 3. sektoreaz, Foru Aldundia eta udalak, eta erdigunean noski pertsona, hori da eskema oinarrizkoa. Ez da hemen agertzen, eskumenez ezin baitiegu udalei eskatu berdintasunaren arloan ez egin dezaten, baina noski funtsezkoa da haien lana, ez soilik karterak eta legeak dioenagatik, horrexegatik hain zuzen askotan, eta askok pentsatzen dugu elkarlana dela modua. Izan ere oinarrizko haien balianitzeko igoerak baitira, jendearen gandik gertuenak daudenak. Esparruari eta ikuspegiari dagokionez, gure eguneroko bizitza, gure bizitza pertsonal eta profesionala elikatu egiten da ikuspegi jakin batetik, errealitatea ikusteko modu batetik. Horrek era kontzientean edo inkontzientean eragin egiten dugun ikuspegi horrek. Askotan esaten diogu teoriak direla edo paradigmak. Politika publikoen eremuan gehien bat, eremu sozialean, egokia dirudi kontuan hartzean nondik ari garen lanean. Horretan saiatzen ari gara, Gipuzkoako Foru Aldunditik, hausnartu egin beharra dugu zein den gure abiapuntua eta gure ikuspegia. Horietako batzuk aipatuko ditut gaur. Funtsean, erabaki behar dugu nondik eta nora egin nahi dugun lan. Horietako 3 hitz egingo dut. Gure arreta ereduari eta kudeaketa ereduari dagokionez. Horrek gero eragina baitu, berdintasuna entitateetan nola txertatzen den eta gure prozesuetan ere nola ezartzen dugun. Hau da 3. berdintasun planaren portada. Gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundia 3. plana txertatzen ari baita, gizonen eta emakumeen berdintasunaren ingurukoa. Zerbitzuak lider da eta plana beste zerbitzuetan ezartzeaz arduratzen da, eta bereziki harreman estua dugu plan hau ezartzeari dagokionez. Izan ere, plan honen artikuluek guztioi eragiten digute. Funtsezkoa da, eta haren xede nagusia bildu nahiko nuke. Hau da, Gipuzkoako Foru Aldundiaren jarduketaren bitartez, sustatzea berdintasunak eskubide gisa balioa izan dezan, eta eraginkorrean ezar dadin maila guztietan. Berdintasuna ez da soilik eskubide bat, giza eskubideen aldarrikapenak dien moduan. Berdintasunaz gain, genero berdintasunerako eskubidea ere badugu. Eta horixe da erronka handiena gaur egun giza eskubideen arloan duguna, gizonen eta emakumeen berdintasuna lortzea.
Halaber, 5 ikuspegi ere ezartzen ditu bertatik plana sortzeko. Eta guri ere eragiren dugu, hau da, paradigma feminista, ez soilik feminismo ulertzea mugimendu soziopolitiko baten gixan, baizik eta pentsamendu modu batean. Emakumeen ahalduntzea ere ari gara, prozesu bat jasotzen du, emakumeek eremuak irabazteko, autonomiaren eta bizitzaren arloan. Pentsa ezina baita berdintasunaz hitz egitea ahalduntzerik gabe. Eta are gehiago gizonen desalduntzerik gabe. Genero ikuspegia ere ondo ezagutzen dugula esango nuke, baina ez dago soberan berriz ere errepikatzea. Erreminta metodologiko bat baita ikusteko non dauden desberdinkeria horiek eta erabakitzeko erakunde moduan zer egin dezakegun horiek desegiteko barkatu. Genero ezberdinkeriez gain, beste hainbat faktore daude baztertu egiten dutenak eta hori da hain zuzen transbertsalitatearen edo zerkakotasunaren kontua. Arrazaz hitz egiten du, pobreziaz eta abarrez. Eragina baitute gizarte bazterkerian. Azken printzipioa giza garapenarena da, giza garapen jasangarriarena. Izan ere, gure beharrak asetzean, 3 jasangarritasun elementuri erantzun behar zaio ingurumenekoa, soziala eta ekonomikoa. Arreta ereduari dagokionez. Honek guztiak gero komentatuko dugunera eramango gaitu, baina arreta eredua elkarrekin planean jasota zegoen eta konpromiso hori berritu egintzen orain gutxi aurkeztu genuen horretan. 4 elementu ditu. Lehena eskubideen ikuspegiarena, mugarri bat izan zen, gizarte zerbitzuez eskubide subjektibo gisa hitz egiten, eta helburua zen eskubide hori erabili izateko prestazio guztiak ezartzea karteran edo zorroan. Uste dugu funtsezko elementua dela. Horrek ere zerikusia du laguntzekin. Jendeak aukera gehiago izatea nahi badugu egoera zailetatik irteteko, laguntzez hitz egin behar dugu ikuspegi integral batetik. Jendeak izan ditzan laguntza horiek intentsitate ezberdinekin, ez soilik profesionalak baizik eta beste laguntza natural edo komunitario batzuk, sustatu ditzaten pertsona bakoitzak dituzten kompetentzia horiek. Esaterako, hautatzeko eskubidea. Nola hartatzea nahi duten hautatzeko eskubidea hain zuzen. Uste dut oraindik hor asko dugula hobetzeko eta egiteko. Pertsonan oinarritutako plangintza ere jasota dago, eta hori da plangintza ulertzeko estilo bat. Zeinaren arabera pertsonak dauden erdigunean, gure ekintza guztien erdigunean. Hori da, autodeterminazio eskubidea ez hormamitzeko modurik onena. Pertsona hain zuzen erdigunean jartzea. Emango dizkiegun laguntzekin helburua da haien xedeak betetzea ez soilik guretzat onak direnak, baizik eta jendeak benetan nahi dituen horiek. Plangintza horrek erantzun egin behar die jendearen desirei eta jendearen helmugei. Bazterkerien arloan sinetsiarazi egin behar zaie haien helburuak betetzeko eskubidea dutela eta azkena dugun jokabide laguntza positiboa. Uste dut aldaketa oso garrantzitsua dela jendearen eta erabiltzaileen jokabideak ulertzeko moduan. Ez zaio bakarrik jarrerei erreparatu behar zaie ere jendearen bizi baldintzak hobetzeko moduari. Intelektualki kizikatu egiten du eta tentsioak sortzen ditu kontu honek eguneroko lanean. Jokabideak hobetzea eta jokabideak hobetzeko konpromisoa erabiltzaileengan
ez da betekizun bat behar dituzten laguntzak jaso ditzaten, haien bizikalitatea hobetzeko. Horren guztiaren helburua da emaitzak lortzea jendearen bizikalitatean. Hau da, bizitzaren kalitate eredu horretan oinarrituta 8 behar eta modu ditugu bizikalitate hori neurtzeko, eta horiek guztiak hobetu behar dira. Kudeaketa ereduan ere hemen ditugu hainbat gako, hainbat funts. 7 kontu hauekin lotuta daude herritarretara bideratzea, zeharkakotasuna, hau da jendeak egoera ugari jasaten dituela, pertsona berak, eta askotan banatu egiten ditugula batera ulertu beharko genukeenean. Egun ziurgabetasun handia dago gure gizartean, eta ari gara ere balio publikoa emateaz, azkartasunaz eta malgutasunaz, konpromiso handitzeaz, lidergo partekatuaz eta berriz ere sarean lan egiteaz. Gure kudeak eta ereduan nahita ez, sarean eta entitateekin lan egin beharra dagoela ulertzen du. Kudeak eta eredu hori ulertzeko erak noski erakundearen antolakuntzan ere aldaketak eginarazten dizkizu. Funtzioak berrantolatu behar dira, prozesukako kudeak eta antolatu behar da, eta iazko urtarrilaren 11tik erreferentzialtasunaren kontua ere txertatu egin dugu. Nahita ez ikuspegi horiek antolakuntza eraldaketak dakartzate. Formula gisa esan dugu zenbat eta oinarri transbertsal eta integratzaileagoa izan nahi izan, hartatzen dugun jende hori zerbitzuetan txertatu behar dugula eta banaketa hori, bereizkeri hori saiestu egin behar dugula. Zehazki, tresnei dagokienez, tresna zehatzaia zuzen, saiatzen gara PDCA metodologia aplikatzen. Saiatzen garela diot, zaila baita, eta plangintza oinarri hartzen badugu ere zaila izaten zaigu horrela planak egiten, eta ari gara metodologia honetan planifikatzeaz, egiteaz, egiaztatzeaz eta ekiteaz. Eta ez da inerreza hau aplikatzea eguneroko zurrunbilo horretan. Reder eskala ere aipatu behar dugu, seinalatuta dagoen indarguneak eta aukerak neurtzearekin, lortu nahi dugun emaitza eta ekintzen arabera, eta hain zuzen reder eskala erloju baten moduan ikusiko bagenuke, lotuta dago izki horiekin, hau da emaitzak lortzarekin, ikuspegiak edukitzearekin, ikuspegi horiek ezartzearekin eta azkenik egindakoa ebaluatzearekin eta berrikustearekin hobetzen ikasteko. Askoz gehiago hitz egin ahalko nuke honen inguruan, baina hori xena barmendu nahi nuen. Berdintasunaren alorreko implantazioak. Badugu helburu bat, hau da, prozedurak eta protokoloak txertatzea alor askotan. 4 ditugu oinarrean. Arretaren arriskuak prebenitzea, datuen babesa eta konfidentzialtasuna, hizkuntz politika eta euskara eta azkena berdintasuna. Zenbat eta protokolo eta prozedura gehiago ezarri gai hauetan, orduan eta eragin positibo handiagoa izango du arretan, bai erabiltzaileentzat, baita, adibidez, profesionalenengan, hemen zaudeten guztiongan. Helburua da zainduta sentitzea, ondo sentitzea lanean ari garen entitate horietan. Batzuek horietan lan ari zarete zerbitzuak eskatu aurretik ere, baina horrek guztiak zerikusia du berdintasunarekin. Hemen agertzen da bildurra ematen duen hitz hori, hau da checklista. Etengabe erabiltzen dugu kontzeptu hau, zuei esateko ze galderari erantzun behar zaien. Azken finean, zerranda bat da, egiaztatzeko bete egiten direla, esaterako, erosketa egiten dugunean bezala egin beharrekoak.
edozein kontutan aplika daiteke, baina bereziki berdintasunean egiten dugu guk. Zerbitzuan oso aurreratutagoa, sarearekin batera kontu honetan, berdintasunean aspalditik ari gara datuak biltzen, eta hain zuzen lehena izan zen alor hori, eta hainbat urtetan egin izan da beste 2013an eta 2021an. Hiru zati edo hiru tarte ditugu, erakusten dutenak badugula joera bat. Hiru aldiz egin duzue lan eskerga datu horiek biltzen, eta horrek aukera ematen digu joera batez hitz egiteko, eta hobekuntza bat berdintasuna kudeaketan txertatzeari dagokionez. Irudi honen bidez ikus dezakegu, 3 mozketa daude, 3 urtetan egindakoa, ikusi dugu entitate kopurua handitu dela, ez bakarrik sarean zeuden entitateen kopurua, baita ere datu bilketa hortan parte hartu dutena, ikusten dugu 15, 23, 24 dauzkagula, eta galderak ere handituz eta aldatuz joan dira. 11, 12, 22 horrek mugak sortzen ditu alde batetik, baina aukera eman digu ere bai gehiago zehazteko zer nahi dugun neurtu, eta esango nuke hildo horretan ere jarraitu genezakeela. 11tik 12ra pasatu ginen, eta orain 32 dauzkagu. Nahiko gaizki ikusten da egia esan taula hau, ez da urteko bista konprobatzeko proba egokia, baina, bueno, adibidez, 10. galderan landu genuen erakundean kontziliazio neurriei buruz galdetzeko, 11. adibidez hitz egiten zen ea plan bat dagoen horretarako eta neurriak ondo azalduta eta jasota dagoen, galdetzen da ea prozesuak eta egiturak dauden plan hori berrikusteko, eta azkena da ea ebaluazioak eta jarraipenak jaso egiten dituen neurri hoien zehaztapen desagregatuak. Ikusten duzuen nola joan garen azpi galdera horiek egiten, eta bueno, gaia pixka bat konplexuagoa da, ez da bizirauteko lehiaketa batean parte hartza, baina bueno, badago logika bat, pixka bat galderak egiteko moduan, eta bueno, 11. galderaren kasuan ere gauza bera gertatzen da, erakundearen jarduerak generoan daukan eragina, ea zein neurritan murrizten den, eta ja 3. eraman dugu gauza zehatzetara, adibidez bermatu egiten da parekidetasuna, eragiketetan, eta bar. Orain datu batzuk emango dizkizuet, denboraren maparen antzeko bat, gero ikusiko dira hobeto, baina adibidez erakundeak berdintasunaren inguruan duen adierazpenari buruz dagokion lehenengo irudian ikusten dugu joera positiboa dela. Gero eta erakunde gehiago daude, plan espezifikoak dauzkatenak, ikusten dugu erakundeen 100 oso handi batek plana daukatela jada, eta gainera badakigu ez dagoela apalean, tresna praktikoa izaten ari dela. Ikusten baldin badugu genero ikuspegian, gauza bera, generoaren arabera banatutako datu estatistikoak, prestakuntza espezifikoa arloan, ikusten dugu horrek guztiak aukera ematen digula joerei buruz hitz egiteko. Lehen aipatu diren beste 2 kontu hemen, jarduketa protokoloak eta jazarpen sexista saiestekoak, ikusten dugu nola handitu egin den, eta baita ere generoak jardueran daukan eragina. Eta emaitzek erakusten digute, eta berriro ere esango dut, eta askotan pixkat gogaikarria da, erakundeentzat, modu internoan edo barnealdean egiten duzue, baina ikusten da oso lagungarria dela horrelako emaitzak argitaratzea eta ikustea eta partekatzea, ze horrek aukera ematen die beste erakunde batzuei ere horretan inspiratzeko eta ikusteko posible dela, eta horri ikusgaitasun bat ematea garrantzitsuatzat jotzen dut. Ikusten dugu joera positiboa dagoela, ikusi dugu pixka bate 10 item landu ditugu, eta 10tik 7 hobetu dute, eta beste 3 gehiago dute zerikusia galderen aldaketarekin. Ez da, ez dutenik hobetu, baizik eta galderak gehiago zehaztuta aldaketa batzuk egon direla, eta kasu batzuetan inkongruentziak ere ikusi ditugula. Hau da, adibidez, erakunde batek esaten du, esan dute 2013an eta 2016an
plana zeukatela eta 2021 batean ez. Ba, inkongruentzia horiek ez dute zentzurik edo gaizki galdetu dugu edo akats bat egon behar da. Badakizue azken urteko lan hau posible izan dela EDE fundazioak aukera eman digulako hain zuzen datu hauek aztertzeko eta lantzeko eta literalki ekarri dut EDE fundazioaren proposamena. Eta, bueno, zuekin partekatu nahiko genuke beste momentu batean, baina, bueno, galdera da, zer egin dezakegu, alde batetik checklist edo galdetegi horien autoadministratu horiek elkarrizketa pertsonalekin eta ukitu kualitatibo batekin osatzea. Beste alde batetik, 2021 batean egindako aldaketak mantentzea, 2024 begira, funtzionatu duten aldaketak mantentzea, ostera ezabatzea, 185tik gertu dauden emaitzak lortu dituzten itemak, eta horrez gain beste proposamen interesgarri bat da, eta galdera da, zentzurik duen erakundeetan erreferentziazko pertsona egonkor bat ezartzea, eta hobekuntzarako taldeak ere osatzea. Beraz, ikusten dugunez, checklist edo zerrenda hauekin zerikusia duen lana sakona izan dela, eta oraindik ere lana dagoela egiteko. Berdintasunaren arloan oso garrantzitsua da jazarpen sexistaren gaia, bai berriro ere erabiltzaileentzat, bai erakundeentzat. 2016an zerbitzuak eskaini zien protokolo eredu bat erakundeei, oraindik ez zekitelako oso ondo zer erantzun edo ez dutelako erantzun galdera horiek, eta gainera aukera eman zitzaien checklista edo galdera horiek ere pasatzeko. 2021 batean zuzenean pasatu da checklista, eta hemen daude laburbilduta egin diren 13 galderak. Erakundeek erantzun dituzten 13 galderak, eta beraz informazioa eman dute 13 galdera horien inguruan, 25 elkarte izan dira. Eta ikusten duzue, lehenengo galdera da ea jazarpen sexuala prebenitzeko koderik dagoen, beste bat izan daiteke plan horren inguruan informatzen den, eta erabiltzaileek lankidek horren berri daukaten, eta bar. Eta, gai hori buruzko informazioa eman diguzue, hau da, ikusten ari gara ja eskema, berdez eta laranjaz agertzen diren itemak, eta pixka bat positiboena azpimarratzeko, 2 diapositibatan, labur, positiboa da, eta ez da gutxi, badakigu jazarpen sexuala prebenitzeko jokabide kode bat dagoela, erakunde gehienek daukate, gainera salaketak eta jazarpen sexuala eta horregatik aurkeztutako salaketak atatzeko protokolo bat dagoela, badagoela zainketarako eta jarraipenerako batzorde bat, ziurrenik egongo lirateke beste zehaztapen batzuk jorratzeko galdera propos batzuk, baina uste dut 2022ko datuak oso interesgarriak direla. Logikoki, tresna bateratuak ere badauzkagu, eta hori oso positiboa da. Hala ere, hobetzekoak ere badauzkagu. Badirudi ez dagoela espazioen diagnostiko bat, ziurgabetasuna hautemateko espazio horietan, badirudi ez dagoela gobernu organoetan aurkezteko urteko txosten bat, horiek guztiei ez zaie referentziak egiten planetan eta komunikaziorako erabiltzen diren tresnetan, eta bar, ez dago harrera manualik eta komunikazio planetan, sentsibilizazio planetan ez daukagu presentzian dirik. Orduan, ebaluazioari dagokionez, iaz 2021 batean Oiana Bellidok, praktikaetan zegoen ikasle batek, esklusioari buruzko master amaierako lan bat egin zuen, eta hemen aurkeztu zuen oso interesgarria izan zen, emakumea eta esklusio residentziala Gipuzkoako errealitatearen analisia. Ez dut horretan insistituko, iaz aurkeztu zelako, baina, aitortuta daukagu zerbitzuan artikulu bat argitaratuko dela horren inguruan, emakumeari eta bazterketari buruzkoa. Uste dut, ikerketa horrek benetan merezi duela, ze zerbitzu horrek ematen dituen datuek ondo islatzen dute zein diren desberdinkeriak, horri buruz hitz egin dugu, ezta? Zertarako erabili daiteken hori, nolabait ikusgai jartzeko desberdinkeria horiek. Hemen daukagu ariketa bisual bat, baina ikusteko zer dagoen atzean, taula pilo bat dauzkagu, horrelakoak, aukera ematen dutenak, Oianak egindako lana aztertzeko eta aitortzeko, eta gainera, artikulu bat ere egongo da horren inguruan, eta oso interesgarria da.
genero eraginari buruzko txostenak agian administrazioan lan egiten dutenentzat ezaguna da, ze hain zuzen badago arautegi bat, bere garaian onetsi zen, eta jasota dago bertan generoaren eraginari dagokion txostena egin behar dela. Gaur egun badago zirriborro bat, dekretu berri batena, hain zuzen balorazio eta arreta hori antolatu eta egituratu egingo duena zerbitzu mailan, eta horregatik garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea, guk egin behar izan dugula genero eraginaren txosten hori. Ez bakarrik derrigorrezkoa delako, baizik eta aukera eman digulako aintzat hartzeko ze aspektu eta ze alderdi eduki behar ziren kontuan zirriborro hori egiterako orduan, diseinatzen ari garen arautegi horretan, zein den markoa, ze faktore hartu behar diren kontuan, zein diren dauden desberdinkeriak, eta zein neurri proposatzen diren berdintasunaren alde. Hau adibide bat baino ez da, baina, pixka bat metafora klasikoa erabilita, betaurrekoak jantzi eta derrigorrez aztertu behar diren faktore horiei buruz hitz egiteko. Gainera, berdintasun organoaren eskutik egin genuen ebaluazio bat, uste dut ezagutzen dituzuela, indarkeria matxistaren biktimei arreta emateko zerbitzuen ebaluazioa da. Ebaluazio egin zen zerbitzu guztiena, Foru Aldundiak kudeatzen dituen zerbitzuenak, asko hemen zaudete ordezkatuta, eta hemen kopiatu dut hasierako paragrafo hietako bat, EDE Fundazioak egin zuena, eta, azpimarratzen dena da, ebaluazio hau konpromiso batetik abiatzen dela, ez? Berdintasunaren organoaren eta politika sozialen departamentuaren artekoarena, ezta? Eta horrek informazio asko ematen digu, alde batetik egiten zen lan arrenaren inguruan, eta hobetu nahi ziren alderdien inguruan. Hain zuzen, hobetu beharreko alderdien artean, AMUM taldea sortu zen, erakundeak dira protagonista talde honetan, lan teknikoa egiten du, eta indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta emateko talde tekniko bat da. Helburua da, lehenik eta behin, hasiko gara, nortzu dira parte hartzaileak, indarkeria matxista den arloko zerbitzuak ematen dituzten zerbitzuetako arduradunak. Teorian, hilero biltzen da, gero egia esan ez da betetzen, baina, bi funtzio nagusi zituen, alde batetik, ebaluazioa eta gero egin beharreko ekintzak sustatzea, eta bestetik, lankidetza eta sarearen ikuspegi partekatua indartzea. Baina hori iazkoa da, eta ez dute egia esan informazio hori errepikatu nahi, eta orain joango gara urtengoa ikustera, eta egia esan oso harro gaude, eta erakundeak ere oso pozik egon behar dira aurten lortu dugun emaitzarekin eta egin dugun lan onarekin. Orduan, urte honetan martxan izan ditugu prozesu garrantzitsuak, baina esango nuke bi hauek direla garrantzitsuenak. Alde batetik, talde horretan dauden erakundeek oso lan sakona egin dute, hain zuzen, momentu honetan dokumentu fisiko bat eukitzeko laster aurkeztuko da, datorren hilabetean, eta, emakumeen indarkeria matxistaren kontrako gakoei buruzkoa da. 21 printzipio eta 123 gomendio praktiko jasotzen ditu, orduan ez da bakarrik teoria, gomendio praktikoak ere baditu. Eta azkenik, azpimarratuko nuke ere bai adierazleen sistema. Hemen ere lan handia egin dute elkarteek, eta pixka bat borroka edo erronka izan da neurtzea, nola lortuko dugun neurtzea guk lortu nahi ditugun eragin horiek indarkeria matxista jasotzen duten emakumeak artatzeko zerbitzuetan. Hori eginda dago, falta da pixka batzen izango diren aginte kuadroak, azpimarratzea, berriro elkarteko nahi iristeko egin duten lana, eta nik uste dut oso adibide ona dela erakusteko egiten ditugun ebaluazioek daukaten fruituaz, ez? Ez dira alpaletan geratzen, eta kasu honetan adibidez, erabilgarriak izan dira, 2 dokumentu sortzeko, eta oso harro gaude dokumentu hauekin. Gainera, aipatu behar da, prozesuan erakunde guztiak eta ordezkaritza lana egin duten pertsonek, aukera eman dutela, errealitate egiteko eskatzen zaizkigun enkargu horiek, eta garrantzitsua da guztien lana azpimarratzea. Mila esker guztiei.
Eskerrik asko, Iker. Vale. Ya te está metiendo presión. No. Barkatu, amaieran presio egin dizut. Norbaitek zerbait nahi duen komentatu. Bueno, egia da, gaur hemen zaudeten gehienak, sareko erakundeetatik zatoztela, eta, bueno, Ikerrek eskaini dizkigun eduki horiek, que ya os sonarán, y para quien no los conozca, no. Beraz, eskaini zaizkigun edukiak ezagunak direla gehienentzat, baina, bueno, ezagutzen ez dituzuen ontzat ere, aukera ematen dizue ideia orokor batzuk hartzeko. Txatean uste dut ere ez dagoela, orduan jarraituko dugu programarekin, bai? Orain daukagu goizaren lehenengo mahai ingurua, eta horretarako, parte hartuko dute Asier Tutorrek, Izan Fundaziokoak, Yolanda Urzelai, Zabaltzen Sartu, eta Gracia Requejo EDE Fundaziotik, bai? Orduan nahi baduzue joan jaisten, eta pixkat dinamizatzen edo, bakoitzak egingo du bere aurkezpena eta gero amaieran denbora ematen badu, galderaren bat luzatuko da. Eta dinamizazio horretan egongo da Garbine Delgado. Garbine Delgado ere gizarte inklusioko eta indarkeria matxistaren arretako zerbitzuko langilea da, teknikoa, psikologoa, eta bere burua feministazat aurkezten du, genero berdintasunean ere ikasketak ditu, eta berdintasun teknikari bezala ere lan egin izan du. Berdintasun politikak bultzatzen, eta baita xede berdinarekin arlo komunitarioan ere jardun izan du. Eta, besterik gabe, orain esertzen bianean, eske. Tengo bolsillo, Hortaz, Garbina, nahi bauzu hasiera eman? A ber? Toki non dagoen? Bai, entzuten da. Bale, ba. Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko Asier, Yolanda eta Grace etorteagatik, eta, niri tokatzen gaita purtsu batzuek aurkestea, egingo duguna izango da aurkezpen bakoitzaren ostean, tartetxo bat utziko dugu galderak badauden egin alizateko. Ados? Orduan hasiko naiz, banaka mahaiaren inguruan serita gauden pertsonak aurkezten. Asier Tutor, Izan Fundaziotik dator, eta informazio zientzietan lizentziatua da Euskal Herriko Unibertsitatetik. Izan Fundazioaren gizartearekiko kanpoko komunikazio eta konpromiso prozesuaren arduraduna da. Pertsonen kudeak eta prozesuko kidea eta erakundeko berdintasun taldeko partaidea. 17 urte daramatza Izan Fundazioan lanean. Asier, zurea da hitza. Oso ondo. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaileek, Gipuzkoako Foru Aldundiari, zizeri gure erakundean pentsatu izanagatik, hemen egoteko, inguru honetan. Nere interbentzioa 3 ataletan banatuko dut. Hortxe. Lehenik eta behin berdintasunaren aldeko ibilbidea hitz egingo dut, labur bada ere, klabeak izan ziren erabaki batzuek aipatuz. Beste, berdintasun taldearen osaera, prestakuntza eta diagnostikoa eta ondorioz etorri ziren bi berdintasun planen inguruan. Bigarrenik, praktika ona baten eren deskribapena egingo dut, eta azkenik, garrantzitsua iruditzen zaitere, sarean berdintasuna bultzatzeko abantaiak ere gora aipatzea. 2012 urtean, lehen berdintasun plan bat diseinatzeko lehen pausuak eman genituen Izan Fundazioan. Ordura arte egia da, berdintasunarekin erlazionatutako jarduera batzuek eginak genituela, baina forma eman nahi genion pixka bat guzti horri. Azken batean, plan estrategikoaren barruan sartu, eta beraz erakunde guztian zabaldu berdintasunaren kudeaketa hori. Zer eginda geneukan, eta horietako gauza batzuek oraindik ere mantentzen direnak, adibidez,
kasu honetan, izan fondazioaren kasuan, emakume batek du zuzendaritza kargua. Plantilla paritarioa dugu, 60% emakumezkoak dira eta 40% gizonezkoak. Bestalde, sexuaren araberako diskriminaziorik eza erakunderen misioan, ikuspegian eta balioetan ere barneratuta dago, beraz, printzipioz mintzak gure filosofiaren parte da. Eta hizkuntzaren eta irudien erabilera ez sexista ere, behintzat saiakerak egiten ari ginen orduan. Pixka bat horren inguruan lan egiteko. Lehen pausua zen izan zen, une klabea izan zen gainera, berdintasun talde bat osatzea. Diagnostiko eta berdintasun planean, bereziki parte hartzea aktiboa izango zuen eta duen, gaur egun ere, taldea. Tamaina operatiboa izan martzuen, etzen bakarrik izan behar, kasunetan zuzendaria eta beste demagun 2 pertsona, baizik eta, kasu honetan pentsatu genuen 7 pertsonak osatu behar zutela talde hori, 5 emakume eta 2 emakumezko. Eta batez ere garrantzitsua zela erabakitzeko ahalmena izan martzuela talde horrek. Etzen itxura egiteko talde bat, baizik eta bertan erabakitzen zena, entidadeak kontutan hartu hartzuen. Konposizioa pentsatzerako orduan, ere kontutan hartu genuen programen ordezkaritza edo bertan egotea. Gu hainbat programa ditugu, Gipuzkoan, eta batzuk Donostin, Hernanin, kokatuta, Lasaon ere kokatuta daude, eta nahi genuen azan, behintzat programa horietako ordezkariren bat edo talde horretan egotea. Motivazioa noski, kiden motivazioa ere ezinbestekoa zela uste genuen, eta azken batean, entidadeko berdintasunerako kudeaketaren motorra izan martzuen. Bai. Bueno. Bigarren pausua edo, kasu honetan oinarrizko prestakuntzarekin du erlazioa. Guk ez genuen prestakuntzarik berdintasunean, eta ezinbestekoa iruditu zitzaigun prestakuntza hori jasotzea. Kasu honetan aholkularitza enpresa baten laguntza izan genuen, hori ere azpimarratu nahiko nuke ere, laguntza jasotzea alde hortatik ezinbestekoa iruditzen zaigu. Bestalde erakundeak erraztasunak eman zituen, lekualdetik, Donostian eta Hernanin antolatu ziren prestakuntza saioiek, eta gainera ordutegi desberdinetan. Batzuek goizez egiteko aukera izan genuen, beste batzuk arratsaldez. Beraz, entidadea behintzat argi zeukan eta garbi 100% parte hartu hartzuela prestakuntza horretan. Gainera, etzen aukerakoa, berdintasun taldeak erabaki zuen formazio edo prestakuntza hori nahitaezkoa izan martzuela. Eta beraz, 100% hartu zuten parte. Gaien inguruan, lege esparrua hitz egin genuen, behar bada gai igual astunena edo, baina kontestuan jartzeko garrantzitsua ere, genero estereotipoez edo rolez ere hitz egin genuen. Berdintasun planaren proiektuan nondik nora joango zen, diagnostikoa ere, eta hizkuntzaren erabilera ez sexista berriro ere ateratzen gai bezala. Hemen dituzue argazki batzuek, formakuntza edo prestakuntza horien inguruan. Eta hirugarren momentu edo klabea, kasu honetan diagnostikoarena izan zen. Diagnostikoa egitea azkenean guretzat oso garrantzitsua zen, ze, irabazi asmorik gabeko erakundea gara, eta badirudi gure barnean, gure lan egiteko moduan, berdintasuna ere sartuta edo barneratuta egon behar duela, ezta? Bai, seguronik horrela zen, baina, edo behintzat saiatzen ari ginen, baina azterketa sakon bat egitea beharrezkoa zen. Datu pila bat jaso genituen, 4 alderdietan, alde batetik, langileak hartu genituen kontutan, erabiltzaileak noski, bolondresak eta komunikazio korporatiboa ere. Langileen arloan, gu betidanik pentsatu izan dugu lan talde mistoak
izan behar direla, emakumez eta gizonezkoez osatutako lantaldeak, terapeutez ari naiz. Azkenean talde horietan emakumezko eta gizonezko erreferenteak eukitzea positiboa dela uste dugulako. Adinaren konparaketa hemen ikusten duzuen pixka parekietasun hori, ez? Praktikamente 60 emakumezkoak, 40 gizonezkoak, baina bi generoak edo daude ordezkatuta programa guztietan. Adinarekin konparaketa egiterakoan, etorkizunean edo orain, ez? Ze diagnostikoa urte batzu ditu, eragina izan zezakeen datua azaleratu zen. Langileen artean ikusten duzuenez gizonezkoen adina emakumezkoena baino handiagoa da, beraz piramide bat irudikatuko bagenu bezala, basean gizonezkoa ditugu zaharragoak emakumezkoa baino, ikusten duzue justu kontrakoa gertatzen dela. Horrek ze suposatuko duen, konturatu ginen urte batzuetara, jubilazioak kontutan hartuta, emango diren jubilazioak momentu 2 urtetan guztiak gizonezkoak izango dira. Eta beraz, hori ere entidadeak baloratu beharko du pixka bat, hori nola kudeatu. Erabiltzaileen inguruan, betidanik, gure zentroetara emakume gutxiago etorri izan dira. Eta gainera emakumeak normalean okerrago iristen dira eta babes gutxiagorekin. Hori ere bagenekien, baina hain garbi ikusteak, hemen ikusten den bezala grafika honetan, gero azalduko dudan praktika honean ere eragina izan zuen. Hartu genuen 2012ko abenduaren 31ko argazkia, zenolako emakume zenbat gizonezko genituen hainbat programatan, eta argazki hori bera 4 urte atzeraka nola zegoen. Emakumeren bat gehiago ikusten da hor datuetan, baina ikusten duzu gizonezkoak nabarmen gehiengoa direla. Bolondresetaz hitz egiten badugu, justu alderantziz, emakumezkoen presentzia askoz handiagoa da. Gainera gehienak erabiltzaile izandako senideak dira, eta hemen garbi ikusten da emakumezkoaren edo emakumearen rol hori, zaintzailearen rol hori. Komunikazio korporatiboari dagokionez, 3 urteko txosten hartu genituen, aztergai, gure webguneak, baita esku horri edo folieto bat, bideo korporatibo bat eta PowerPoint bat. Pixka bat horien analizia egin genuen, eta esan ziguten esfortzuak egiten genituela hizkuntzaren aldetik, personas usuarias edo usuarios eta usuarias, olako hitzak erabiliz, baina adibidez, bitxikeri gisa, guk urteko txostenetan beti aipatzen dugu lehenengo horrian zita edo ospetsu bat, eta konturatu ginen, beti urteko txosten ez bakarrik 3 horietan, baizik eta aurrekoetan ere guztiak gizonezkoak zirela. Orduan beraz ez da bakarrik hizkuntza egoki erabiltzearen pixka bat hori buruan ukitzea, baizik eta ere emakumei ere, kasunetan, bizibilitatea ematea. Diagnostiko horren ondoren, etorri ziren ondoren 2 berdintasun planak, 2014-2017 eta 2018 eta 2022. Dakizuenez, emakunderen entidade kolaboratzaile bezala izan da, 2 urtez behin, betetze mailaren txostena aurkeztu behar dugu, eta guk gure erakundean 4 hilabetez behin edo kontrolak egiten ditugu, planifikatutako jarduerak egin diren edo ez aztertzeko, ez badira egin zenolako media korrektora edo delakoak jarri ditzazkegun martxan. Praktika ona, lehen esan du Sheilak ez, empoderamiento, guk hori zen genuen kasunetan, erabiltzaile emakumezkoekin egin, ezta? Kasunetan, martxoaren 8 aukeratu genuen, nazioarteko emakumeen eguna, lehen aldia zen, alde batetik, egun hori gure erakundean ospatzen genuela, eta bestalde, lehen aldia zen ere, jarduera hori, orain esplikatuko dudan jarduera hori planteatzen genuela. Beraz, alde hortatik, berria zen edo nobedoso. Lehen aipatu dudan bezala, betidanik atenditzen ditugun adikzio arazoak dituzten pertsonen artean, 4 tik 3 gizonezkoak dira, eta bakarra emakumezkoa.
Horrek esan nahi du gizartean emakumezkoak ez dutela adikzio arazorik? Ba, ez da horrela. Argi dago. Hemen, bai aipatuko nuke, genero mandatoak edo rolak izugarrizko pisua duela gizartean eta baita gu bezalako erakunde batean. Genero mandatuak zer diren? Bueno, oso hitz, oso saldi gogorra da, baina hola dio, edo honek edo hau ez nahi du. Gizonak eta emakumeak nolakoak izan behar duten transmititzen duten mezu sozialak dira. Jaiotzean esleitutako sexuaren arabera, munduan egoteko modu zuzena eta okerra deskribatzen dute. Bueno. Emakumea bazara, kasu honetan, zure buruaren gainetik beste pertsona batzuek zaindu behar dituzu. Zaintzailea izan martxara, ama, ona noski, emazte bikote perfektua. Emozionala zara batez ere. Hau da, pixka bat, jartzen den etiketa edo, genero mandatu horiek kontuten hartuta. Gizona bazara berriz, boterea duzu, kontrola, indarkeria eta batzuetan agresibitatea erabiltzen dituzu gatazkak konpontzeko edo arautzeko. Babesa eta segurtasuna ematen duzu. Bueno, desberdintasun horiek adikzioen mundura eramaten baditugu, diferentziak ere nabarmenak dira eta gu hortaz ere kontziente izan ginen. Emakumeak kasunetan erru eta lotxa handiagoa adierazten dute adikzio bat dutenean, gure zentroetara etortzen direnean. Zigorra eta gizartearen gaitzespena sufritzen dute. Estigma eta bazterkeria handiagoa. Besteak beste horregatik uste dugu konsumitzen dituzten sustantziak legalak direla, kasu honetan alkohola edo antidepresiboak edo pixka bat legalak konsideratzen diren sustantziak eta gizonezkoak gehiago konsumitzen dituzten sustantziak ilegalak izaten dira. Eta askotan emakumeen mendekotasun arazo horiek oharkabean pasatzen dira, baita ere emakumeentzat beraientzat ere. Bueno, arrazoi guzti Por todo ello, muchas mujeres egin genuen pixka bat hausnarketa. Beraz, iristen direnei bizibilitatea eman nahi genien, oso ausartak direla gogoraraziz, eta nola egin genuen, kasu honetan talde terapeutikoetan ze ekitaldi antolatu genuen, zabaldu genuen, emakumeen artean, eta gonbidatu genituen emakume horiek parte hartzera. Zergatik uste dugu praktika berritzailea dela? Lehen aipatu dut, ezta? Lehen aldia zen horrelako jarduera bat antolatzen zela, eta gainera adikzioen eta gizartearen ikuspegi androzentrikoarekin hausten genuen. Hau da, adikzioen arazoak, emakumezkoek ere badituzte adikzio arazoak, bai? Naiz eta askotan ez ikusi, edo, bai? Bueno, eragina aldetik, kasu honetan, 40 emakumeek hartu zuten parte, jardueran, gainera profesionalen babesarekin. Emakumezko profesionalek ere babesa eman zuten, eta gero ikusiko ditugu argazki batzuek, baina oso ekitaldi eta jarduera polita izan zen. Emakume horiek gainera harridura ere eta eskerrona adierazi ziguten zetzuten horrelakorik espero. Ez bai daude ohituta horrelako jardueretan parte hartzen. Erabiltzaile gizonezko batzuek ere, kuriosidadea eta nahia ere azaldu zuten pixka bat jarduera hori ere babesteko, eta ordutik urtero errepikatu izan dugu. 2020an egin genuen lehen aldiz, 2021an egin genuen eta aurten ere egin dugu. Ze mezu ere iritsi zitzaizkigun, egun hortan, besteak beste emakumeek esaten ziguten gai sensible batzuetaz hitz egiteko emakumeez osatutako taldeak nahi zituztela. Kontutan hartu behar dugu kasu askotan, adikzio arazoa dituzten emakume horien artean ere tratu txarrak egon direla, eta beraz gizonezkoren bat taldean baldin badago, askotan igual ez dira libre sentitzen duten guzti hori azaltzeko. Beraz, hori izan zen ere beste jasotako mezua. Azken batean, hemen dituzu argazkiak, jarduera horrena, hauek dira profesionalak,
Eta, bueno, horrek zer eragina izan zuen, ez? Lehen esan dizue, 40 emakumeek hartu zutela parte, horiek dira datu kuantitatiboa, baina kualitatiboki nik uste dut garrantzitsuena izan zela, mendekotasun arazoak, adikzio arazoak dituzten emakume horiek mobilizatzea lortu genuela, edo behintzat horrela uste dugu, ez? Eta gainera zentroetan ikusaraztea ere eragin zuen. Nola? Esan bezala martxoaren 8ko ekitaldi horrekin. Bestalde Hernanin, hemen gaudela, kulturarteko plaza feminista inauguratu dute duela aste batzuek, eta bertara joan ziren adibidez alkoholismo arazoak dituzten emakume batzuek. Han beste prestakuntza eta zalantzak argitzeko aukera dute, espazio propio bat beraientzako. Bestalde, gu badugu programa bat eraiki deitzen dena, adikzio arazoak dituztenak, pertsona dira eta baita gaixotasun mental larria. Bueno, kasu honetan, jasotako merzu horren ondorioz, osatu genuen emakumez osatutako talde bat, bai. Eta gainera uste dugulako, eta ere garrantzitsua iruditzen zait, emakumeen alduntze horretan, gizonezkoen artean sensibilizazio jarduerak egitea ere garrantzitsua dela, irudi biziak elkartearekin bat eginik edo beraien laguntzarekin antolatu genituen edo antolatu genuen bideoforum bat, bi filmeekin, kasu honetan El pan de la guerra, Afganistanek inguruan hitz egiten duena eta volver a empezar, eta bertan 180 erabiltzaileek hartu zuten parte, gizonezko eta emakumezkoak. Han azaldu ziren gaie gainera talde terapeutikoetan ere eragina izan zuten eta horietaz ere hitz egin zen hurrengo egunetan. Lehen ez genituen olako gauzarik egiten. Beraz, argi dago eta esan daiteke 2020ko martxoaren 8 horrek eragina handia izan zuela orain talde terapeutikoetan bizi dugun errealitate horretan. Bueno, eta amaitzeko, bai aipatu nahiko nuke ere sarean lan egiteak duen garrantzia, ez? Oportunidades, aukerak baditugu, sarean gure berdintasun kudeaketa hori partekatzeko. Hemen dauzen entidade batzuek ere sarearen kide dira, baina iruditzen zait aipatzekoa ere badala, ezta? Kasu honetan bai sarea, emakunde bultzatutako sarea da, 72 erakunde daude momentu honetan, enpresa gainera eta erakunde oso desberdinak, enpresa handiak, enpresa txikiak, hirugarren sektoreko entidadeak txikiak, handiak ere, baina azkenean horrek ematen dio pixka bat botere hori, ezta? Eta lehen Seilak aipatzen zuen hori, ez? Bertan sentitzen deguna da zainduta gaudela, sarearen babesa dugula, eta goxotasun hori ere, ez? Berak aipatzen zuen goxotasun hori ere sentitzen dugu bertan. Aldi berean ere motivazio puntu bada ere, askotan biltzen garenean eta oso motivatuta ateratzen zara handikan, porque ikuste dituzu gauzak egite dituzten beste elkarteak, esatuzu, nik hori ere igual planteatu dezaketen elkartean, beraz, aukera bezala oso interesgarria iruditzen zait eta horregatik aipatu nahi nuen interbentzionetan. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko Asier, tarte bat utziko dugu galderaren bat egonezkero, orain egiteko. Mikroa badaukagu eskura, ez da, bale. Vale, bestela ingo duguna da, Yolanda, te voy a dar paso a ti, y luego también... Bestela, Yolanda, hitz emango dizut eta gero Graziari. Asierrek zutik egin nahi izan du, baina eserita egin nahi baduzue, arazorik ez daukazue. Lehenik eta behin Yolanda hasiko da, eta gero Graziazuk nahi duzun moduan egin gozu. Yolanda Urzelai, pedagogian lizentziatua zara, 13 urte daramatzazu lanean hezitzaileen moduan zabaltzenen, besteak beste lan taldean eta prestakuntza taldean. Erakundean lan taldearen pilotuan ere bazat nubiltza lanean, berdintasun batzordean hain zuzen. Eta
zuen entitatearen jardun bide egokia aurkeztuko diguzu. Lankide bat etorrin berzan, ezin izan dau, orduan tokau jatan eri. Nahiko nerviosa da, ze beti egon nazor entzule modun, eta oin tokau jata omen, ponente modun jartzia, zake espero dut ondo itxia. Barkatu nervioak eta hoi. Jarraituko dut gazteleraz, igual erresa hoitzen jatan eri, olako teknikoak eta komentatzeko nahiago dut erderaz eitxia. Vale, pues como bien... Esan dudan moduan, berdintasuna txertatzeko moduaz hitz egingo dut, gure zabaltzen entitatean txertatzeko moduan. Eta gero, emakume talde batekin genero ikuspegia eskuartze horretan sartzeko moduaz hitz egingo dut, jardunbide egoki gisa. Zabaltzen sartu, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da, eta sartu taldea sortzen dugu beste zenbait erakunderekin batera. Bazterkerian eta bazterkeria arriskuan dauden pertsonen gizarteratzean lan egiten du. Gizartean leku berdinzaleagoak topatzeko. Kooperatibaren zeregina 2007an hasi zen, berdintasunaren arlokoa behintzat, eta uste genuen berdintasunak entitatearen alor guztietan landu beharra zegoela eta txertatu beharra zegoela. Egokitu egin behar genuen entitateko langile guztien egoera, gizartean ditugun egoera berrietara. Uste genuen halaber, berdintasunaren ikuspegi guztia proiektuetan islatu egin behartzela era zuzenean eta bestela zeharkakoan. Gaur egun, 4. berdintasun plana ezartzen ari gara. 4. plana ezartzeari dagokionez, zertzela batzuk aipatu nahiko nituzke. Azken urteotan ezarri ditugun guztien artean, bazegoen zerbait baloratzen genuena, bereziki, eta horixe zen haustura bat egitea. 2007an hasi zen prozesu hau esan dudan bezala, eta orduan birplanteatu egin genuen, ordura arteko izan genuen antolaketa piramidala. Eta erakunde berri bat sortu nahi genuena, pertsonetan oinarritutako egitura, antolakuntzako egitura bat zuena, jende guztiari pixu eta garrantzi bera emateko. Hainbat elementu kontuan hartu behar ziren, esaterako konpromisoa parte hartzea, eta elkarrekiko eta talden arteko zainketa. Piramide itxura horri buelta eman genion, eta oinarri aktiboa aktibatu genuen eta zenbait esku hartze talde sortu genituen. 3 alorretan egiten dugu lan, gizarteratzea eta komunitatea eta lagun egite psikosoziala egiten diogu pertsonari. Prestakuntza taldeak lan egiten du prestakuntza kualifikatuak antolatuz lanerako eta eskuartze sozioedukatiboak. Eta azken taldeak lagun egiten die pertsonei lan munduratzerako eta bestela lan merkatuan lehen esperientziak izan dezaten laguntzen diete. Izan ere lan munduratzean gaur egun hobe dugu lan merkatuko lehen esperientziez hitz egitea eta ez txertatzeaz izan ere kontratatuak ditugun bezalakoak direlako. Pilotaje taldean partekatu egiten da, beste taldeak zertan ari diren, laguntza eskatzen dugu, zalantzak azaltzen ditugu, zailtasunak, eta hor partekatzen ditugu beste 3 taldeen esperientziak. Eta azkenik talde ekonomikoa dugu, hori ere oso garrantzitsua da, magia egiten baitu, markatu, diruarekin mundu guztiari heltzeko baliabide ekonomikoak. Horretan datza gure berdintasunaren lana, eta modu honetan ari gara txertatzen perspektiba hori gure erakundean. Beste erakunde batzuk baliatu ditugu
esaterako Reasen ekonomia feminista eta solidarioaren alderdia. Eta hausnartu arazi egin digute, hemengo gako hauen inguruan, ze erronka eta ze ahulgune ditugun kooperatiban. Kontziente izan behar dugu antolakuntzan indarkeriak gerta daitezkela, genero indarkeriak, esaterako lanak banatzean, identifikatu egin behar ditugu gainera, erabakiak non hartzen diren, espazioak nolakoak diren, informaziorako sarbidea nolakoa den. Eta hausnarketa hori guztiak izan genituen, heltzen zitzaizkigunen hausnarketa horiek haiekin hitz egin ondoren, eta horrek eraman gintuen beste egoera batera, neurri batzuk hartzera egin zuzen. Prestakuntza batzuk egiten ari gara, genero berdintasunaren ingurukoak, baina guk prestakuntza pilulak esaten diegu. Ikastaroak baino gehiago saioak edo hitzaldiak dira, motzak, oso laburrak, baina sakondu egiten dutenak gai zehatz bat, horregatik esaten diegu pilula eta ez ikastaro. Protokolo guztiak berrikusten ari gara, laugarren planean ginen eta orain protokolo guztiak berrikusten ari gara. Indarkeriaren kontrakoa, lanekoak, kontziliazio neurriei buruzkoa, orain erronkak aztertzen ari gara, kideen arteko harremanen inguruko erronkak, eta definitu nahi dugu zer izan nahi dugun kooperatiba gisa eta zer ez dugun izan nahi. Une horretan txegaude orain. Horrek guztiak eraman gaitu birdefinitzera edo testuinguruan jartzera zer hiru ardatzetan egiten dugun lan barkatu esku hartzean. Uste dugu erakundean berdintasuna ezin dela ulertu pertsonekiko bitartekaritzan ere txertatzen ez badugu. Funtsean ardatz ugari ditugu lanean, baina hiru zehaztuko ditugu garrantzitsuenak diralako edo ondo azaltzen dutelako zein den gure metodologia. Lehena da zeharkakotasunez lan egitea. Geure buruari begiratzen diegunean, gure privilegioei erreparatzen diegunean jaio gaienen tokian jaiotzeagatik, konturatzen gara erreztasunak izan ditugula ikasketetarako eta bar. Eta begirada hori txertatu egin nahi dugu hartatzen ditugun horiekin ere. Uste dugu pertsona bakoitzaren abiapuntua berezkoa dela eta ezberdina, eta aldagai ugari daudela eragin egiten diona pertsona horri, eta baldintzatzen dituenak zein behar izango dituen eta ze eskari egingo dizkion zerbitzuari. Hortxe daude, klasea, generoa, etnia, prestakuntza, administrazio egoera, esperientzia lanekoa, alean datorrena eta sarerik gabekoa dena, eta ondorioz, ilegal sartu denez, inolako prestazio ekonomikorik ez duena. Oso era ezberdinean lan egingo da batekin eta bestearekin. Beste adibide bat, kontura zaitezten nola txertatzen dugun begirada hori gure metodologikoan. Ez da gauza bera, pertsona bat ama bakarra bi seme alaba dituena eskolan, autonomoak direnak eta baliabideak dituena, edo ama bakar bat bi seme alabarekin prestazio bat duena, baina bi seme alabek autismoa badute. Kasu errealak dira eta oso errealitate ezberdinak dira. Horrik baldintzatuko digu erabaki oro. Pertsona horren inguruko erabaki oro eta nora heldu nahi duen pertsona horrek ere bai. Garbi gelditu ez badin bada, gero galdetzerik ere baduzue. Bigarren ardatza bizitzaren jasangarritasuna da, hain zuzen. Honen bitartez, erdigunean jartzen ditugu emakumearen beharrak. Emakumearen autodeterminazioa, hau da, emakumea bera da erabakiak hartzen dituena eta bere indarrak eta potentzialitasunak topatuko dituenak bilatzen dituen helburuetara eta xedeetara heltzeko. Ibilbidea, protagonismoa berea da, beti berea.
berak ezarriko du laneko erritmoa, nahi duena, nahi ez duena. Eta berak baldintzatuko du guztia. Emakumeak bilatzea nahi dugun zeharkakotasun eta autodeterminazio horrekin berrikusi egiten da beti prozesu hori. Alerta egon beharra daukagu oso adi egiten ari garen horrekin. Beraz, hautsi egin behar ditugu aurretik genituen estereotipoak, aurreiritziak. Naturaltzat jotzen dugun hori guztia zalantzan jarri behar dugu. Agian mundu guztiak ez duelako iritzi edo ikuspegi bera izango. Autonomia eman beharra dugu eta balioa ere bai pertsonari. Saiatzen gara hausten ikuspegi binarioa. Gaur egun gizartean nagusi dena guztia ez da maskulinoa, femininoa, atzerritarra eta bertakoa. Beti saiatzen gara hausnartzen eta ia hilabetero egiten ditugu asambleak, zeinetan genero ikuspegia mahai gaineratzen den ia beti, eta berrikusi egiten dugun gure eguneroko jarduna. Horixe estereotipoak zalantzan jartzen ditugu, pertsonari lagun egitean, era autentikoan laguntzen saiatzen gara, erabakiak pertsona horrek arditzan saiatzen gara, eta guk buruan ditugun eskemak hausten saiatzen gara beste realitate batzuk kontuan hartzeko inguruan ditugunak. Nola kudeatzen ditugu hiru ardatz horiek, autodeterminazioa guzti hori? Metodologia malgu baten bitartez lantzen dugu. Egokitu egin behar dena, aldatu egin behar dena, pertsonaren erritmoetara egokitzeko, haren testuinguruari doitzeko. Metodologia feminista bati jarraitu behar dio. Interkulturala izan behar du eta partaidetzakoa ere bai. Horrekin esan nahi dut, gu beti lagun egiten ari garela. Ez gara esaten ari zer egin behar duen. Paternalismoa, maternalismoa desagerrarazi nahi dugu. Ez dugu salbatzaile konplexurik behar. Ez diogu guk esan behar zer egin behar duen, edo ez dugu agindu behar. Hori desagerrarazi nahi dugu paradigma hori. Etengabe aldatu egin behar dugu, prozesu dinamikoa behar dugu, errealitate berritara egokitzeko eta pertsona horren testuingurura doitzeko. Zein da abiapuntua? Edozein lanetan metodologiaren oinarria pertsona da. Zer emakumerekin ari garen lanean. Saiatzen gara haren errealitatea, potentzialitatea ikusten eta horretan oinarrituta lagun egiten ark nahi duen helmugara heldadin. Unean behar duena lortzeko. Taldea, kolektiboa, oinarri lehena eta gailena da pertsona horren lanean. Banakako ibilbideak dira, baina ibilbide kolektibo bat ere diseinatzen da gero. Alde batetik bestera ziklo batean mugitzen gara. Izan ere taldea emakume hauentzat babesgunea da. Parte hartzeko abiapuntua. Esan dudan moduan, protagonista beti pertsona da eta pertsona horrek ezartzen du erritmoa, hartzen ditu erabakiak eta prozesu guztiak gidatzen du bere ibilbidearen jabe izateko. Hori da apur bat gure erakundearen lan egiteko modua. Hona hemen orain jardunbide egokia. Proiektuetako baten barruan zaila egin zitzaigun zein erabakitzea, baina erabaki genuen sendotu aldi berean zela egokiena. Aldundiak
eta Europak sustatzen du ekonomikoki. Eta hemen ikuspegi intersekzional hori emakumearen autodeterminazioarena eta inguru inklusioarena txertatuta du eta horregatik hautatu du hau zuei aurkezteko. Sendotu aldi birean proiektu handi samarra da, 9 urtetik gora daramana lanean eta bertan kualifikatzeko prestakuntzak egiten dira enplegurako, baita sozioedukatiboak ere. Eta azken horietako adibide bat ekarri dugu, Elgoibarren egin genuen bat zehazki. Emakumea ahalduntzeko tresna gaztelania izan zen. Aitzakia gisa hartu genuen, bertatik abiatuta, emakumeak ahalduntzeko. Kontuan izan, emakume migratu askok ez dutela hizkuntza hori ezagutzen, batzuek ulertzen dute, baina ez dute hitz egiten, batzuk analfabetoak dira gaztelaniaz, ez dakitelako irakurtzen, batzuek jatorrizko herrialdeetan ezin izan zuten eskolara joan eta ez zituzten letrak ezagutzen, eta horregatik gizarteratzeko eta gizartean parte hartzeko oinarrizko elementua hizkuntzaren ezagutza zela pentsatu genuen, horregatik aukeratu genuen gaztelania aitzakia moduan. Prestakuntza kualifikatzaile eta sozioedukatibo horiek egiteaz gain, lagun egite psikosozial bat dago, beharrezkoa da bide guztian. Abia puntua emakumeentzako espazio seguruak izaten dira, espazio ez mistoak, emakumeak seguruago sentitzen direlako parte hartzeko emakume zinguratuta duenean. Eta horregatik emakumeentzako bakarrik egin genuen talde hori, elkarrekin ikas zezaten eta sareak egun zitzaten haien artean. Gaztelanianen tresnaren bidez, zeharka landu ziren beste zenbait gai, haiek eskatzen dituztenak, zailtasun gisa ikusten dituztenak, eta babes sareak ere sortu ziren epertain eta luzean komunitatean parte har dezaten. Kasu horretantxe, Elgoibar. 9 urte daramatzagu proiektu eta programa honekin, emakume askok hartu dute parte, batzuk atera dira, batzuek beren erritmoak ezartzen dituzte, beren beharrak dituzte, esaterako amatasuna, eta orduan bat atzera eta aurrera ibiltzen dira, baina gu etengabe lanean aritu gara. Prozesu honetan guztian gaztelania ikastean ikusi duguna da amaieran lider talde moduko bat sortu zela, urrats bat harago heldu nahi zutenak. Elkarte bat sortu nahi zuten, gure laguntzarekin, elkarte bat sortu zuten, hain zuzen, Loreak izenekoa. Elgoibarko emakume migratuen lehen elkartea izan zen, eta referente izan nahi zuten Elgoibarrera heltzen diren beste emakume migratuentzat. Orduan, gu izatetik lagun egiten dutenak, emakume migratuak izatera igaro daiteke kasu honetan, eta elkartera inguratzen diren emakume migratuei lagun egiteko konpromisoa hartu zuten. Une batetik aurrera, Loreaketik gaztelaniaren tresnatik harago beste tresnatzuk bilatu nahi izan zituzten ahalduntzerako, bai ahalduntze kolektiborako, zein individualerako. Horre lagundu genien prozesu horretan eta oraindik jarraitzen dugu. Eta beste bi proiektu garatu dituzte. Bata da gorputz invisibleena eta bestea da gorputzetik ahalduntzearena. Gorputz ikusezinen programan ez da gaztelania erabiltzen, baizik eta joskintza. Eta beste programan gorputza bera da ahalduntzerako bidea. Gorputz ikusezinak esan duan moduan joskintza lantzen du banaka eta taldean ahalduntzeko. Eta ahalduntzearen bitartez saiatzen gara laguntzen honako lortzen. Kritikoagoak izaten, jartzen diguten tailekin esaterako.
edertasun kanonak jartzen dira zalantzan, eta joskintzaren erreminta horrek erraztu egiten digu ikuspegi kritiko hori izaten. Beraz, era zeharkakoan lantzen dira horiek guztira. Horrez gain, moda jasangarriari buruz ere hitz egiten da, begiratzen dugu arropa birziklatu daitekeen, eta indartu egiten ditugu taldearen barruko sareak. Gainera, bilatzen da gizarte partaidetza eta baita ere lehenengo lan esperientziak. Konfinamenduan zehar, Loreak maskarak egiten aritu zen, Alfa eta beste erakunde batzuek materiala eman ziguten eta udalerrian banatu zituzten maskara horiek. Gero, udalak berak eta beste erakunde eta administrazio batzuek eskatu zioten Loreaki zabaltzen sarturen bitartez, bain zuzen merkatu txikietan, azoketan eta bar parte hartzeko. Lehenengo lan esperientziak izan ziren merkatu txikietan, azoketan postuak jartzea, beraiek egiten ari ziren proiektu horiek saltzeko. Eta azken finean hori da abiapuntua, ez da? Eta horrek animatu eta motivatu egiten du prozesu horietan parte hartzera. Ahalduntzea gorputzetik, bigarren programa horretan, ulertzen dugu gorputza eta mugimenduak hizkera unibertsala osatzen dutela. Eta pentsatzen dugu, normalean ahost esaten duguna ez datorrela bat gorputzak esaten duenarekin. Horregatik, saiatzen gara gorputza lantzen, emakumeek beren gorputza ezagutu dezaten, eta nolabait beraien gorputz mugimenduaren bitartez, beraien buruaren onarpena lor dezaten eta gai izan daitezen ingurunean eta orokorrean gizartean parte hartzeko. Horrela, lortzen dute beraien gaitasunekin gehiago konektatzea eta ikustea zein eragin duten beraiengan eta zer nolako egoerak dituzten, eta hori da pixka bat Loreak egiten duena. Zeintzuk izan dira emaitza positiboak 9 urteko prozesu honetan lortu ditugunak. Lehenik eta behin, aipatuko nuke emakumeak lortzen ari direla nolabait espazio seguruak sortzea. Abiapuntu dira emakume askorentzat eta lortzen ari dira halaber ahalduntzea eta beren kabuz lan merkatuan eta gizartean lan egiteko gaitasunak. Lortzen ari dira komunitatean espazio bat hartzea, espazio publiko batean presente egotea, lehen ez zeuden bertan, eta ez da ez ezagutza zutelako, baizik eta beldurra eta ziurgabetasuna sentitzen dutelako. Komunitatea orain, komunitatea bera ari da emakumeengana jotzen, udalerrian egiten diren azoka eta merkatuetan parte hartzeko, COVID garaian eskatu zitzaien kuxin batzuk egiteko nagusienak esertzen laguntzeko, eta lortzen ari gara emakume horiek gero eta bisibleagoak izatea gizartean, lehen ere hor zeuden, baina orain komunitateak argiago ikusten ditu, eta komunitateak berak jotzen du emakume hauengana beraien laguntza eske, eta ez dira beraiek komunitatera jotzen dutenak, eta beraz, emaitza da ikusgaitasun handiagoa dutela orain. Hemen argazkietan ikusten direnak dira jarduerak, ez? Emakumeak presente egon diren jarduera ezberdinak. Horrez gain, aipatu beharko genuke parte hartze eta ahalduntze individual eta kolektiboa, parte hartze soziala batez ere, eta lortu dela ingurune inklusiboagoak egitea, eta horretarako urratsak ematen ari dira. Esperientzia hauek, gainera, errepikatzen ari dira oso positiboki beste udal batzuetan, beste udalerri batzuetan. Elgoibarren hasi zen, Soraluzten proiektu piloto bat jarri zen martxan, 2 urte dara matzaia martxan, Azpeitian ere uste dut egin direla, eta baita beste udalerri batzuetan ere. Ez dakit pixka bat azkar joan nahi zen, baina, bueno, denboraz pixkat gaizki gabiltza, eskerrik asko. Déjame el mando, porfa, le paso ya gracia. Galderari eta maierako utziko ditugu, ze
gai berdintzuak aipatzen dituzuen, ia harremanak egiten ditut eta baditut, baina agian igual gero biontzako eta grazerentzat ere, bai? Inok espadu esku altzatzen, pues pasamos a Grace, ¿te parece? Grace, te presento, te vas a quedar bien. Te quedas aquí cerquita, vale. Graze aurkeztuko dut, Graze Rekejo psikologian lizentziatua da, Deustuko Unibertsitatean, eta gradu ondoko bat egin zuen genero mainstreamingean. Eta esperientzia handia du emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan. Profesionalki erakunde publiko eta pribatuekin egin du lan, beren berdintasunerako politikak eta planak garatzeko. 2010-etik dabil lanean EDE Fundazioan genero aholkulari gisa eta koordinatu egiten du erakundeko berdintasun batzordea, orekatuz batzordea. Eta gainera, sexuaren jazarpena prebenitzeko batzordearen kide da. Ongi etorri eta aurrera nahi duzunean. Egun on guztioi, bai hemen aurrez aurre zaudetenoi eta bai online jarraitzen ari zaretenoi. Lehenik eta behin, mila esker etorri zaretenoi, gure esperientziaren berri entzutera etorri zaretelako eta gure ibilbidearen berri jaso nahi izan duzuelako. Hori danik gaur izpide izango dudana, kontatuko dizuet nortzuk garen, batzuk agian ez gaituzue ezagutuko eta fundazioa aurkeztuko dizuet, ze ibilbide egin dugun, noiz hasi ginen eta zein unetan gauden orain. Horrez gain, jardunbide egoki bat aukeratu dugu, kostatu zaigu bat bakarra aukeratzea, baina azkenean lortu dugu bat aukeratzea, interesgarria iruditu zaigulako eta orekatuz batzordea ekarriko dizuegu hain zuzen. Izan ere, berdintasunaren estrategiaren oinarrian egonda batzorde hau eta esango nuke batzorde hau dela etorkizuneko norabidea markatzen duena eta iruditu zaigu jardunbide interesgarria dela zuei hori buruz hitz egitea, agian zuen erakundeetan ere sortu daitezkelako horrelako batzordeak. Egia da, agian batzuek baditu zuela zuen berdintasun taldeak, eta agian gure batzordeak aukera emango dizue hori beste ikuspegi batetik aztertzeko. Behintzat hori da asmoa. Lehenik eta behin nik ere nahi dut urduri nagoela, gainontzekoak bezalaxe, agian ondo legoke datorren urterako kontu hauek guztiak kontuan hartuta, ez? Zer gertatzen zaigun emakumei espazio hauetan, baina hori datorren urterako utziko dugu. Pentsatu halko genuke nola egin horrelako ekitaldiak. Fundazioa, ez un poco... EDE Fundazioaren konstelazioa da hemen orain ikusten duguna, konstelazioa deitzen diogu, eta ikusten dugu zein diren gure arreta puntuak, zein den gure misioa, zer egiten dugun, alde batetik esku hartze soziala dago, ezagutzaren garapena, badaukagu nazioarteko arloaz arduratzen den atal bat ere bai, baita enplegu inklusiboa, eta gero fundazio, Luz Casanova fundazioa daukagu, eta hori gehitzen dugu beti gure erakundearen parte delako. EDE ezagutza atalean, hemengo batzuek jakingo duzue, baina gure zeregin nagusiak lotuta daude aholkularitzarekin, ikerketarekin, garapen komunitarioarekin, prestakuntzarekin, horrez gain pentsamendu bisuala ere lantzen dugu. Enplegu inklusiboaren arloan, batez ere enplegurako prestakuntza ematen dugu, enplegurako orientazioa, elkarlan egiten dugu enpresekin, emaktiba izeneko arlo bat ere badaukagu, hemen aurkeztu zen jardunbide egoki bezala eta suspertu elkartea ere badaukagu. Suspergintzaren arloan, aniztasunari lotutako programak dauzkagu, giza eskubideak, adinekoak, familiak, adingabeak eta gazteak, emakumeen aurkako indarkeria matxista, nontze berri eta bar. Hau da pixka bat gure fokua eta horregatik erakutsi nahi nizuen zein eragin daukan gure erakundeak gizartean eta zer egiten dugun, ez da? Ikusten duzuen bezala, hasi gara jada adierazle batzuk prestatzen eta badauzkagu zenbaki batzuk, zifra batzuk, badakigu zenbat onuradun eduki ditugun, 315.166, batzuetan zenbakiak komplikatua dira, baina egia esan baliagarria izan da ikusteko zein eragin sozial daukagun eta erakunde gisa zein evoluzio izaten ari garen. Gure pertsonen sareari erreparatuta ikus dezakegu 2021ean 178 pertsona egon garela elkarte hauetan lanean. Zehazki 200 emakume eta 78 gizon. Ben eunekoak
ikusten dira, egia esan, generoari dagokionez ere berrikusi beharko genuke horrek ze influentzia duen, baina, mantendu dugu pixka bat, edo ordezkatzen dugu sektore sozialean dagoen emakumeen presentzia. Ze azken finean, emakumeak gara gehiengoa eta ez da kasualitatea. Voluntarioi dagokienez, 84 pertsona, eta kasu hortan ere bai, 62 emakume eta 22 gizon. Hau kontatzen dizuet, pixka bat, hasieratik transmititzeko zer nolako egitura duen gure erakundeak, eta ikusteko non kokatzen den orekatuz batzordea, sare honetan. Zein da gure ibilbidea berdintasunaren arloan? Nik uste dut hau ere garrantzitsua dela horren inguruan hitz egitea. Esaten dugu 1982an edo are lehenago hasi ginela, izan ere orduan hasi zirelako garatzen aisialdirako eskolak. Hala ere, 82an sortu zen heziketarako eta denbora librerako taldea, eta orduan hasi ziren gai hauek jorratzen. 2000 urtean mugarri gako bat egon zen prozesu honetan, hain zuzen emakumeen talde bat sortzea, Maria Montessoriren emakumeen taldea, eta talde hori sortu zen emakume batzuek, erakundearen barruko emakume batzuek, erakundearen barruan gertatzen ari zenaren gainean zeukaten ikuspegi kritikoaren ondorioz. Ze guk uste dugu berdinzalea dela gure erakundea, baina uste dugu oraindik bide luzea daukagula urratzeko. Une horretan hasi ziren biltzen eta pentsatu zuten zerbait egin behar zutela. Eta lehenengo urratsa izan zen erakundean lan egiten duten emakumeen argazki bat ateratzea, non daude emakumeak, non daude gizonak, nola baloratzen zaigu, zer gertatzen da, lehen Sheilak aipatzen zuen atzealde horretan, ez? Eta, zalantzan jarri nahi ditugu horiek guztiak. Maria Montessori emakumeen talde horretan egon ziren emakume batzuk ez daude ja, baina beste batzuk jarraitzen dute. Eta garai horretan esan zuten salto bat egin behartzela erakunde mailan eta beharra zegoela zerbait tresnaren bat sortzeko emakumeen eta gizonen berdintasuna lantzeko erakundearen barruan. Horregatik, 2001 urtean emakumeen talde horren proposamenari jarraikiz, orekatuz batzordea sortu zen. Gero kontatuko dizuen nor garen, zer egin dugun, nola antolatzen garen, eta bar. Hori izango baita gure jardunbide egokia. 2004an hasi ginen berdintasun planekin, orain 4. gaude, eta ibilbide hau erakundearen kudeaketaren arloan lagungarria izan da ikusteko zein urrats eman behar genituen. 2004an eta 2007an aitorpenak lortu genituen gure erakunde lankideetan, emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloan, eta aitorpen horiek baliagarriak izan dira motibatuta jarraitzeko, sentitzeko baloratu egiten dela berdintasunaren alde egiten dugun lan hori, eta ibilbide honetan ikusten duzuen bezala, 2000 urtetik aurrera, pixka bat lehenago, ibilbide nahiko instituzionalizatua zela, eta pentsatu genuen, agian barnean egiten ari ginen jardunbide horietako batzuk sektorearekin partekatu genitzakeela, eta momentu horretan genero aholkularitza sortu zen, homologatuta dago, gaur egun oraindik ere indarrean dago, gero eta talde handiago batek osatzen du, eta aholkularitza honek egiten zuena eta egiten duena da, erakundean barnean egiten ditugun gauza horiek guztiak, beste erakundei ere transmititzea. Egiten da aholkularitza kanpoko elkarte horietan, eta nolabait ezagutzaren espiral bat dela esan genezake. Horrek aukera ematen digu elkarrelikatzeko eta aurrera jarraitzeko. 2007tik aurrera gauza asko gertatu ziren, ikusiko dugu gero, baina orekatuz batzordeak mantentzeko esfortzuak eragin handiak izan ditu. Hala ere, 2018an azpimarratu nahi dut, sarean, bai sarea sortu zela, eta gure sareko elkarte horiek parte hartzen dutela sare horretan, eta oso interesgarria dela, zalantzak, arazoak, aurrerapenak eta bar partekatzeko. Oso espazio polita da, denon artean partekatzeko, eta sare horretan sartuta ez daudeten erakunde hori gonbita egiten dizuegu sartzeko. Dena den, horrek ez du esan nahi, aurretik ere horretan
ibiltzen ez ginenik, ze 2000 urtean uste dut, ja sortuta zegoela Emakunderekin eta hemengo erakunde batzuekin osatutako berdintasun talde bat, gero desagertu zen, baina han parte hartu genuen berdintasun gisa, are gehiago, 3. sektoreko erakunde bakarra ginen, garai hortan Guggenheim, Metro Bilbao eta beste erakunde batzuk ere bazeuden han bilduta, Caja Vital, uste dut Caja Vitalia ez dela existitzen bere horretan, Caja Laboral eta Kutxabank ere batzorde horretan zeuden. Bueno, egia esan ez dakit orduan zeizen zuen, baina bueno, kontua da, elkarte horiek guztiak bildu ginela eta Europako herrialdetan barna bildu genituela esperientzia eta jardun bide egokiak eta ona ekarri genituen eta horrek lagundu zigun ezagutza berria sortzen enpresetan eta erakundeetan berdintasuna kudeatzeko estrategien inguruan. Bueno, oraindik indarrean daude horiek guztiak eta hori izan da pixka bat gure ibilbidea. Simbolizatzen dugu itsasontzi batekin, hau izan da ibilbidea, baina timoia edo norabidea markatu duena orekatuz batzordea izan da aurretik esan dudan bezala. Orekatuz da gure erakundeak emakumeen eta gizonen berdintasunerako daukan estrategia eta aldi berean batzordeak daukan izena da. Eta beraz estrategia hori sustatzeaz eta laguntzeaz arduratzen da. Hala ere, bultzada nagusia aipatuko nuke 2001 urtean gertatu zela, naiz eta aurretik sortu zen, zeurtortan berez sortu zen, baina aurretik ere lanean zegoen. Orekatuz batzorde hau barne organo bat da eta batez ere pertsonen kudeaketaz eta garapenaz arduratzen da. 12 kide dauzka, 10 emakume eta 2 gizon, arlo ezberdinetan gabiltzanak. Ibilbide ezberdinak dauzkagu eta zeregin eta ardura ezberdinak ere badauzkagu. Zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea taldea anitza dela, denetarik dagoela, eta aniztasuna ikuspuntu askotatik ordezkatzen dugula, ez da bakarrik esperientzia ibilbidea, adin ere badaukagu, prestakuntza, zerbitzuak, espazioak, ikerketak, beraz, gero eta anitzagoa da batzorde hau. Eta hori da gainera orain daukagun erronka. Batzorde honetan dauzkagun pertsonak voluntarioki aritzen dira batzordean, eta beraz sartzen dira batzordean eta egiten dute bakoitzak posible duten ekarpena. 2001-etik ideia bat izan dezazuen, hilabetero bildu izan da. Hilabetean behin biltzen da, azken ostegunean, hilabeteko azken ostegunean. Eta, bueno, badaukagu ibilbide horri bat, hemen badaukate txuleta bat, baina, bueno, begiratuko dut. Sí, tenemos una... Bai, ibilbide horri bat daukagu, erakundeak eta batzordeak nora joan nahi duen markatzen duena. Funtzioei dagokienez, bueno, hemen dauzkagu, paperean. Baina paperean dauden arren garrantzitsuak dira eta oso argi dauzkagu. Lehenengoa da, erakundean berdintasunan estrategia sustatzea. Eta helburua da batzordeko parte hartzaileak izatea lotura lan espazioekiko, ez? Antena funtzioa daukatela esaten dugu. Guk haiei esker, gure lanean hautematen ditugun genero kontuak batzordera eramaten ditugu eta kontrara, ezta? Batzordean hitz egiten diren gaiak eramaten ditugu gure lan espazioetara. Beraz, estrategia sustatzeko helburua du batzordeak. Zentzu horretan, oso garrantzitsua iruditzen zaigu batzordeak ikuspegi kooperatiboa izatea zentzu horretan, eta mota honetako taldeetan are gehiago, ze horrek eguneroko lanean motivazioa areagotzea ahalbidetzen du, baina batzuetan aintzat hartu behar dugu buru altxatu behar dela eta begiratu egin behar dela. Ea zer egiten ari garen, begiratu behar dugu nola egiten ari diren gauzak, zainketa prozesu bat egin behar da, jarraipen bat egin behar da. Ikusi behar dugu batzordeak ere ikuspegi hori eduki behar duela eta ikusi zer dagoen. Hain zuzen eta hildo horretan berdintasun planaren zaintza eta jarraipena egiteare badu helburu batzorde honek, zer nolako aurrerapenak egiten diren, ze oztopo edo zailtasun egon daitekeen, eta bueno, jarraipen lanaz arduratzen da eta ekarpenak egiten ditu plan horietan aurrera egiteko. Planak noski eta bueno, diagnostikoetan, ze orain arte egin ditugu diagnostiko ezberdinak eta batzordeak horietan parte hartu du.
ikuspegi propioa ematen du eta baita ere helburuak, proposamenak finkatzen eta zehazten lagundu du. Beraz, plano aktiboa du plan hauetan. Gainera, erakundearen barnean egin izan diren planak kontrastatu eta orientatu egiten ditu, bai kontziliazioaren arloan, berdintasunaren arloan, eta horietan batzordeak zer egin garrantzitsua du. Batzuetan prestakuntza jasotzen du arlo horietan, hain zuzen erakundeari ekarpen bat egiteko. Kudeaketa prozesu horietatik abiatuta sortu diren prozesu guztietan egonda batzordea presente, sustatu du eta parte hartu du horietan guztietan, bai diseinuan eta bai gero garapenean. Azkenik, sustatu egiten du berdintasunaren arloan eta emakumeen kontrako indarkeria matxistaren gaineko sentsibilizazioa erakunde honek. Bi kanpaina diseinatu ditugu, bi urtean, martxoaren 8koa eta azaroaren 25koa. Bi momentu horietan egiten dira kanpainarik indartsuenak. Hona zifra batzuk ekarri dizkizuegu, hauek dira batzordearen 20 urteetan bildu ditugun zifra batzuk, orain, 21 urte egin ditu, iaz antolatu genuen 20. urteurrena, eta guretzat oso simbolikoa izan zen, oso une hunkigarria, eta baita ere, nolabait batzordearen urtebetetzea ospatzeko aukera izan genuen, gogoeta bat egitearekin batera. Gogoeta da ea non gauden orain eta nora joan nahi dugun, baina 2001-etik batzordea eduki dugu lanean, esan dugu 200 bilera egin ditugula, ziur gehiago izan direla, 6.000 ordu baino gehiago sartu dituzte batzordean lan egin duten pertsonek, hain zuzen zaintza eta berdintasuna sustatzeko, 51 kanpaina sustatu dira, bai azaroaren 25ean, bai martxoaren 8ean, batzorde gisa. 30 pertsona baino gehiago egon dira batzorde horretako ordezkaritzan, eta gaur egun dauzkagun 12 pertsona horien artean badaude batzuk duela 20 urte hasi zirenak. Batzuk geratzen dira, baina badauzkagu beste kide berri batzuk ere, eta zentzu horretan ere aniztasuna dago, erreleboa dago, eta oraindik ere geratzen da hasieratik bertan dauden pertsonen ezagutza eta jakituria. Gainera, batzorde horretatik abiatuta, eta uste dugu horrek eragin zuzena eta zeharkakoa duela, baina sortu dira beste lan talde batzuk, hau da, nolabait beste talde batzuk sortu dira batzordetik abiatuta, pixka bat zabaltzen joan direnak, hasiera batean batzordeak egiten zuen lana. Nolabait esateko azpi batzorde txikiak dira eta batzorde operatiboak dira. Zentzu horretan, kanpainak antolatzeaz arduratzen dira, oso lan handia eta lan eskerga egiten duten taldeak dira, badago beste talde bat, adibidez, ordainsarien berdintasunaz arduratzen den taldea dena, eta hain zuzen lanean daude ordainsarietan dagoen arrakala murrizteko, eta beraien lana ere oso azpimarragarria da. Kontziliazioaren taldea ere badaukagu, eta batzorde hori izan zen, aholkularitzarekin batera lehenengo kontziliazio arduratsuaren lehenengo plana egin zuena. Prestakuntza jaso zuten, hain zuzen dokumentu hori idazteko, baina horri esker, dokumentu hori badaukagu. Badago baita ere emakumeen lidergorako talde bat, nahiko berria da, baina lantzen ari dira gure erakundeko berdintasun estrategien arlokoa. Berdin Lab ere badaukagu, laborategi bat da, eta aztertzen dutena da nola txertatu daitekeen berdintasuna erakundetik kanpo egiten diren programetan adibidez. Eta talde hori sortu zen itun sozialaren arloan, emakumeen munduko 4. konferentziaren testu inguruan.
Eta horrekin guztiarekin, labur esan nahi dudana da, batzordetik hainbat eta hainbat talde sortu direla, batzordeak berak egindako proposamenetik eta partaidetzatik. Gainera, ezagutzaren sorkuntza da batzorde honek egiten duen beste ekarpen handietako bat, adibidez, langileen hautaketa ez diskriminatzailea egiteko, emakunderekin batera, bertan egon ziren ordezkatuta, baita ere sexuagatiko jazarpenaren aurrean jarduteko kodea, baita ere komunikazio inklusiborako gidaliburua, hizkeraren eta irudien erabilera ez sexista egiteko gidaliburuak, eta zentzu horretan egiten dira ez bakarrik kanpokoentzat, baita ere barneko komunikazio taldeentzat, eta batzuetan aholkularitzaren bitartez beste erakunde batzuei ere helarazten dizkiegu. Eta Spotifyn ere badaukagu zerrenda bat, abesti feministena, kanpainetako abestiak dira, eta erakundeko pertsona guztiek egin dituzte ekarpenak interesa baduzue, baina ikus dezazuen noraino iristen garen. Spotifyn ere badaukagu zerrenda bat. Sentsibilizazio kanpainei dagokienez, aipatu behar da guretzat oso garrantzitsua direla. Kontua da, ez ditugula helburu gisa ikusten, baizik eta bitarteko gisa, hain zuzen berdintasuna sustatzeko eta emakumeen eta gizonen arteko indarkeriak saihesteko. Egin dira 11 kanpaina, ezakit 40 piko izan diren. Gure webgunean sartzen baldin bazarete denak ikusiko dituzue. Baina urtero egiten dugu gauza bera. Eseri eta pentsatu aurten ze alderdi landuko dugu. Bai emakumeen nazioarteko egunean, bai emakumeen kontrako indarkeria desagerrazteko egunean. Egon dira kanpaina batzuk, gogorragoak eta kritikoagoak izan direnak, beste batzuk oso divertigarriak. Adibidez, goian ikusten dena. Barres o buelas izeneko kanpaina. Eta zen, berdin da, erratza pasatzen duzun edo erratzarekin egan egiten duzun, etor zaitez. Bereziki unkigarria izan zen, behintzat niretzat martxoaren 8an emakumeen greba egin zeneko eguna, ze egun horretan espazio ezberdinetan lan egiten dugun emakumeak elkartu ginen moiuan, eta niretzat momentu unkigarria izan zen. Beraz, hauek ere motivaziorako bide dira, uste dugu batzorde gisa ikusgaitasuna ematen digula, eta gainera aukera ematen digula modu kritikoan heltzeko urtero dauzkagun gaiei. Eraginei dagokienez, motanetako elkarte taldeek eraginak dauzkate erakundearen barruan eta kanpoan. Barruan uste dugu eragin hori ez dela bakarrik batzordeak egindako lanagatik, baina bai egiten duen, neurri batean egiten duen lan horregatik. Beste faktore batzuk ere badauden arren. Orain patronatu batzorde bat daukagu, ez dauka zer ikusirik aurretik zegoenarekin, emakumeen eta gizonen presentzia orekatuta dago, eta gainera askok ikuspegi feminista dute eta arlo feministetan parte hartzen dute aktiboki. Eta egia esan, luxu handia da horrelako patronatu bate eukitzea. Gainera, nik uste dute badela neurri batean atzetik egin dugun lan horren emaitza. Langileen ahalduntzea ere badaukagu, ulertu behar dugu orain lehen baino askoz ere emakume gehiago daudela koordinazio eta ardura lanpostuetan. Nik uste dut lehen Sheilak eta beste batzuek esan dutenaren arabera, agian helburua ez da piramidearen goiko alde horretara iristea, baizik eta piramide hori eraldatzea. Eta uste dut momentu horretan une honetan ari garela horretan sakontzen. Plan estrategikoari dagokionez, bertan esplizitatu egiten da emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren apustua egin dugula, eta hor kontrol bat dago, jarraipen bat dago, kudeak eta planean ere badauka isla, eta beraz apustu estrategikoak egin ditugu. Kudeak eta prozesuetan prozedurak dauzkagu, hain zuzen, berdintasuna generoaren ikuspegitik beste kudeaketa prozesu horietara ere eramateko. Gainera, badauzkagu kontziliazio arduratsuaren inguruko prozedura berrien multzo bat, eta indarkeria matxistak hartatzeko protokoloa ere badaukagu. Badaukagu alde batetik
sexu jazarpena prebenitzeko protokoloa, eta horren barruan ere badaukagu beste bereziago bat emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean jardutekoa, eta aitorpena jaso dugu Euskaliten eta Emakunderen aldetik horregatik. Uste dugu jardunbide egokia dela, ez dugu formatu horretan ekarri, baina egia esan lan ona egin dugu kontziliazioaren arloan, eta ikusi genuen hor behar handia zegoela, eta garatu dugu horretarako prozedura bat, eta bueno, oso pozik gaude emaitzarekin. Sentsibilizazioari eta prestakuntzari dagokienez, esan behar dugu taldeek, eta ez bakarrik batzordeak, prestakuntza maila nabarmena daukatela da arlo hauetan. Gainera, erakundera batzen diren langile berriek ere prestakuntza daukate, gero eta lanpostu gehiagotan eskatzen dugu, eta gainera taldeek eta arduradunek ere sustatu egiten dute langileek berdintasunaren arloko prestakuntza jasotzea. Genero aholkularitza beste barne eragin bat da, aipatu ditudanen antzekoa. Kanpoari dagokionez gero eta berdintasun proiektu gehiago ditugu, indarkeria matxistaren aurkakoak ere bai, aitortza ere aipatu beharra daukat, Euskalit eta Emakunderen ere bai, erreferentzia gara hirugarren sektorean, eta erakundeen partaidetza ere aipatu beharra daukat, bai sarean parte hartzen dugu, EAPenen emakumea eta inklusioa taldean, Ekosol Femen ere parte hartu dugu, ekarpen handia egin digu, jardun bideoki dagokienez, hain justu, emakumeko berdintasun foran ere bai, emakumeok bidean ere parte hartzen dugu, eta bar. Uste dugu hori ere batzordearen lanaren parte dela. Azkenik bukatzeko arrakasta faktoreak. Taldea askotarikoa da, eta hori indartzen saiatzen gara jatorri ezberdinetako jendea egon dadin, eta orain arte heldu ez ezkigun esperientziak izan ditzagun. Bertan dauden kideen berritzea da beste faktore bat, barne mailako aliantzak ere bai, esaterako komunikazioaren arloan, berrikuntza ere faktore garrantzitsua da. Laborategi bat gara azken finean praktikak egiten ditugu, kanpotik ezagutzen ditugunak barruan aplikatzeko. Eta gure lan bileretan Ekosol Femenetik ikasitako metodologia bat esartzen dugu zainketa erdigunean jartzeko. Biderkatzea beste faktore bat, beste talde batzuk sortzen direlako, prestakuntza ere bai, eta gero horrez gain espazio atsegina delako, divertigarria, eta jendea lasai etortzen da, lasai eta libre hitz egiten dugu, era kritikoan baita antolakuntzarekin berarekin kritika eginez. Begirada estrategikoa ere badugu, eta ikaskuntza batzordea eta aholkularitzaren artekoa ere badugu. Eta azkenik ospatzea ere uste dugu oso garrantzitsua dela eta importantea dela txertatzea gure lanaren ospakizun hori. Hala ere, oraindik erronka ugari ditugu batzorde gisa, ez gara hortxe gelditzen. Uste dut nahikoa dela, hementxe ditut esaldi batzuk, gure 20. urte hurrenekoak, Kontxi Martinek hartu zuen parte, kudeaketako eta pertsonen garapeneko koordinatzaileak esaten zuen leunki aldatu behar zela eta pilpileko ibilbide bat sortu behar zela azken 20 urteek erakusten zuten moduan. Aida Ortegak, Ostarriko lehendakariak zioen sorte handia zela, lanean horrelako txoko bat izatea, hausnartzeko noragoa zen, berdintasunen eta eskubideen eremuan. Eta horixe da guztia. Que es hora del café. Kaferako ordea uste dut. Hausnarketarik. Estamos todas con ganas de tomar algo. Guztiok dugu zerbait hartzeko gogoa eta komunea jatekoa, baina baliatu nahiko nuke zuen esperientzia eta zuen presentzia galdera motz bat egiteko. Bi batzorde aurkeztu dituzue, mistoak dira biak, baina espazio ez misto ez ere hitz egin dugu, emakume erabiltzaile batzuek izanen eskatzen zituztenak egin zuzen,
Eta Sheilak ere aipatu ditu, baina horretaz hausnartzen aritu naiz. Esan duzue bi emakumeok urduri zinatela, baina lasaitu egin gaituzue aizpatasunez. Ez dakit baduen erantzunik, baina galdera da, ea zuen leku horiek femeninotik eraiki behar diren, eta zer ekarpen egiten duten leku horiek, emakumeek beraiek batzuetan eskatzen dituztenak, zer ematen dute espazio mistoek ematen ez dutena. Nik ez dut erantzunik, nire kide batzuek diote festa bat egin beharko genukela emakumeena bakarrik. Nik ez dut inoiz bizi izan, eta badut esperimentatzeko gogoa, baina ez dut ezagutzen. Ez dakit, ez daukat erantzunik horren inguruan. Agian zuek baduzue esperientzia eta proiektu horien barnean. Gure kasuan emakumeek beren espazioa eskatzen ziguten segurtasunagatik eta konfiantzagatik. Beste kode batzuk dakartzate, beste kultur kode batzuk. Eta orduan ez dituzte ondo ezagutzen hemengo kodeak. Esaterako esaten badiezu gizonekin prestakuntzan parte hartzeko, askok ez esaten dute. Beste parte hartze, beste kultur kode bat dutelako. Orduan ikaskuntza prozesu bat, egokitze prozesu bat beharrezkoa da gizarte honetara ohitzeko eta hemengo kodeak ondo ulertzeko. Eta beraz, abiapuntua leku seguru bat izatea emakumez bakarrik osatua, aukera ederra da, hitz egin ahal izateko, haiek aukera sentitzeko. Ez da behin betiko urratsa noski, beste urrats bat egin behar dutelako, espazio mistoetarako eta gurekin ere egiten duten urrats hori egin behar dute. Baina, segurtasun handiagoa eta konfiantza handiagoa babesa ere bai, sentitzen dute emakumeen artean bakarrik baldin badaude, gero urrats hori eman ahal izateko. Izan ere, erronka gero da, horrek eragina izan dezan, espazio mistotan ere eta parte har dezaten benetan. Ez dut aipatu, baina sendotu aldi berean programa horretan gaztelaniarekin hasi ginen horrekin, Loreak programa sortu zenean, elkartea sortu zenean, joskintzakoa ere sortu zen. Eta gizonezkoak onartu zituzten, eta beraz lortu zuten espazio hori mistoa izatea. Baina esan bezala, konfortunea izan zen espazio misto, ez misto bat barkatu. Migratuekin egiten dugu lan gehien bat, eta askorentzat kodea ez ezaguna da, eta haien kultura dakartzate, eta haien kulturaren parte izaten da espazio horiek banatzea. Baina, esan dudan moduan, gorputz ez ikusezinetan gizonezkoak egon dira eta badaude joskintza ikasten. Hori urrats oso handia da. Eta haiek eskatu dute gainera. Gizonek eskatzen zuten parte hartzea prestakuntza horretan. Eta Loreaken ere oso gustura hartu zituzten. Baina uste dut hori dela kontua, espazio seguruarena. Gure kasuan uste dut falta zela entzutea. Askotan terapiaren ikuspegia genuen, guztientzako terapia egitearena, era berean pertsona guztientzat, talde terapeutikoak eta baina askotan falta zitzaigun galdetzea zer sentitzen zuten emakumeek hitz egiteko esaterako horrelako espazio mistoetan askok tratu txarrak jasan zituztelako esaterako, eta beraz gizonak zeuden taldeetan deseroso sentitzen zirelako. Uste dut hori egin behar genuela eta hori egin genuela, hau da galdetzea. Ez dut uste helburua dela talde horiek beti erekoak izatea eta era ez mistoan funtzionatzea betiko. Baina uste dut norberak dakarren motxila hori emakumeen kasuan astunagoa dena arintzeko modu bat dela mendekotasun kasuetan edo antzekoetan. Motxila astunagoa dakarte eta uste dut ikusten ari garela espazio horiek arindu egiten diela dakarten zama hori. Ahaldunduago sentitzen dira eta beraz talde mistoetan gaitasuna hartzen dute arazo beraz hitz egin ahal izateako. Eta nolabait adikzioaren arazoari
gain hartzeko. Nik uste lehen nik egin behar duguna, dela entzutea zer behar dugun, eta adi egon behar dugu eguneroko bizitzako behar horiei. Bai, generoaren arabera bereizita dauden behar horiei erreparatzea. Gaineratuko nuke erakundeak animatzen ditu dela emakumezkoentzako espazioak sortzeko. Gure erakundean emakumezkoak bakarrik batu garenean, sentitu duguna ez digu espazio misto batek ematen. Bakartiago sentitzen zara espazio mistoetan. Eta beraz, seguru sentitzen zara ere norberaren genero mandatuak zalantzan jartzeko, nola eragiten diguten eta zer egin dezakegun horiek gainditzeko. Batzuetan ez da ondo ulertzen zertarako batu behar garen, baina uste dut garrantzitsua dela horrelako espazioak izatea. Bakarrik ez sentitzeko segurtasuna, indarra ematen digu, eta lagundu egiten digu gertatzen zaigunaz horrelako espazio batean hitz egiteak. Uste dut harago ere joan behar dugula, eta eraldaketarako motor bat izan behar duela, eta gero espazio mistoetan parte hartzeko abia puntua izan behar duela. Baina ara heltzeko gizonen maskulinitatea deseraiki beharra dago. Ondo legoke. Bestela, kontu izan behar dugu haiek egin beharrekoa zapuztu gabe. Batzuetan gure gain karga handiagoa hartzen dugu. Emakumeok hitz egiten dugu, zer egin behar dugun, zer falta izagun egiteko, eta karga handiegia hartzen dugu. Horregatik da interesgarria adibide hori, emakumezkoen espazio batena gero inkluitu dituena gizonezkoak. Horregatik bi alderdiek egin behar dute lan, guk karga apur bat kendu behar dugu eta geure burua zaindu behar dugu, eta beste aldeak bere lana bere gain hartu behar dugu. Kaixo, bueno, ia eta laurden, bai, ordu erdi utziko dugu, atxeden aldirako, hor kafea hartzeko, bueno, casi que vamos casi a la comida, pero... Ia Baskarira goaz.
Bale, jarraituko dugu, bai, jardunaldiekin, mai inguru bat falta zaigu, bigarrena, eta izango dugu Ainoa Dura eta Katixa Mitxelenaren parte hartzea gureaketik, Mabel Zenizorena, Karitasetik, eta Eider Huertasena Katea Legaiatik. Bai? Bigarren mai inguru hau, esta segunda mesa, sobre todo, Bigarren mai inguru honen gai nagusia izango da, jazarpenaren prebentzioa eta entitate bakoitzak dituen protokoloak. Patxi Leturia, gizarte inklusioko eta indarkeria matxista jasan duten emakumeen arreta zerbitzuko kidea, izango da mai honetako dinamizatzaile. Eta denbora baldin badago, galderei ere helduko diogu. Mai inguru hau. Bueno, ya que Inti ha presentado prácticamente a las ponentes, yo me ahorro casi la presentación, pero bueno. Beraz, aurreztu egingo dut Intik aurkeztu dituenez, hizlarien aurkezpenak. Ainoa eta Katixa gureaketik datoz, zuzenbidean eta psikologoan lizentziatuak, giza baliabidetan, kriminologian eta abarretan masterrak dituzte, beraz arloan adituak dira eta esperientzia badute. Eta azalduko ditugute nola aplikatzen duten haien entitatean, jazarpenaren aurkako protokoloa. Mabel Zenizok esperientzia handia du ere, Karitasen lan egiten baitu aspalditik, eta kontatuko digu nola egiten duten lan berdintasunaren ikuspegia eta erreparazioaren ikuspegitik alderdi hori guztiek aplikatzeko. Kontatuko dituzten nola egiten duen legearen aldaketak, akordio berriak, eta nola egin dezakegun aurrera erreparazioaren gai horretan, oraindik oso garbi ez dugun horretan. Eiderrek aipatuko digu Katea Legaian nola aplikatzen den prebentzio protokoloa. Beraz, Katixa eta Ainoa nahi duzuenean. Nik zutik egingo dut. Gureaken honako honetaz egingo dugu lan. Jardunbide egokiak gehien bat prebentzioaren arlokoak dira. Ainoak egoeraren prebentzioa egingo du eta nik protokolaz eta prestakuntzaz gehien bat. Orduan gure oinarria prebentzioa izango da. Gureak aurkeztuko dizuet, barkatu ez dizuet, azalduko webunean baitaukazue informazio guztia, enpleguko zentro espezializatua gara eta desgaitasuna duten pertsonak dira gure langilerik gehienak. Jazarpenaren inguruko protokolak aplikatzeko, abia puntua da behar askotarikoak dituzten langileak eta kolektibo zaurgarriak ditugula. Plantillaren erdiak baino gehiago desgaitasun intelektuala edo gaixotasun mentala dute. Horrek zer esan nahi du? Kolektibo horiek askotan zailtasunak izaten dituzte jazarpena izan daitezkeen jokabideak identifikatzeko. Bai, biktima rolean daudenean, baita biktimario rolean ere. Neska hori goko dut eta egun guztian nabil atzetik eta atzetik eta atzetik. Ligatzen saiatzetik jazarpenera lerro fin bat dagoela batzuetan ez dira konturatzen esaterako. Pertsona horiek zailtasun handiak izaten dituzte ahoz jartzeko, gertatzen zaien hori laguntza eskatzeko, norbaiten gana jotzeko. Gure langileen beste ezaugarri batzuk dira tarteko nagusiak, esaterako ekoizpenen daudenak edo eta bar, erreferentziazko pertsonak direla. Sarritan, tarteko nagusiek prestakuntza teknikoa beharrean, prestakuntza soziala izaten dute. Prestakuntza soziala izaten dute, esan bezala.
Beraz, konfiantzazko harremanak ere lantzen ditugu eta tarte horretan badago aukera jazarpena arazo bihurtzeko. Lantokietan jardura ugari ditugu eta beraz dibertsietate handia dugu ere. Batzuetan gure zentroak ditugu, gure langileekin, gure jendearekin, baina egon gaitezke esaterako polikiroldegi batean lanean, garbiketan. Kasu horietan badaude gure entitateko langileak eta erabiltzaileak ere. Beraz, harremanak eta interakzioak aldatu egiten dira, ugaritu egiten dira, arriskuak ere bai. Adibidez, Donostiako komun publikoetan, garbiketa gureakeko langile batek egiten du, baita irekitzea eta ixtea ere. Hor ere, arriskua aldatu egiten da. Prebentzioa hartu dugu oinarri izan bezala. Eta jarduketak baldintzatuta daude langileen ezaugarrien ondorioz. 40% emakumeak dira gure langileen artean eta 60% gizonak gutxi gora behera. Badaude arlo batzuk feminizatuak, esaterako garbiketa eta bar, eta beste batzuk maskulinizatuak, esaterako industrialak. Ikusten duzuenez, 28%ik desgaitasun intelektuala dute, 24% fisikoa, 26% gaixotasun mentala adibidez batzuek, entzumen arazoak dituzte, eta norbait atzetiko dute adibidez, ez dute urratsik entzungo. Beraz beharrak oso ezberdinak dira. Jazarpen protokoloak hementxe dugu gutxi gora bera, eta legez eduki beharra dago gainera. Gure aldetik ordea, zuzendaritzak apustu handia egin zuen. Adostu egin zuten langileen legezko ordezkarien eta zuzendaritzaren artean. Sindikatu guztiak egon ziten presente. Prebentzio taldeak ere parte hartu zuen, esperientzia zuelako, arriskuak esaterako identifikatzen, baina pertsonen arloak ere parte hartu zuen. Teknikari horiek egunerokoa ezagutzen baitute langileena eta gure iritziz horixe zen talde egokiena martxan jartzeko protokoloa. Azpimarratu egin nahi izan genuen, zehaztu egin behar zirela jazarpena izan zitezkeen jokabide guztiak. Zergatik? Jendeari azaltzean eta prestakuntza ematean edo are gehiago salaketaren bat jasotzean oso garbi izan behar genuela zertzen zer. Hori zen erronka handienetako bat. Konfidentzialtasuna ere oso garrantzitsua da. Eta badugu protokolo bat, aktibazio bat, ikerketa bat horren ingurukoa ere. Bermatu egin behar dago konfidentzialtasun hori. Salatzailea, babestu egin behar baita. Ikerketa zorrotza behar da gainera. Eta horrez gain, doako telefono bat eta helbide elektroniko bat jarri genuen salaketak egiteko. Anonimoa da, izan ere, posible da deitzera ausartu arren ez ausartzea izena ematera, eta esatea zein den sufritzen ari naizen jazarpen egoera, eta nork egiten duen. Behin esparru hori egina genuenean, bi izango lirateke jardunbide egokiak. Batetik, protokoloa ezartzea. Baliabideak eta urteak eman ziren horretarako. 2015an hasi ginen eta 2017an amaitu genuen. Gero aipatuko dut, baina informazio hori guztia sistematizatu egin zen eta jarraipena egin zitzaion. Entitate askori gertatzen zaio, sarritan lege baten arabera protokolo bat egin beharra dagoela edo dena delakoa, eta askotan kaxoi batean uzte dugu. Baina hau ezartzean, barne mailako hasierako prestakuntza bat egin zen, 3 pertsona kontratatu ziren, prebentzioko alorreko langile bat eta prestakuntzako 2. Egutegi bat egin zen erakundeko pertsona guztiek prestakuntza jaso zezaten alor honetan. Prestakuntza talde oso indartsua dugu, oso ohituta dagoena edukia egokitzen, eta horretan lan egin zuten, egutegia sortu zuten,
eta hainbat ordutako prestakuntzak antolatu zituzten, 4, 2 ordu bete. Hierarkiaren puntuaren arabera ezberdinak ziren, desgaitasuna zuten, ez zuten, entzulen profilaren arabera. Zuzendaritzarako eta eskulan zuzenerako prestakuntza sentsibilizaziora bideratu zen. Eskulan zuzenari eta desgaitasuna duten pertsonei gehiago bideratu zitzaien jazarpen egoerak identifikatzeko helburura. Horrelako prestakuntzetan, jendeak ahoz adierazi zuen, edo beto esan da adierazi zituen, gertatu zitzaizkien hainbat egoera, konfiantzazko testuinguruak sortzen zirelako, eta beraz balio izan zuen zenbait kontu identifikatzeko. Etzen ezer larririk izan, baina garrantzitsua izan zen. 2017an berdintasun plan batekin hasi ginen, eta langilei pasatu genien inkestan, goazegoen galdera bat zioena, jazarpen egoeraren bat jasanez gero, ea bazekiten zer egin behar zuten. Euneko oso handi batek erantzun zuen bazekiela, eta 4 urte lehenago, soilik euneko 40 esan zuen bazekiela. Beraz, emaitza lortzen ari gara. Prestakuntzaren ondoren, ezarpenaren bigarren urratsa heldu zen. Erakundeiko kide guztiek dokumentu bat sinatu genuen jazarpenaren aurkakoa. Hau da, konpromisoa hartzen genuela, jazarpen ekintzarik ez egiteko. Eta erregistratu egin zen. Nork sinatu zuen, mundu guztiak sinazezan. Posterrak jarri ziren lokal guztietan, eta gureak ez diren lokaletan, baina kortxo bat edo aldagelarik edo baldin badugu, hor ere jarri ziren. Eta eskuburriak ere banatu genituen, jazarpena zer den, telefonoa, eta abar azaltzen zituztenak. Ia 6.000 langile ditugu, eta 3 urtetan ezarpenera heldu ginen, prestakuntzaren ondoren. Sistematika bat garatu beharra genuen ordea, 2015an prestakuntza jaso duenari ahaztu baitzaio 2019an. Jende asko aldatzen zaigu, errotazio handia dago. Orduan, langile berriei ere barkatu azaldu behar zaizkie gauza hauek guztiak. Orduan, urteko planetan, etengabeko prestakuntza ekintzak diseinatu ziren. Batzuetan teknikari bideratuta, beste batzuetan orgak erabiltzen dituztenei. Langile berriekin harrera plan guztiak aldatu ziren. Eta atal batean jasota dago 2 protokolo daudela. Bat, alkoholaren kontsumoaren prebentziokoa, eta bestea prebentziokoa orokorrean. Hor agertzen da, egoera bakoitzean zer egin behar duen norberak horrelako egoerak identifikatzen baditu. Telefonoa, e-maila jasota zegoen bertan, eta horrez gain, aipatutako konpromisoa ere sinatuta jaso arazten zen. Sistematika bat ezarri genuen, pertsona batek antola zitzan hilabetean 2 orduko prestakuntza bat. Honen guztiaren inguruko prestakuntza ematea sistematizatuta dago langileentzat. Hilean bat izan daiteke edo gehiago, eta langile berri guztiek jasotzen dute prestakuntza hori. Gerta daiteke lan bat sortzea nonbait eta 3 pertsonak 3 hilabeterako hartzea, esaterako. Txertatutako pertsona horientzat prestakuntza hori eskaten da, eta ondorioz aplikatu ere egiten da. Hauek dira lehen aipatu ditudan eskuburriak eta eskubian sinatu genuen dokumentu hori. Poster hori
edonon dago, toki guztietan jarri genituen. Bertan agertzen da telefono doakoa, eta jasan ditzakegun egoerak ere bai. Hor ari gara sustatzen kultura hori, hain zuzen erakundeak ez dituela onartzen horrelako egoerak. Hor ari gara apurka kultura hori zabaltzen. Nire ustez, prestakuntza egokitu hori hain zuzen jardunbide egoki bat da. Baliabideak bideratzea garrantzitsutzat jotzen den horretara. Eta protokoloa kutxa batean ez uztera, baizik eta aplikatzera eta argibideak ezartzea jendeak prestakuntza hori jaso dezan eta beraz protokoloaren aplikazioa eguneratua egon dadin. Beste jardunbide egokia lotuta dago egoerak prebenitzarekin eta giroa diseinatzearekin. Checklistean agertzen zen, beraz, zerrendako puntu hori guk behintzat betea daukagu. Helburua zen espazioen diagnosia egitea zuek aipatu moduan. Guk modu honetan deitu diogu, gero inguruen analisia ere deitu diogu, baina azken finean kontu bera da. Horretarako EHUrekin jarri ginen harremanetan, eta Nerea Martin Fernandezen kontaktua pasatu zigun. Psikologian doktorea da, eta inguruaren ikuspegitik sexu erasoaren delituaren analisia egin zuen tesian. Hasieran prestakuntzak diseinatu genituen 6 ordukoak, saio bakarrean egin nahi genuelako, izan ere parte hartzaileak zeharkako eskulanekoak ziren eta profil teknikokoak. Oinarrizko ideiak bildu behar genituen, gero gure lan inguruen diagnosiak egin ahal izateko. Katixak esandako moduan, gure tailer bat, edo altzako kiroldegia, edo dena delako espazioa. Espazio horiek guztiak aztertzeko konpromiso hartu genuen, mailaka noski. Beraz, 6 ordukoa alderdi teorikoa zen, konpromisoak gero gurea zen. Espazioaren diagnosiaren kontzeptuak nereak aipatzen zuen, ez dira kontzeptu berbera, baina elkarren osagarriak dira. Egoeraren prebentzioa da, detektatu den arrisku bat ezabatzea, ikerketaren eta ekintzaren bitartez. Espazioa aldatuz edo egoera bestela, era ezberdinean, kudeatuz. 60ko hamarkadako teoria kriminologikoetan oinarrituta dago, hau guztia, baina batetik ezabatzen dira bultzatzaileak, faktore bultzatzaileak, eta delituzko jokabidea egiteko aukerak. Bestetik dugu giroaren diseinua. Hori datza espazioa diseinatzean, gerta daitezken egoerak saihesteko. Helburua ez da kamarak segurtasuneko jendea jartzea, baizik eta nolabaiteko era sozialagoan, naturalagoan heltzea gaiari. Egoeraren prebentzioaren arabera, teoria honako hau da. 25 teknika dira 5 bloketan banatuak. Hau da, ahalegina handitzea, arriskua handitzea, jasotako onurak murriztea, provokazioak txikitzea eta hitzakiak desagerraraztea delituari lotuta. Horri dagokionez, kasu bakoitzan zer egin genezakeen aztertu genuen. Ahalegina handitzeari dagokionez, fitxatu beharra ezarri genuen. Badakigu nor sartu den, nor irten den, beraz ahalegina handitu egin da. Irtetean esaterako txartela pasa behar delako edo dena delakoa. Hemen ere ikusi ditut, sarrera mugatuak. Komunak eta aldagelak ere banatu egin genituen, kasu honetan unisex espazio horiek ez dira oso komenigarriak.
ikus dezakegu inunez lehioak daude ateetan, ateak aldatu ziren, opakoak ez zitezen izan, eta hor, ispilu txiki bat ere ikusten duzue, puntu beltzak edo izkutuan dauden lekuak ondo ikusteko. Aldaketa horiek egin genituen esaterako. Zaindarien kopuruak ere handitu genituen, eta puntu beltzak esaterako kontuan hartu genituen banaketak egiten adibidez, eta saiestu egiten ziren puntuak edo bikoiztu egiten ziren langileak. Eta beste figura sortu da laguntzako profesionala, atsedenetan edo bazkal ondoren eta horrelako egoeretan pasea dezan eta ikus dezan zein diren gertatzen diren egoerak. Pertsona bat bakarrik ikusi duela edo ondo ezik dirudien pertsona bat. Jagoletza ere erraztu da, kristalak ugarituz. Hemen ere gertatzen da, bulego guztiak ikusten dira, eta helburua zen gardentasuna sustatzea, guztia begien bistan egotea. Intimitatea ere babestu behar da, noski. Eta anonimotasuna murriztu da, esaterako uniformen bitartez eta izendun txapen bitartez. Onurak ere ezabatu egin ziren, esaterako pintadak kendu, irainak. Bestela, kentzen ez bagenituen horrelako pintadak, bazirudien etzegoela mantentze lanik, etzuela inporta horrelakoak egiteak barkatu. Horrez gain, imitazioak atzera botatzea, presioa handitu ere egin genuen. Helburua zen besteengan gertatzen zen hori ikustean identifikatu ahal izatea norberari gertatzen zaiona. Zigorrak ere edo zehapenak ereduzkoak bihurtu genituen eta aktibazio emozionala ere murriztu genuen. Zertarako estimuluak murrizteko, adibidez bazkal orduan jende kopuruan murriztu genuen, urduritasunak saihesteko. Arauak ezarri ziren, adibidez prebentziorako, erregistratu beharra, sarreran eta irteeran, tailer batean. Hori arau moduan ezarri zen, zerikusia du lehen esan dugun sarbidearekin adibidez. Argibideak ikusgai jarri genituen, esaterako pasa ezin izatearena, ikusgai jarri genuen, atentzioa erakartzeko hain zuzen, eta horrelakoetan itxita egoten da. Giltza batekin, norbaiten kontrolpean dagoen giltza batekin. Helburua zen, jendeak ez zitzan egin behar ez dituen gauza horiek. Eta azkenik, Katixak aipatutako kontzientziazioa, flyerrena eta kartelena. Honemen beste bost alderdi, esaterako sarbideen kontrol naturala, lehengo ikuspegia lotuago dago aukerak murriztearekin eta hau gehiago jendeak egitea zailtzearekin. Lehena da oztopo errealak eta pertzeptualak sortzea, bigarrena diseinua erabiltzea jabetzaren zentzua definitzeko eta lurraldearen mantentze lanak sustatzeko, garbiketarekin, espazio publikoak mantentzarekin, lotuta dago laugarren puntua. Eta azkenik, zaintza edo jagoletza naturala, alegia diseinua aprobetxatzea, besteak ikusteko eta norbera ikus dezaten sustatzeko. Inguruko diseinuan, esaterako, oztopoak jar daitezke, jendeak ulertezan, espazioak banatuta duela eta ez sartu behar ez duen leku batera. Esaterako ona, sartzeko,
eraikinaren azpitik pasatu behar duzu, eta horrek sustatu egiten du jendea pasadadin eta beti egon dadin norbait zaintzan edo jagoletzan nolabait esateko. Lurralde indartzea, logo korporatiboak jartzea eta horrelako neurriak ere erabilgarriak dira, jakiteko non gauden. Kasu honetan, sarreran ere ikusten da badagoela muga txiki bat, oztopo txiki bat, jardueran laguntzan, honako hau ikus dezakegu. Erabilera zalantzagarria duten espazioetan, baztertuta duenetan, eta horrelakoetan kafe makina jartzen baduzu, jendeak kafe hartzera joango da, bete egingo da, lekua, zainketa natural hori sustatu egingo duzu. Edo, adibidez, erretzeko leku bat jartzen baduzu. Espazioa jendez beteko da eta nolabaiteko jagoletza hori ugarituko da. Noski, ondo mantentzen ez bada, kontu zibili beharra dago. Azkenik mantentzea eta garbiketa. Oso garrantzitsua da. Horren bidez erakusten da, inporta digula lekuak, berritu egiten dugula altzari multzoa, pintadak entzen ditugula. Eta honako hau da, jagoletza naturalarena. Hona hemen gure bilera markatu gure bulego batzuk, ikus daiteke kristalen bitartez eta diseinuaren bitartez, sustatu egiten dela, jagoletza hori komunak, ikus ditzakezue, kristalereak daudela. Eta ezkerreko argazki honetan ere, bambu horma polit-polit bat genuen, baina guztia estali egiten zuen. Begien bistan genuen guztia. Kendu egin genuen beraz, eta oso polita dago, baina horrela jagoletza errazago bihurtu dugu. Bai. Vale. Nik uste dut Ainoa kontatuko duen adibidea interesgarriagoa dela, ez dagoelako eraikin batean kokatuta, baizik eta posta banaketan. Ikusten dugu, bideo zaintza dagoela, badaudela zaintzarako gune batzuk, sarreran eskailera dago, ikusten dugu eskailerak zaildu egiten duela ikuspegi hori, adibidez, esango nuke eremu hau, ez dakit ondo funtzionatzen duen punteroak, bai, trasteleku bat da, itxita dago, jartzen du ezin dela sartu, kristalak ditu eta gainera kafe makina dago ondoan, orduan, hanka sartzeko tarte txikia dago, argi dago. Ikusten duzuenez, bulego guztiak dituzte komunak, dituzte kristalak, barkatu, komunetan banatuta daude kristalak eta goian ez dago baterik, ikusten da eta entzuten da zer gertatzen da bertan, eta begiratu ere begiratzen dugu. Osea, leihoa dago, baina kartelak ere badauzkagu. Hemen ikusten dugu argazki honetan tailer baterako sarrera, eta ikusten duzuen bezala, atearen atzean dagoela altuera txikiko altzari bat. Beraz, ez du ikuspegia oztopatzen, baina banaketa egiten du bi espazioen artean. Kanpoaldean landareak ere garrantzitsuak dira, ikusten dugu landare hauek, zuhaizka hauek oso altuak direla, eta orduan ez dela ikusten atzean dagoena. Orduan, kasu horretan, garrantzitsua da hori ere kontrolatzea. Erretzeko espazioak ere mantendu egin behar dira, mantentzelanak behar dituzte, eta kontuz lausotuta dauden kristal horiekin. Hobe da gardentasuna bermatzea, da kristal gardena izatea eta lau lerro eukitzea lausotuta, oso horik lausoak izatea baino. Eta, iestu behar da gauzak pilatzea eta altu eretan gauzak jartzea. Ikuspegia zabala dela bermatu behar da, eta gero ikusi ditugu ere bai harrera eta bulegoak, botikinak, garbiketa materialetarako gelak, alba da itxita eta jakindan hor daukan bertara saltzeko giltza hori garrantzitsua da. Ze bestela, gerta daitezke beste kontu batzuk. Ainoarekin utziko dizuet, ze berak emango duen adibide askoz ere interesgarriagoa da. Labur azalduko dizuegu adibide hau, ze espazio fisikoarekin du zerikusia,
posta banaketa arduratzen diren pertsonei dagokien adibide bat da. Eta orduan egin genuena izan zen, ibilbide guztietan zeuden puntu ezberdinak aztertzea. Horrela, komentatu zitzaien zer zeintzuk izan daitezkeen puntu beltzak, adibidez landaredia asko daukana, ilun dagoena, oso garrantzitsua da argiteriaren kontua, argi zentsoreak erabiltzea, eta gero alternatiba batzuk eskaini genizkien. Alternatiba izan zitekeen ibilbide aldatzea, edo kideren bati abisatzea, begira, hemen sartuko naiz, etxera iritsi naiz, sartu egin naiz eta atera egin naiz. Orduan, binaka joatea zen beste aukera bat, ibilbide alternatiboak, bat biari deitzeko aplikazioa da jeistea, linterna bat eramatzea, mapan identifikatu genituen puntu beltzoiek zehazki, eta hori bildu genuen liburuska batean eta prestakuntza eman genien postaren banaketa egiten zuten pertsona guztiei. Gainera, liburuska horiek eskuragarri daude lanaldia hasteko joaten diren egoitzara. Eta amaitzeko eta 30 segundotan transmititu nahi genuen ekintza edo jarduera bakoitzak ere gabeziak eduki ditzakela. Orduan ikusten dugu irudian gazta xaflak daudela eta gabezia horiek saiestu egin daitezkela nolabait eta zenbat eta prebentzio lan handiago egin eta zenbat eta ekintza gehiago ezarri, hobeto. Eskerrik asko. Gracias. Katixa eta Ainhoa. Eskerrik asko, Katixa eta Ainhoa, bioi oso interesgarria izan da. Orain, Mabel edukiko dugu bere hitzaldiarekin eta galdera guztiak amaieran egingo ditugu, ados? Ainhoa, behar dut, bai? Vale, eskerrik asko. Vale, pues eskerrik asko hori Foru Aldundiari ekitaldi hau egiteagatik eta eskerrik asko Kaitasekin kontatzeagatik. Bueno, en principio... Printzipioz, nik uste dut politika publikoak eta administrazioa arduratu behar direla hain zuzen espazio hauetan aitzindari izateaz eta erraztasun handiagoz emango dutela genero ikuspegia aintzat hartzen duten ikuspegi hori. Uste dut erakundeak ausartu egin behar direla berdintasunan arloan eta indarkeria matxista prebenitzeko arloan lan egitera. Orduan, pixka bat izango naiz politikoki ez zuzena eta badakit ez datorrela orain izpidera, zedenak gara 3. sektorekoak, eta uste dut gainera Aldundiak lan handia egiten duela eta beste arlo batzuetan ere oso onura handiak ematen dizkigula, baina gaur eta Sheilak horretarako bidea ireki digu, baina gogorarazi nahi dut Irungo herritarra naizela eta 20 urte baino gehiago daramatzagula egoera sozial eta instituzional komplikatu batean, egoera gatazkatsua dago, hain zuzen alardean ezin dugulako parte hartu. Uste dut nire aldetik ere ekarpen hau egitea garrantzitsua dela. Ze batzuetan aldarrikapenak egiten dira maila globalean, esku hartzen mailan, baina gero ez ditugu aplikatzen gure egunerokoan. Ez dut prestatu, hori ez zegoen prestatuta, zin egiten dizuet, baina Sheilak animoak eman dizkit iruzkin hau egiteko. 4 gauza bakarrik kontatuko ditut, 4 gauza zehatz, eta, aitortu behar da, gu hasi ginela ziurrenik hasiera batean arazoak ditut diapositiba pasatzeko, norbaitek laguntzen didan. Vale, ya está. Ez naiz sartuko instituzio gisa egiten duguna xexe azaltzera, baina garrantzitsua da Caritas Gipuzkoak 3. sektoreko agente sozial gisako konpromisoa duela, eta beraz gure balioak defendatzen ditugula, justizia, berdintasuna, duintasuna eta gizaki guztien eskubideak. Orduan, zentzu horretan, konpromisoa daukagu prebentzio eta zehapen neurri egoki eta eraginkorrak hartzeko indarkeria sexista guztiak ekiditeko erakundearen barruan.
markatu, atzera eta aurrera nabil diapositibekin. Labur-labur azalduko ditut aurrekari batzuk, 2006an berdintasun batzorde bat osatu genuen, berdintasuna izenekoa, eta hain zuzen sortu zen lehenengo jazarpen sexuala prebenitzeko plana. Erakundeko atal guztiak daude inplikatuta batzorde horretan, gero azalduko dut, eta sentsibilizazio ekintza eta prestakuntza ekintza ezberdinak egiten ditu, berdintasunaren arloan, eta indarkerien arloan, eta maskulinitate berrien arloan ere bai. Eta prestakuntza eta sentsibilizazio ekintza hauek daude zuzenduta, bai arduradunei, bai ekipoi, eta baita voluntario eta parte hartzailei ere. Bitan banatuko ditut nire azalpenak, baina, saiatuko naiz pixka bat arreta jartzen prebentziozko elementuetan. Lehenengo ideiak dena den, zerikusia du, arlo honetan lanean gauden profesionalok egin ditugun ikaskuntzen inguruan. Eta garrantzitsua da desmitifikatu egin behar ditugula hirugarren sektorean berdintasunaren eta indarkerien inguruan dauden mito batzuk. Gai hau hirugarren sektoreari dagokio, batzuetan pentsatzen dugu hirugarren sektorean lan egiten dugun pertsonok sentsibilizazio handiagoa daukagula beste agente batzuek baino, eta gure konpromisoa ere handiagoa dela, eta ere gehiago gauza hauek ez zaizkigula guri gertatzen. Nire esperientziak beste zerbait esaten dit, batzordean nagoenetik ikusi dut eta jakin badakit guri ere gertatzen zaigula. Eta gainera gaur hemen kontatuko ditudan gauzetako batzuk nire kidei gertatzen zaizkiela. Hau da, gure erakundearen barruan ere gertatzen dela. Eta nik uste dut, haustura hau nahiko harrigarria eta txokantea izan zela guretzat hasiera batean, espero genuelako egoerak gehiago egongo zirela lotuta beste emakume batzuekin, zaurgarritasun egoeran dauden beste emakume batzuei gertatzen zaizkiena, baina konturatu gara subjektua izan daitekela edonor. Desmitifikazio horretan kontuan hartu behar den bigarren elementua da, eta batez ere fokua gure erakundean jarrita. Lehenengo protokoloa oso oinarrituta zegoen edo oso kokatuta zegoen lan harremanen testu inguruan. Ibilbide osoan, baita zeapenen arloan ere. Bagenituen voluntariotzari eta parte hartzaileei lotutako gauzatxo batzuk, baina nagusiki lan harremanetan zegoen zentratuta plan hori. Gauzak horrela, konturatu ginen gure realitatea haratago doala, ez dela mugatzen bakarrik lan harremanetara, eta beraz, egoera batzuk daudela erakunde gisa gure ardura eskatzen dutenak, eta beste arlo batzuetan gertatzen direnak, ia 1000 pertsona dauzkagu voluntario lanean, eta orduan ikusten dugu batzuetan espazio irekietan daudela lanean, beste agente batzuekin ere aritzen gara elkarlanean, eta hor ere badaukagu ardura. Behar bada, horrek guztiak derrigortu egin gintuen neurri batean, lehenengo protokolo horretatik abiatuta, lanekoak ez diren harremanak ere kontuan hartzera eta sexu jazarpena eta jazarpen sexista barne hartzera. Barne hartuta, noski, beste ikaskuntza batekin. Izan ere, esku hartze sozialari lotutako erakundea gara, eta nolabait, gu lotuta gaude parte hartzen duten pertsonei inklusioaren, bizitzaren kalitatearen eta gizartearen esku hartzearen alorrean hartzen dugu parte, eta batzuetan zaila izan da laguntza eta babes hori beste ingurune batzuekin konbinatzea, batez ere arrisku egoeretan. Labur-labur, Caritas Gipuzkoak 7 arlo ditu, 5 dira esku hartzeari dagozkionak, eta guk lehenengo protokoloan izan genuen erronketako bat izan zen elementu ezberdinak ordenatzea eta antolatzea. Izan ere, konturatu ginen, jazarpen egoerak gerta zitezkeela edozein arlotan, eta edozein agentek eragitakoa, eta gainera askotariko fluxuak izan zitzaketela. Pertsona bat egon daiteke zerbitzu batean edo beste batean, edo 2 zerbitzutan aldi berean, eta orduan
ordenatzeko edo gauzak antolatzeko asmo horretan berdintasuna batzordea sortu zen. Arlo guztiak daude ordezkatuta batzorde horretan, programa eta zentro guztietako ordezkariak dauzkagu eta saiatu ginen horrela pixka bat gauzak antolatzen. Hortik abiatuta, bigarren protokoloan egiten ari garena da, alde batetik proiektu eta programa bakoitzetako erreferenteak gehitzea, eta bestetik antolatzen ari gara intzidentzia egoerak larritasunaren arabera antolatzeko sistema bat. Kontuan hartu behar dugu, batzuetan gauza txikiak gertatzen direla, eta arloan bertan konpondu daitezkela, eta badakizue protokoloetan badaudela prozedura informal batzuk, beste batzuk formalagoak direnak, eta larritasunaren arabera antolatuta daudenak, eta zentzu horretan ikusi genuen beharra zegoela gure erakundea ere antolatzeko, batez ere eraginkortasunari begira, eta beti ere konfidentzialtasuna eta lehen aipatu diren pribatutasun konfidentzialtasun hori kontuan hartuta. Hau da, kontatu dizuedan gauzen lehenengo zatia, eta helburua zen mitoak haustea eta ordena jartzea, eta bigarren zatian, orain bai, eta orain bi gauza bakarrik. Lehenengoa da, urte hauetan egin dugun aurrera bidean, hau da, lehenengo protokolotik bigarren protokolora gertatu diren aldaketa horietan, ikusi dugula, hasiera batean protokoloa esku hartu behar zenean jartzen zela martxan. Beraz, ez geneukan oso garatuta prebentzio hitza eta prebentzio kontzeptua. Horregatik, iruditu zitzaigun garrantzitsua zela erakundeak begirada prebentzio horretara bideratzea eta prebentziorako bitartekoak bilatzea esku hartzeak murrizteko edo desagerrarazteko helburuarekin. Bigarren elementua lotuta dago kaltearen erreparazioarekin. Zentzu horretan ere uste dut hobetzen joan garela, hasiera batean konturatu ginen erakundea etzela gai prebentzio elementuak jartzeko edo elementu horiek egon arren hobetu egin behar zirela, eta bigarren urrats batean naiz eta esku hartu lehen aipatu ditugun zehapen eta zigor horien arloan zaintzak ere sartu beharko genituzke, hemen hitz egin dugu, biktima zaindu egin behar da eta biktimak ere eduki behar du hitz bat, hitza eduki behar du prozesu horretan eta aintzat hartu behar da. Eta ez naiz gehiegi sartuko prebentzioaren atalean, lankideek eta aurretik hitz egin dutenek jorratu dutelako sakonkiago, eta egingo dudan ekarpena da pixka bat gure ibilbidea kontatzea, batez ere heziketaren alorrean egin dugun lan hori. Esango nuke gehien ikasi duguna, neurri batean orain ari garen lanarekin, edo ikasteko gehien eman diguna, izan dela taldean lan egiten denean, eta pixka bat arazoak gertatzen direnean, kontentzio elementuak behar ditugula, frenoak behar ditugula, eta orduan, une batean, gertatzen baldin bada eraso fisiko bat, talde osoak pina egiten du eta aurre egiten dio, baina ostera jazarpen sexual edo sexistarekin zer ikusia zuenean gaiak, hor ja ikusten genuen, erresistentzia handiagoak zeudela, orduan ikusten genuen ikasten joan garela bide horretan, emakumeen ganako erasoek, beste erasoek daukaten garrantzi berbera auki behar dutela. Eta hori ere oso garrantzitsua da eta aldarrikatu nahi dut hemen, ze berrikusketa lanen artean, bereziki nabarmendu dugu gure erakundean lan egiten duten gizonek eta gizondu aholkularitzarekin landu ditugu egoera horiek. Horregatik esku hartze praktikak ere berrikusi ditugu, oraindik horretan gabiltza, bide luzea dago urratzeko, baina garrantzitsua da kontuan hartzea gizarte arloko esku hartzea egiten dugunean, gure praktikak berrikustea, jakitea nola jarduten dugu horrelako egoerak ahalik eta gehien murrizteko. Bigarren zatia, kaltearen erreparazioa eta pertsonen zaintzari dagokiona, hemen gauza asko agertzen dira, baina aitortu behar dizuet,
horretan ari garela, bidean gaudela. Urtebete bakarrik daramagu gai hau jorratzen, ematen du gauza asko egin ditugula, baina espazio horretan, lanean kokatzen gara une honetan. Hala ere, uste dugu ezinbestekoa dela biktimari hasieratik laguntzea, lagun egitea, berarekin egotea, eta argi daukagu halaber protokolo horretan tokia egon behar dela zaintzarako jarduketak sartzeko. Hau da, ez bakarrik erasotzailearentzako zehapenak edo zigorrak, baizik eta zainketarako jarduerak non erakundeak ere bere baliabideak eta babesak jardeitzan. Hau guztia joan gara, arian ikasten, ezta? Gauza ugari gertatu zaizkigu denbora tarte honetan eta hortik abiatuta ikasi ditugu ikasi beharrekoak. Lehenengo ikaskuntza izan da laguntza juridikoa jaso dugula eta hemen ere aldarrikatzen dut epaitegietako biktimari arreta emateko zerbitzuak izugarrizko lan egin duela gurekin eduki ditugun kasu batzuetan, lan handia egin dute eta ondo dago horrelako erakunde eta elkarteekin topo egitea. Egia da babes psikologikoan eta biktimak jasan dezakeen inpaktu horretan kostatu zaigula, agian egongo dira, baina kostatu zaigu kanpoko laguntza zuzenak aurkitzea profesionalentzako laguntza topatzeko, batez ere jazarpen egoerak jasotzen dituzten profesionalei laguntzeko, baina hori ere gure ardura da. Azkenik, aipatuko nuke erakunde guztiok daukagula kontu psikosozialen gaia pendiente, arrisku mutuekin jorratu beharreko gaia da, eta guri kostatzen ari zaigu pixka bat, zaila izaten ari da konbentzitzea mutuak emakume bat lanean dagoenean gizartearen arloko esku hartzeetan eta agian bakarrik dagoenean eta igual zentroan bakarrik dagoenean egon daitekela arrisku bat gizonek ez dituzten egoera batzuk bizitzeko. Eta beraz, nahi dugu hori arriskuen balorazioan sartzea eta kostatzen ari da. Agian lortuko dugu, baina ez da erraza. Ez dirudi oso evidentea denik hori arrisku psikosozialen arloan sartzea, ez dirudi adierazle nahikorik dagoenik hori neurtzeko, kontuan hartu behar da non zauden eta zein funtzio duzun, baina edonola ere lan horretan jarraitzen dugu. Uste dut hori dela dena, nire aldetik. Muy bien, Aider. Bueno. A ver. Estoy esperando a la... Aurkezpena pantailan jartzeko zain nago. Pero bueno, mientras tanto, gracias por invitar. Bitartean, hala ere, eskerrik asko mahai honetara gonbidatzeagatik. Eta ondo iruditzen baldin bazaizue, hasi egingo naiz, aurkezpena jartzen duten bitartean. Katea legaiak eztabaida eduki du enpresa barnealdean, hain zuzen, gure prebentzio protokoloari dagokionez, jazarpen sexualari edo sexu arrazoiengatiko jazarpenaren protokoloari dagokionez. Ez geneukan oso argi zein jardun bide egoki ekar genezakeen, zein izan ziteken interesgarri beste erakundeentzat eta aplikagarria ere bai beste toki batzuetan. Eta, ni nire liburuaren inguruan hitz egitera etorri naiz eta aste osoa eman dugu gai honekin. Guk argitaratu egin dugu protokoloa, egokituta dago, oraintxe azalduko dizuet nolakoa den egokitzapen hori, eta hasi nahiko nuke azaltzen zein diren protokolo hau egokitzeko beharra zegoela pentsatzera eraman gaituzten arrazoietara. Orain bihurtu dugu katea legaiako langile guztientzat ulergarria eta eskuragarria den gida bat. Horretarako testu inguru pixka bat emango dizuet, uste dut asko ezagutuko gaituzuela, baina irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, eta gure helburua da kalitatezko enplegua sortzea eta mantentzea gizarte bazterkeria egoeran dauden pertsonak eta
esklusio soziolaborala pairatzeko arriskua duten pertsonak integratzeko. 12 zentro dauzkagu, 950 pertsona, eta hori Gipuzkoaren arloan, Gipuzkoako lurraldean. Sektore industrialean lan egiten dugu, eta informazio horekin, eta protokoloan egin ditugun urrats guztietan, aintzat hartu behar izan dugu errealitate hori, eta horretara egokitu. Ikus dezakezuenez, kateale gaian lan egiten duten pertsonen 45%ek desgaitasunen bat daukate. Horiek 45%ak dauka desgaitasun fisikonen bat. Hala ere, badaukagu beste kolektibo garrantzitsu bat, 40% ingurua hartzen duena, nola baiteko desgaitasun intelektual, gaixotasun mentalen bat dutena, eta horientatik 15%ek nola baiteko desgaitasun sentsoriala daukatela, nagusiki entzumenarekin lotutakoak. Ibilbideari dagokionez, eta uste dut garrantzitsua dela ibilbidea kontuan hartzea, ze horri esker iritsi gara orain gauden tokira, berdintasunaren eta aniztasunaren arloan, noski, horregatik gaude foro honetan. Garrantzitsua da kontatzea guk badaukagula 2020 urtetik aniztasuna kudeatzeko plan bat, nahiko berria da, eta guretzat oso garrantzitsua eta erronka handia da plana martxan jarri eta epe jakin batean betetzeko. Egin behar izan dugu logikoki diagnostiko bat, kuantitatiboa eta kualitatiboa, inkesten bidez, jakiteko zein egoera daukagun, eta oraintxe hasi gara beste inkesta bat eta beste diagnostiko bat egiten, eta horrek lagundu digu aurreko plan hori aztertzen, hobetzen eta ekintza berriak aktibatzen. Aniztasunaren plan honetan, hainbat arlo jorratzen dira, besteak beste aipatzekoa dira kontziliazioa, gatazken konponbidea edo hizkuntza kudeaketa, besteak beste. Gainera, iaz, berriki duela oso gutxi, Tecnalia zertifikazioen bitartez egin genuen auditoretza bat eta urrezko maila lortu genuen, beraz, bide honean goaz, ez dago zalantzarik. Berdintasunaren kudeaketari dagokionez, 2010ean egin genuen lehenengo diagnostikoa, legeak ezartzen duen moduan, diagnostiko kuantitatiboa, kualitatiboa, inkestak ere egin genituen, plantilla osoak bete zituen, eta gainera izendatu genuen gure berdintasun batzordea. Hori guztia 2010ean. Eta orain gaudeia da, bigarren planarekin, 2024 arte, 2022tik 2024. Beraz, ekintza bete-betean gaude eta berehala partekatuko dugu zuekin, bigarren plan honen esparruan kokatzen den jardunbide egokietako bat. Hemen ikus dezakezue zein izan den prozesua 2010tik 2022, bi diagnostiko egin dira, bi aldiz inkestak plantilla osoari, eta ikusi dugu prozesuan askotan badagoela kolektibo bat, enpresak egiten duen lan guztia ezagutzera eman, eta adibidez berdintasunaren edo berdintasunan arloan, eta badagoela kolektibo bat nahiko kanpo geratzen dena horretatik ez duena jasotzen, orduan ez du lertzen guk sortzen ditugun material horiek, eta horrek eraman gaitu lehen erabiltzen genituen moduak edo bideak aldatzera. Horregatik, orain ja, zentratuta gaur ona ekarriko nuen honetara, eta prebentzioaren arloan, guk daukagun ibilbidea eta Katixak ere aipatu du antzeko zerbait, gure jazarpenean aurkako protokoloaren hastapenak kokatu behar dira 2004an, Proko 26 izena arrisku psikosozialekin lotuta dagoena, 2013an lehenengo planarekin berrikusi egin genuen protokolo hori, eta gehitu genuen jazarpen sexualari eta sexu arrazoiengatiko jazarpenari buruzko aipamen konkretu bat, eta horrela toki berezia eman zitzaion bestelako jazarpenen artean. 2021ean, aintzat hartuta garai horretan difusio egin genuela, triptiko bat prestatu genuen, langile guztiei helarazteko, arriskuen, definizioen berri eta batez ere jarduketa urratsen berri emateko. Hau da, norbaitek jazarpenaren testigua izanik edo ostera jazarpenaren biktima momenturen batean zirela pentsatzen bazuten, zein urrats eman behar zuten jakin zezaten. Diagnostiko hauetan guztietan konturatu gara,
batez ere, lehenengo diagnostikoetan 30% edo guk horren berri emateko egiten genituen esfortzu guztiak gora bera inkestatuen 30%ak esaten zuela etzekiela zer egin edo nori jakinarazi hori gertatzen bazen. Askok etzekiten ez da protokolo bat geneukanik ere. Horregatik protokolo honekin egin duguna izan da difusiorako plan zehatz eta espezifiko bat sortzea. Gainera, protokolo hau egiteko urte bete behar izan dugu, berdintasun batzordean osatu dugu, hain zuzen berdintasun batzorde horretan lantzen dira planean sar daitezkeen arlo ezberdinak, eta ildo horretan aipatu behar da adostua izan dela berdintasun batzordearekin, berdintasun batzorde horretan gainera alderdi soziala dago ordezkatuta, eta beraz, ibilbidea malkartsua eta luzea izan da, baina emaitza oso pozgarria. Horretarako hainbat eskuliburu, hainbat gida izan ditugu erreferentzia gisa, eta noski legearen testuinguru ere kontuan hartu dugu. Aurretik ere aipatu dudan bezala da, oso argi geneukan, eta pixkat, ez genuen totxo handi bat egin nahi, inork irakurri ezin duena eta mahai azpian geratzen dena. Horregatik, testu gehiegi zegoen hasiera batean, orrialde gehiegi, eta nahi genuen guztia jasotzen zuen, hori bai, baina argi geneukan hori etzela guk jendeari helarazi nahi geniona. Orduan hasierako protokolo hori egokitu egin behar zen difusiorako. Difusio horrek bi ardatz ditu, alde batetik prestakuntza dago, kate alegaiako langile guztiek jaso dute horren inguruko prestakuntza, eta hasi gara orain bigarren fasearekin. Bigarren fase horretan, enpresa komiteetan eta gure tailerretako ordezkariak erreferentziazko pertsonak dira langileentzat, eta garrantzitsua iruditu zitzaigun beraz, galderen eta zalantzen hartzaile izango ziren neurrian, haiei ere prestakuntza ematea eta eman zitzaien. Beste aldetik egin duguna izan da irakurketa errazaren printzipioen arabera protokoloa egokitu. Hau bigarren protokoloa da, nolabait esateko, ez da hasierako totxo hori, totxoa daukagu denok enpresetan, gure apaletan, eta hau da protokolo egokitua. Editatu dugu eta kopia fisikoak eman ditugu, 1000 kopia baino gehiago banatu ditugu eta langile bakoitzak kopia bana jaso du. Harrera planean ere txertatu dugu, beraz zerbait bizia da, ez ekintza bakarrean zur mamitzen dena, hasieran egiten duzuna, energia ugari duzunean, eta gero hor galtzen dena nonbait, hori baita joera orokorra. Esan bezala, harrera planean txertatu dugu, eta badugu gainera aplikazio bat, KL Connect izena duena, eta bertan ikus dezake jendeak nomina jasotzen duenean, eta abar. Beraz, langile guztiek erabiltzen dute, nahita ez, eta hor ere kopia digitala jaso dute. Irakurketa errazaren formatuan oinarritu nahi genuen gaur, eta azken finean horren helburua da protokolo ofiziala egokitzea, protokolo luze hori, erraz irakur eta uler dadin. Testua hartzen du, baina gainera ilustrazioak eta maketazioa ere hartzen ditu kontzeptu horrek. Sarritan esaten dut, azken finean itzultzea dela, protokoloa itzultzea ulergarria izan dadin plantilla guztiarentzat. Ze onura ditu? Formatu honek, printzipioz diseinu berezi bat du, desgaitasun kognitiboa dutenentzat, intelektuala, baina gainera oso erabilgarria izan da gure kasuan desgaitasun sensoriala dutenentzat. Hau da, kate alegaiako plantillaren 15% kasu honetan. Izan ere, hizkera soilagoa erabiltzen dute, ez dituzte hain esaldi luzeak erabiltzen, entzulek erabiltzen ditugunekin alderatuta, eta uste dugu gainera kolektibo
horrek ere onura hartu duela formatu honetatik. Hori esan da, esango nuke gainera onura plantilla guztiarentzakoa dela. Jende askori ematen baldin badiozu folio formatuko testu asko duen zera bat, protokolo bat, ez du harrera ona izaten. Ez da oso erakargarria. Horregatik uste dut zinez, formatu honen onura langile guztiena dela. A4arekin alderatuta, formatu erakargarriagoa du, karratua, elebitan dago. Jendeak erosoen bizi duen hizkuntzan irakur dezan, eta infografia erakargarria du. Ez da aurrentzako modukoa ere, ez da umekoia, baina bada erakargarriagoa behintzat. Erabili ditugun printzipioei dagokienez, honako hauek dira. Ez du misteriorik, benetan. Hitz soilak erabiltzean datza, esanahiak azaltzean, batzuetan jakintzaten ematen baitugu mundu guztiak ulertzen dituela, eta horrez gain informazio bisuala izatea eta adibideak ere bai. Horrela bermatzen dugu definizioa ez dela inon galdu, baizik eta ulertu egin dela. Hitz soilak erabiltzeari dagokionez, aplikazio eremu terminoa izan beharrean, nork bete behar du erabiltzen dugu. Bigarren pertsona ere askotan erabiltzen dugu, erakargarriagoa izan dadin testu osoa. Adibidez, zergatikan daukagu protokolo bat, ezagutu behar dituzun terminoak, horrelakoak erabiltzen ditugu. Esanahiak azaltzen dira une oro, adibidez, protokolaren bermeaz hitz egiten dugunean, puntu ugari daude, 11 inguru, okerrez banago, bermeari lotuta. Hau da, zer bermatzen duen protokoloak, konfidentzialtasuna, esaterako, inpartzialtasuna, kontzeptu horiek azaldu egiten dira. Katea legaian lan egiten duten askok ezagutuko ez dituztenak ziurrenik. Agian ezagutuko dituzte, ezagunak egingo zaizkie, baina agian ez dituzte sakonki ulertzen eta horrela zehaztu dugu esanahia gure protokoloan. Informazio bisuala ere erabili dugu une oro, lotuta dagoena alboan duen testuarekin. Eta adibideak ere erabiltzen ditugu, hobeto uler dadin, ematen dugun definizio ororen esanahia. Adibidez, sexu jazarpenaz ari garenean azaltzen dugu dela, era errepikakorrean ukitzea, mehatxatzea, eta horrelako zerrenak egiten ditugu, benetan uler dadin zer den jazarpen hori. Ez naiz askoz gehiago luzatuko, baina uste dut garrantzitsua dela esatea, eragina positiboa izan dela, diagnosia falta dugula oraindik, baina dibertsitatearen inguruko diagnosi bat egin genuela da, eta askoz erantzun positiboa jaso genuela pertzepzioari dagokionez. Hau da, ezagutzen dutela katea legaiaren protokoloa, eta uste dugu oso eragin positiboa izan duela. Protokoloa aktibatu dugu. Uste dut jende askok duela gaur egun protokolo bat, baina gordeta duena. Esanez ez dagoela, jazarpenik ez delako inoiz aktibatu, eta bar. Uste dut gure kasuan benetan adibide ona dela, eta erakusten duela jendeak interesa duela, jakin nahi duela zer gertatzen den, ikerketa batzordea badugula, martxan jarri behar izan dugu, eta uste dut hori ere eragin positiboa dela gure enpresan, gure erakundean gutxienez. Uste dut kontzeptu hori gainera barneratzea, irakurketa errazarena egiten ditugun
ekintza guztiak transmititzean, oso garrantzitsua dela eta zabal daitekeela jazarpenaren kontutik harago. Eguneroko gai askotara gainera. Mila esker entzuteagatik. Muchas gracias, Eider. Eskerrik asko, Eider. Azken hori gordeko dut, askotan kezkatzen nau, norbaitek esatea arazorik ez duela eta ez dagoela ezer txarrik. Nik uste garrantzitsuagoa dela akatsak identifikatzea eta kudeatzea esatea baino ez dagoela inolako arazorik. Eskerrik asko, uste dut ekarpen guztiak izan direla oso interesgarriak. Giroaren diseinuaren kontzeptua ere uste dut oso garrantzitsua dela, ez soilik nahi ez ditugun jokabideak saiesteko baizik eta sustatzeko nahi ditugun jokabide positibo horiek. Eta erreparazioarena ere noski zer esanik ez. Daukagun erronka handienetako bat da. Galderarik baldin daukazue, hauxe da momentua, uste dut ahaldundu xamar gaudela, eta ez genukela izan beharko arazorik galderarik egiteko, eta aukera hau probesteko. Nik aukera nahiago dut ez hitz egin, baina tira. Entzuten zaidan, Bai, oso. iko aitzutet, bale. Bueno, asko gustatu zaigula, egia da, gureak egia da, ambiente aldetik, espazio aldetik eta egoera zaurgarrian daudelako, egoera oso zaurgarrian aurketzen dialako, desgaitasun intelektuala dutenak oraindik eta gehiago. Orduan asko gustatu zaigu bizio hori ikustea ere bai, espazioa nola lantzen den eta nola babesten den. Eta bueno, nahi nun pixka puntualizatu, Mabel, Caritasen aipatu dezu, ez dakit ondo ulertu dudan, baina, bueno, gure egin dugu pixkat mensajea. Alor, bueno, kontentzio emozional hori edo pixka bat ikusten dezula biktimak direnentzako ez dela jasotzen edo ez dagoela hori ematen den lekurik, eta, bueno, besterik gabe puntualizatzeagatikan Foru Aldundian larrialdi zerbitzua badela, 24 ordutan funtzionatzen duena, bueno, bertan lan egiten dugu, ez da komertzial gisa, baina, bueno, behintzat besterik gabe jakin dezazuen, arreta hori ematen degula, sostengo hori ematen degula, eta besterik gabe jakitiko. Vale. Sí, yo creo que, no sé si, me refiero cuando... Esan nahi nuena da, nire kide profesional batzuei informazioa falta zaigula, baliteke, posible da ez dugula topatu baliabiderik, eta horrek ez du nahi esan ez dagoenik. Baina askotan profesionalak, lankideak lagundu behar ditugunean jazarpenetan, jazarpen kasuetan, ez dugu erraztasunik topatu horretarako. Badakit biktimari laguntzeko zerbitzuak baduela alor juridikoan benetako onura eta laguntza, baina beste alor honetan ez du topatu oraingoz eragin horiek arintzeko modurik. Iraungorrak baitira, eragina ez da berehala amaitzen eta batzuetan egoera bera ere ez. Ez 3 hilabetetan, ez 6 hilabetetan. Uste dut hor badugula ikaskuntza jakiteko nola lagun egin gure kideei horrelako egoeretan. Azken finean zaindu egin nahi baititugu. Halaber uste dut garrantzitsua dela sexu jazarpenean oinarritzen garela askotan, baina jazarpen sexista ere badago. Sexu arrazoiengatiko jazarpena, hain zuzen, kutsu sexualik hartu gabe ere. Uste dut oso eremu zabala dela eta benetako sexu jazarpenetik harago egin behar dugu lan. Nik ere aipatu nahi dut gauzatxo bat, gure zerbitzuan indarkeria matxistaren emakume biktimen arretarako zerbitzuan gertatu izan zaigu oso gertuko emakume batek jasantzuela jazarpen sexista eta jo zuela Osakidetzako zerbitzuetara laguntza eske eta haiek ez zioten eman, baina ez zioten jakinarazi ere Gipuzkoako Foru Aldundiak baduela psikologia zerbitzu bat, laguntza psikologiko zerbitzu bat. Eta batzutan, emakume batzuk ez gara heltzen gizarte zerbitzuetara eskubidea dugun arren,
eta batzuetan zergatik edo argatik, baina ez gara heltzen. Ni hemen ez naiz parte moduan ari, baizik eta orokortasunean. Gauza gehiagorik? Galderarik edo? Esan duzuen guzti horrekin, uste dut gai interesgarri ugari mahai gaineratu ditugula, erraz aplika daitezkeenak beste erakundeetan eta entitateetan, eta uste dut asko ikas dezakegula egiten ari zareten markatu gauza guztietatik. Uste dut hizkera erraza gakoa dela, gu hain zuzen oso ohituta gaudelako guk geuk ere irakurtzen ez ditugun gauzak egiten eta euskaraz ari bagara are gutxiago. Eta aipatu dituzu ere giro diseinuaren inguruko zertzela da garrantzitsuak. Uste dut zuen aurrerakuntzak oso aplikagarriak direla ia edozein zerbitzu eta entitatetan, baina badugu beste erronka bat, lehen ere Ikerrek aipatu duena, eta hain zuzen hori da planifikaziotik ezarpenera pasatzea zerbitzu guztietan, eta ez gelditzea soilik antolakuntzaren gailurrean, eta hori ere jaistea oinarrietara. Galdetu nahiko nizueke ze erronka ikusten dituzuen aurrean, Ikerrek eman dituen datuen arabera ikusten dugu ari gara aurrera egiten, ia guztiok ditugu planak eta kontuan hartzen ditugu genero ikuspegia eta horrelakoak, balioestean eta horrelakoetan, baina bide honetik bagoaz ere erronkak egongo dira eta ze erronka ikusten dituzu ez zuek 23rako eta 2024rako. Datozen urteetan elkarlanean zerri egin beharko diogu aurre? Alduntzea, esaterako, aipatu dugu, erabiltzaile hitza ematea. Zuek zer uste duzu ordua, zer erronka ikusten duzu zuen erakundeetan, eta zuen ustez zer izango da erabilgarri sareko gainerako erakundeentzat. Nahi duzuen urrankeran. Nik aipatuko nuke hemen agertzen den hori, ez dakit erronkak gehiago jarri behar dugun, asko dagoeneko. Baina nik batzuetan egiten dut hausnarketa bat edakarri nahiko nuke, eta da guk ere badugula genero eragina. Uste dut beharrezkoa zaigula diagnosi bat jakiteko zein eragin izaten ari garen. Bai gizonengan, bai emakumeengan, bai esku arte sozialeko fluxuetan. Nik ezagutzen dudanetik egiten dut hitz. Baina badugu eremu bat oraindik esploratu ez duguna. Uste dut ari garela eragina izaten eta ezberdina dela emakumeengan eta gizonengan. Hain zuzen gugana jotzen duten emakume eta gizon horiengan. Ez dakit hori den urrengoa edo urrengoaren urrengoa, baina uste dut erantzukidetasun hori beharrezkoa dela eta hori ezagutzea ere bai. Ondo esan duzun moduan, uste dut legearen, protokoloaren, alor juridikoaren eremu horretan aurrera egin dugula asko gainera, eta uste dut erakunde guztiak ari garela bide horretan. Ez dut uste alde batera gutz dezakegunik, baina hori erreal bihurtu behar da gure erakundeetan. Jazarpen zuzena oso garbi daukagu, baina hori mikrojazarpenetara eramatea eta gure erakundetan dauden horiek identifikatzea oso nekeza egiten zaigu. Eta uste dut hori ezinbestekoa dela benetako berdintasuna lortzeko. Aletu egin behar da hori guztia, oinarria badukagu, baina eraiki egin behar dugu horren gainean. Eta uste dut zeharkako jazarpen horietan eta mikrojazarpen horietan dagoela gure lanaren gakoa. Erronka izugarria daukagu aurrean. Jende askok pentsatzen du edo jakintzat ematen du ez daiela ezer gertatzen ari eta egietan ari da gertatzen.
Eta erakundeok ezin ditugu salaketa horiek negatibotzat jo, baizik eta hobetu beharreko zerbaiten moduan edo jorratzeko zerbaiten moduan. Guk ere aipatu dugu, zuek esan duzuen hori, mikrojazarpen horien kontzientzia hartu beharra dago poliki-poliki eta mikrojazarpen gisa ikusi behar dira. Oraindik ez ditugu onartzen, eta ez dugu onartzen, jazarpen edo eraso baten parte direnik. Uste dut, erakundeek oraindik kulturari guztia xurgatu behar dutela, eta mikrojazarpen horiek guztiak ikusaraztea eta ikustea ere orokortu egin beharra dagoela. Gu ari garela desgaitasun intelektualeko emakumeekin, esaterako, haiei gertadakieken bezala, guri ere gertadakiguke. Eta guztiok ez gaude nahikoa aldunduta laguntza eskatzeko edo salaketa egiteko. Uste dut hori dela erronka nire iritziz. Eskerrik asko Lauroi, benetako ekarpen interesgarriak izan dira, aurreko guztiak bezala. Eskerrik asko. Eta lanean jarraituko dugu, bakoitzak berean. Eta ikusiko dugu, lantalde bateraturen bat egingo dugu, gizon talderen bat. Uste dut hausnartzeko kontu asko daukagula, beraz eskerrik asko gaurko hausnarketan laguntzagatik. Bueno, pues llegados... Heldu gara ia amaierara, 15 minutu ditugu aurre ikusita, askotan hitzaldien ondoren falta delako tartetxo bat hausnarketa egiteko. Utzi dugu tarte bat, badazpada, agian jendea egon delako gauzak entzuten eta hausnarketaren bat parterekatzeko gogoz gelditu delako. Posible da entitateren batek partekatu nahi izatea, zerbait garrantzitsua edo interesgarria. Orduan, oraintxe ditugu 15 minutu horiek. Norbaitek nahi balu egin dezala eta bestela itxi egingo dugu gaurko jardunaldia. Belen Larrionen eskutik. Elkarbanatu nahi duen, hausnarketaren bat, bere erakundetan konsideratzen duena interesgarria izan daitekela elkarbanatzea gaur hemen. Vale, a la clausura, no? Vale. Beraz, itxierara joko dugu. Bueno, entzuten da, ez? Bai. Bueno, a ber, labur, ze ikusten da gogoa dakagula, ez? Luntxara juteko. Eta guantxe bertan patxik esan di gauza bat esateko, eta, como soy todavía un poco obediente, un rato solo, pero bueno, de vez en cuando... Eta esanekoa nahi zenez, esan egingo dut. Luntxean, entitate ezberdinetako jendea nahaztuko gara, bilduko gara, ez gara banatuko, gizon emakumeen artean, askotan bazkari afarietan gertatzen den moduan. Hori ikusten da nala ez, bai? Bueno, nik egun naiz pixka bat goiz honetan, entzuten nuen ahala, konklusioak edo hausnartzen, pentsatzen, apuntatzen, así que, ahí va. Bueno, lehendabiziko gauza, a mí lo que me sale es que todas las entidades hoy... Lehenik eta behin, iruditzen zait, entitate guztiek gutxienez jardunbide egoki bat identifikatu dutela. Bakoitzak gutxienez jardunbide egoki batez hitz egin du. Gainera, entitate horiek askotariko jardunbidez hitz egin diguzue, kontzeptu ezberdinak, tamaina ezberdinak. Baina bazuten zerbait komunean. Esango nuke
erakundeen barruan berrantolaketa bat zekartela, berdintasuna, genero berdintasuna txertatzen zutenak. Guztiek eragina izan dute profesionalengan eta erabiltzaileengan. Agirikoa dela esango duzu, baina batzuetan ez da hain agirikoa. Batzuetan ez dugu lortzen benetako eragin hori. Eta eragin hori gabe ez dago erabilerarik egia esan. Beraz, zorionak hori uste baitut oso garrantzitsua dela. Xelak sortzenetik esan dugu badirudiela erakunde askok berdintasuna sustatzen dutela, baina egiatan maskulinitateak dituztela atzean eta adi egon behar dugula gai horrekin, hain zuzen. Bestela, geure burua engainatzen ariko galela. Esan digu ere, egiturazko baldintza batzuk sostengatu behar dituztela politika publikoek, bereziki zainketak eta emakumeen zaintzak. Lorpen profesionalez ere hitz egin dugu, dikotomia bat alda zainketa eta lorpen profesionala. Badago horekarik hor? Niri gustatzen zait zaintzea, gustatzen zait zaindun azaten eta nik neure burua zaintzea ere gogoko dut. Baina lorpen profesionalak ere bai. Nola bateratu daiteke, uztartu daiteke hori guztia? Gizonak desalduntzeko politikak, nola landu maskulinitatea emakumei leku emateko, hitza emateko. Aritu da hortaz ere, Ikerrek hitz egin dugu genero berdintasunen ikuspegia sarean txertatzeari eta jarraipenak egiteari buruz. Izan ditugun planak eta protokoloak hitz egin ditugu eta checklistak ere aipatu ditugu. 2013-tik 2021 landu da checklist hori eta gero eta gehiagotan datuek erakusten digute entitatek badutela beren berdintasun plana, prestakuntza berezia, genero eraginaren neurketa eta 10 itemetatik 7 hobekuntza ekarri dugu. Zoriontzeko modukoa da, eta besteetan ere ikusi dira aldaketak. Aldaketak ere itemetan formulazioan bertan ere egin dira. Proposamen batzuk egin dira. Elkarrizketak egitea, pertsona referentziazkoak izendatzea. Eta 2016-tik esan bezala landu dira jazarpen sexistaren inguruko hainbat kontu. Inguruak izan ditugu gero eta Asierrek izan fundaziotik honako bosatzen zigun. Hasi ziren lehendabiziko planarekin, zuzendaritzan emakume badakatela, gurekin dago, izaskun, eta plantilla paritaria badakatela, filosofiaren parte bat dala, berdintasun plat bat sortzea lehendabiziko pausa izan zala, erabakitzeko ahalmena izatea eta kontutan izan dirala programa guztiak anitza izateko, kudeatzeko motorra esaten zuen berak, prestakuntza jasotzea importantea dela, azpimarratzen zuen, beharrezkoa zen bai edo bai prestakuntza hori, diagnostikoa nola egin zuten eta praktika honen artean erabiltzaileen ahalduntzea hori. Sartu zabaltzen, Yolanda nos hablaba de acompañar a la mujer empoderando. Más tarde, Yolanda nos ha hablado, Yolanda hitz egin digu emakumeen ganako espazioez, eta laguntza sarez, eta komunitatean parte hartzean duten eraginaz. Orekatu zen 20 urtez hitz egin digu Gracia Rekejok eta genero aholkularitza moduan finkatzeko izan duten gaitasunaz, Spotifyko playlistarekin gelditu naiz ni, protokoloak Euskalitek eta emakundek egindako aitortza ere baduela esan digu, eta 10 gako aipatu dizkigu. Motxilak arintzea posible izatea eta
espazio mistoetan gusturago egotearen gaia ere aipatu digu. Gureaketik Atixak eta Ainoak aipatu dizkigu zein zailtasun sortzen dituen ezaugarri zehatzak dituzten pertsonekin lan egiteak, esaterako dibertsitate funtzionala duten horiekin. Eta kontuan hartu beharrekoa dela lan hori egitean. Bereziki azpimarratu dute jazarpena den prebentzioa, aipatu digute nola egin duten jazarpena ikusgai eta zehatz-mehatz aipatu digute. Caritaseko Mabelek esan digu zeinen garrantzitsuak diren politika publikoak, berdintasun politiken aitzindari izan behar baitute, eta Irungo eta bertako alardeko gaia aipatu digu, noski. Ziurrenik, etorri garen guztioi goizean zehar zerbait mugitu zaigu kontu eren batekin. Azken finean badu guztiako jartzen bat guregan. Eider, Katealegaiako Eiderrek aipatu dugu bigarren berdintasun planean ari direla eta protokoloaren irakurketa errazaz hitz egin dugu. Hau da, ulergarria izan beharra duela eta lagundu egin behar duela ulertzen eta praktikan jartzen gainera. Oso agirikoa dirudi, baina askotan egiten ditugu gauza asko, oso politak direnak, baina gorde eta uzten ditugunak eta ateratzen ditugunak norbait ikustera etortzen denean edo. Beraz, uste dut ez dela tontakeria, erabilgarriak izan behar dutela egiten ditugun gauzak, eta amaitzeko zenbait ideia azpimarratuko ditut, goizean zehar sortu zaizkidenak. Lehena da, gaurko topaketa egitearen garrantzia. Hausnarketa, topagunea, hemen ikusi dugu non gauden berdintasunari dagokionez, galdera egin beharra zegoen. Eta ziur, etxeko lanak, eta aitortzak ere badara maztagula bueltan. Hainbat mailatan estrategiak garatu behar ditugu eta egokitu egin behar ditugu, lehengoak agian ez duelako gaur egun balio, edo partzialki bakarrik balio duelako. Aldaketak beti zerbaitek sortzen ditu, eta gaur gertatu zait, ez dugula gidatzen lehen bezala, garbi daukagula, segurtasun uhala jarri behar dugula, ez dugu erretzen toki itxietan, urte hauetan zehar, gizartean gauza asko aldatu ditugula eta aurrera eginarazi digutela eta hori berdintasunean ere gertatuko da eta gertatzen jarraituko du. Foru diputatuak ere esan du gobernuetan, erakundeetan, arauetan, legeetan, gure inguruetan ere adi egon behar dugu. Adi egon behar dugu nola gauden berdintasunari dagokionez eta ariketa berdina da gizonentzat eta emakumeentzat. Hontaz ere hitz egin da azken mahai inguruan. Beraz, jarrera pasiboak ez du lagutzen. Gizarte gisa aktiboak izan behar dugu. Keinuak egin behar ditugu egunerokoan, mikromatxismo hoiei adi gaudela erakutsiko digutenak, eskubideen urraketa txikiak seinalatu eta pasatzen utziko ez dituztenak. Ze batzuetan, hautematen ditugu, baina beste albo batera begiratzen dugu. Baina ez da hori bidea. Errespetuz eta pedagogiaz, baina garrantzitsua da hori guztia hautematea eta adieraztea, aldaketak ekarriko dituelako. Berdintasuna garrantzitsua da, konkista bat da, garrantzitsua da gizonak ere desalduntzea, emakumeak alduntzeko, eta ezin dugu ahaztu boterean egotea ardura edukitzea ere badela. Bai gizonen partetik, bai emakumeen partetik. Emakumeok esaten dugu urduri gaudela, gaur ere hemen entzun dugu. Eta gizonek, zer gertatzen da gizonekin? Ez alda izango askotan emakumeek naturaltasun handiagoz hitz egiten dugula gure sentimenduen inguruan, edo beste zerbait dago tartean agian. Hor utziko dut. Bide batez, ideia ona da gizonak isiltzea, espazioak uztea, isiltasuna dagoen tokia uztea, emakumeek hitz egiteko.
Nik uste dut ez dela Ikerren kasua, ezagutzen dugunok badakigu bere ezaugarriengatik gertatu dela hemen lehenengo parte hartze hori, eta ez gizona delako, eta adi egon behar dugu gainera ez erratzeko. Ze batzuetan hanka sartzen dugu horrelako gauzetan ere. Ikasi egin behar dugu eta kontsatu egin behar dugu zentzu honean gauza hauetaz. Estereotipo klasiko batzuk dauzkagu gizartean, badaude batzuk baztertu behar ditugunak eta beste batzuk aprobetxatu behar ditugunak. Mila zuen eguneroko lanagatik, eta espero norberak ikaskuntzaren bat edo aterako zuela goiz honetan, eta animatzea emakume eta gizonen artean benetako berdintasunaren bidea denon artean egitea.